Patxi Goenaga, eta Maria Pilar Lasarte idazkari ordea. Horrekin hasi zen lanean, 80an, hori dela 40 urte, hori da kontuan, nik nahi duena, azpimarratu nahi duena. Eta han, garai hartan, esan zen, gramatika batzordea osatzeko, Arrasateko batzarrean, hilabete batzu lehenago egindako batzarrean, txostenak egin zituztenak ere deituko zituztela, eta modu general batean, gaur gramatika lanetan sartua diren beste zenbait ikerleren izenak ere, hola esaten du da, agiriak sartuko zirela batzordean. Eta batzordea hasi zen, hasieratik, lan batzuk edo egiten, halako, oraingo perspektibarekin ikusita hau, 81ekoa da, badiru dalako working paper zoietakoak hain horren beste erabiltzen diren horiek unibertsitatean, holako zerbait sortu zuela. Hau atera zuen, erabaki zuen olako kuaderno hauek ateratzea, eta hoi izan zen atera zuen lehenbizikoa, eta gero, askotan gertatzen den moduan, ez du segidarik izan. Hortxe buka, hoi izan zen lehenbizikoa eta azkena. Eta hor baziren 4 lan baziren hor. Lafiteren artikulu atzizkia, dira izen buruak, Altunaren non ziburuk Etxeberrigan, Linoak Ezoloren sintaxi kasu bakantxo bat noren zeren sailekoa Kristino Perfezionaren praktika liburua aztertuz, eta Aritxelarren euskeraren 2 latiboak. Hau ez ziren izenak, agertu ziren izenak. Hasier hartan gramatika lanean hasi ginenean, horretzen jende asko etortzen zela, bileretara, hasieran, egiten ginen nituen bilerak, Patxik, eramaten zituen, baina ez zegoen argi nondik nora joan, nik badut alako lan bat, aurkezten zuen lan hori, nik badut beste ura, eta horrek iraun zuen, hilabete batzuk iraun zuen. Gero, pixkanaka, urak bere tokira, etorri ziren, eta orduan, ja, 12, 13, 14 gelditu ginen, eta horiek izan gara pixka bat, osatu duguna, urteetan zehar batzordea. Liburu horretan, Patxik hau dio, esaten du, batzordearen eginkizunik nagusiena da materialak, langaiak biltzea. Geroago, lan horietan oinarriturik, euskaltzaindiaren izango den gramatika osatu alizateko. Batasun bidean, orain arte ortografian eta morfologian, barna ibili gara, gramatika batzorde hau batez ere sintaxiari lotuko zaio. Eta esaten zuen, azken batean, honelako argitalpen batek izan dezakeen zentzu bakarra horretan baitatza. Eztabaida eta kritika sortzean. Uste dugu lanak, eta batez ere geroko lan baten oinarri izan nahi badute, ahoz eztabaidatzea baino hobedela, izkribuz eta arrazoiak emanez kritikatzea. Eta azkenik, batzorde honek ateak zabalik ditu lan egin nahi duten guztientzat. Behin eta berriro esan dugun bezala. Lan ugariak behar baititugu eta lan ugariak eskuartean izateko bide bakarra langileak ere ugari izatea da. Beraz, honen markatzen ditu, nik uste dut, aurkezpen honen markatzen ditu nola ikusi izan dugun beti batzordearen lana. Batetik, lana, izkribuz egin behar dira lanak, eztabaidatu behar dira, argumentuak eman behar dira. Bestetik, irekia da, irekia, jendeak parte hartu behar du, eta iradokizunak egin, kritikak egin, nahi duten egin, gero beste goza batak asurik egiten zaion edo ez. Baina hori, toki guztietan gertatzen da, ez? Baina entzun, eta ikusi ja badiren argumentu berriak, ja argumentu horiek integratu daitezken, hori izan zen hasieratik. Eta honekin bete nahi zuen gainera batzordeak Euskaltzaindiaren estatutuek, bere lehen artikuluaren lehenbiziko puntuan esaten dutena. Euskaltzaindiak gramatika bat egin behar du, eta gramatika horren sintaxia aztertu behar du. Hori da Euskaltzaindiaren zeregin, aipatzen den zeregin nagusi bezala, lehenbiziko puntuan, lehenbiziko artikuluan, lehenbiziko puntuan. Eta gero, 3. artikulu beran, pixka geroago, 3. puntuan ere berezira itzultzen da gai berera. Horrek ez du esan nahi hori direla lan bakarrak, jakina, baina bai garrantzizkoenetakoa. Eta orduan, gu lanean hasi ginen, esan bezala, modu horretara, baina berelaxe Euskaltzaindiak alaskaturik erabaki zen zerbait aurkeztu barzela Iruñean kanpionen mendeurrena prestatzen ari ginela. Eta orduan aurkeztuko zela zerbait Iruñean. Iruñean hau aurkeztu zen.
Euskal gramatika lehen urratsak. Hau, 1984an, esaten dudan bezala, aurkeztu zen, izenburua Patxi Altunarena da, bera gana ongin, eta izen jarriko dugu, zen hau, parte bat bakarrik da, astean gaude, ze izen, eta berak proposatu zuen Euskal gramatika lehen urratsak, eta gero, ongi dakizue, gero hori eglu bezala ezagutu dela. Itxura ikusteko, ikusten duzue, idaz makinaz dagoela egina. Idaz makinaz, oarpila batean, idaz makinaz dago egina. Orduan ez genuen, garaiatan ez genuen ordenagailurik, ez genuen bestelako baliabiderik. Edo baldin baziren, ere oso ez zeuden denen eskura, ez zegoen mahaiko ordenagailurik. Egia da, orduan hasi ginela beraraxe erabiltzen gobernuarekin hitz egin eta gobernuak duen zerbitzu bat, egie, eta egie horrek bazuen korpus bat ari zen biltzen orotariko euskaliztegi egiteko, eta korpus horren datuak ematen zizkigun eskatzen genituenean, baina egia da oso modu, ez dakit, eskulana zela, hala ere. Deitzen genuen, eta bidali hau, bidali bestea, eta lan nekeza, eta hori ez genuen, baina idazteko ere ikusten duzuenez ez genuen. Hau hemendik, eskuz idaztetik, ona idaztera ez da pausu gehiegi. Eta hau da, lehenbiziko liburu hori izan zen. Eta horrekin hasi ginen lanean, eta segitu genuen. Eta orduan, lehenbiziko horrek izan zuen segida, bigarren bat, eta izan zuen hirugarrena, eta gero izan zuen, hirugarren hor dago, hirugarren horretan ja hasi ginen datu gehiago manejatzen. Orduraino, Euskal lanean ari ginenok, zer genuen eskura, zerbaiti buruz hitz egin nahi genuenean, zer genuen eskura. Fitxa batzuk, ez dakit nork, hitzaldi batean esan dako ez dakit zer. Beste batek, nik irakurri nuen, eta orduan, ez dakit ze liburutan, hau hola dela, eta horietan oinarritzen ginen. Baina hemen ja hirugarrenean, egia da, hasi ginela modu sistematikoagoan, korpusak erabiltzen, batez ero orotariko euskaliztegiaren korpusa. Hori eman ziguten, diskete batean, CD batean, eta hor ja egiten genituen bilaketak ez, horrengoa bezala ez dute konparaziorik, baina bai, bazenan modua gauzak bilatzeko eta aurkitzeko. Hirugarrenan, horrek aldatu zuen gramatikaren, nola baitere forma, gramatikaren edukia eta gramatika erakusteko modua ere. Beraz, 4, eta 5, eta 6, eta 7. 7 liburu atera ditugu, 1984tik eta 2011 urteen artean. 7 liburu esaten duan bezala, desberdinak, ezin da konparatu lehenbiziko liburua azkenekoarekin, ezin da konparatu ez dituen datuengatik, ez idatzitako moduagatik, ez argumentazioagatik ere. Zergatik, zenbat eta urte gehiago izan, zerbait gehiago baenekien, baziren espezialistak lanak egiten zituztenak, lan diferentak egiten zituztenak, eta bagenituen eskura datuak. Datuak ezinbestekoak dira, zerbait egin nahi denean. Daturik gabe, Ibon Sarasolak berak esaten zuen moduan askotan, Euskal Herrian, barkatu, nire hitzera beliko dut, hori aitatxi eta amatxi asko daude, baina aitatxik esaten du ez dakiz zer. Asko daude, ordan datua berdea, datuak, hor, zer dago, nork idatzi du, non, zergatik, behin idatzi du eta hanka sartu zuelako edo 20 aldiz idatzi du, orduan, hori da pixka bat izan genuen eta horretaz baleatu ginen. Gero atera genuen baita ere, perpaus gramatika labur bat, eta hortan bukatu zen lana. Ikusten duzuenez, sentitzen dut, baina hau ez dut nik egin, hemen ja, interpretatu behar dut, hau ez dakiz zergatik den, ez dut, hau bai, ez zidela. Gola baldin badira guztiak, ikusten, hau da, hau ez da modurik konpontzeko. Jarra da, doko ez da lagorak ez da. Muitu merdia diapositiba guztia. Muitu? Bueno, baina ez, muitu, beste aukeratu, bueno, a ver, baina denak egin barro dituzu. Bai, Joder. gana muitu.
bat, bai, segi, bestekin ero pizka. Gero ikusiko da. Hain nongi nuen prestatu abanik hau. Hau miseria. Utzi, ala, segi. Bai. Hoi ikusten da, ez segi urrenguekin, bai. Lehen Pelok formato kontuak aipatu dituenean pixka bat ulertzen duzu, ez da? Teorian, PowerPoint bateko aurkezpenekin Bestea. nahiko ondo ibili beharko genuke, baina pentsa zer dan testuak eta taulak eta kuadroak eta ematen direnean. Bai, ongi. Bai, ongi. Ez, moztu hori. Aukeratu da, moztu. Hori da. Ondo da, segi, bai. Kendu, erdiko. Hau. Itzuli goian, hor. Ez da gizagatik. Utzi hori, bai, ongi dago, biak ikusi hori da, utzi hori ongi dago, Bai. Baina zurik ongi ez, hori teoria mentzat ongi dago. Teoria, ongi dago, jaken, bai. A ver, bueno. Bai. Ez, alderantziz da, hori be, eta letra asko zaundia hori, ez da gitu. Tira, hori, ba, utzi. Ba, utzi. Eta bestean da. Ba, ez da gitu, ja. Hau eske bai mango bueno. Ja, utzi, ba. Sigue aurrekoa. Aurrekoan ireki bezala. Ya está, Aurrekoan ireki, gora. Hor, ireki bezala. Vale. Bueno, barkatu. Baina, holako goza gertatzen dira orduan. Orduan, jakina, gramatika lanean egon denean, eta gramatika batzordea, eta egon denean pixka bat egokitzen hasierako garaietatik, orain arte, hor beste zenbait gauza gertatu dira. Eta gertatu dena da, gizartean bertan, aldaketa handia gertatu dela. Eta aldaketa handia zertan gertatu da? Ba, nik esango nuke, 60tik, eta lehenagotik ere, baina 2011araino, 2000 garren urteraino, esango nuke,
Euskaltzaindia izan dela gizartean erreferentzia bakarra. Euskara kontuetan, edo erreferentzia nagusia izan dela. Baina gero gauzak aldatu dira pila bat zergatik. Idazle asko badirelako, urtea dramatzetelako idazten, fenomeno berria da, duen indarrarekin, itzultzaile pila bat dira, bere lana egiten, lan berezia, hizkuntzarekin lotua, beren arazoak dituzte, arazo propioak besteek ez dituztenak, eta horra aurreratzen da, jendea unibertsitatean sartzen da, unibertsitatean lehenik Deuston, eta gero Euskal Herriko Unibertsitatean hasten dira Euskal Filologiako ikasketak, Euskara hezkuntzan sartzen da, Euskara komunikabideetan dago, erreferentzia pila bat da, asko. Gizartea osorik aldatua, ez bakarrik Euskara kontuetan. Zuek pentsatu adibidez, nik ez ditut beste toketako datuak, baina hau bai egon nintzen bilatzen, pentsatu adibidez, Euskal Herriko Unibertsitateak bakarrik, eta Euskal Herriko Unibertsitatea datori baina pixka bat urte batzu lehenago sortu zen, 350.000 tituludun atera ditu. 350.000. Euskal gizartea ezin da ulertu, holako lanik gabe, ez da bakarra, badira unibertsitate gehiago, baina zue pentsatu zer den horren beste jende gizarteratzea, prestatua. Horrek aldatzen du gizartea, gainetik beraino aldatzen du. Eta euskara kontuetan ere, filologian milaka batzuk izango dira pentsatzen dut. Hasieran gehiago ziren, baina eta horrek ere eragin handia du. Claro, hauek bere lana, eguneroko lana, euskararen inguruan egiten dute, eguneroko lanean arazoak sortzen zaizkie, arazo eta horietarako haiek bilatzen dituzte konponbideak, badira tesiak, badira lan espezializatuak, beste mundu bata. Erreferentzia ez da bakarrik euskaltzaindia. Eta nik uste dut hori oso gauza ona dela. Horrek esan nahi baitu gizartean euskarak indara handiago hartzen duela eta normalizatuago dagoela. Baina hori kontuan izan behar da. Orduan, gramatika batzordea hor egon da, eta gramatika batzordearen lana ere aldatu da. Lehen aipatu du zerbait, baina fitxetatik ordenagailuetara. Zer da, ez dakit, hariko eta adibide bat erraza, ez? Zer da, nola euskaraz, hori euskaltzaindian, sortu zen galderetako bat, behin, ez? Araua eman bartzela eta, zer esan behar da, joan behar dut, joan behar naiz. Hori, honek ez du, ez du garrantzirik, baina adibide ze importantea da. Zue jarri zaitezte, orain dela 40 urte, orain dela 30 urte. Zer antzun ematen zaio hori? Horri ematen zaio, nik halako idazleak hola erabiltzen du. Halako honek hola erabiltzen du. Nire herrian hola esaten da. Ez dakit aldizkaritan, nongo aldizkarian hau entzun dut. Irratian, orduan hasi zen irratiare, hau entzun dut. Baina gaur ez. Gaur sartzen zara korpus batean, eta jartzen duzu, bilatu nahi duzun datu hori, eta dituzu milaka adibide. Eta bera esan zakezu, bera, askoz ere gehiago honela, askoz ere gehiago beste modu honetara. Euskalki horretan horrela, hango idazleek beste modu honetara. Ordan baitu datuak, fidagarriak, beraraxe erabakiak hartzeko. Korpus handiak ditugu, oso handiak. Nik ez dakit, orain Ignacio Boskek jakingo du, baina ez dakit zenbat den RAEren korpusaren tamainoa, azkeneko mendeko tamainoa, baina gureak ja baditugu, zenbat milioi ditugu, 80 milioikoa da, nik uste dugunetako bat, ez dakit buruzari naiz. Baina gehiago, eta ezek asko ze gehiago, 310.000 milioi dolako zerbait, hitzeko korpusak. Beraz, orso korpus potenteak ditugu zerbait aurkitu nahi denean, eta ari gara etengabe sartzen, elikatzen, korpus horiek elikatzen. Nik uste dut horrek aldatzen duela lan egiteko modua, ez? Eta gero esan bezala, gramatika beste hizkuntzetan horrube hori polita, Bueno, espezialisten lanak ere hor ditugu tesiak eta artikuluak, ez? Orduan, 2011an, esan genuen, orain zer egingo dugu? Amaitua dugu, orain zer egin dezakegu? Bueno, aldaketa hori ipatu dut batetik, eskura genituen egluak, liburuak, esan bezala, ez ziren berdinak, maila diferentekoak ziren, bai tratamentuan, bai edukian, bai aurkezteko moduan, eta aldi berean, kanpoan ari zizkigun gramatikak ateratzen, beste hizkuntzetan. Eta hor ere, genuen pista bat ikusteko, ja zer egin, ez? Eta horietan pixkat hori dena kontuan izanik, esan genuen, orduan, hartu behar dugu.
egin behar du gramatika berri bat, gramatika berri horrek behar du aurrean argitaratutako gramatiken eglu hoien testua bateratu, osatu behar denean osatu, aldatu behar denean aldatu, laburtu behar denean laburtu, kendu behar denean kendu, egokitu behar denean egokitu. Horrela zeginen 2011an lan horrekin ja nola egiten genuen. Eta batez ere, nahi genuen zerbait homologagarria izan. Zerbait parekatzeko moduan, moduko zerbait. Ez edozein gauza, zerbait esan, bueno, honek, hau, konpara daiteke, hobea edo txarrago izango da, baina konpara daiteke. Eta kanpoan ikusten zer egiten den, eta haien pareko azpada ere, erreferentzia bat bihurtu. Lanean hasi ginenean, prozesu esplikatu nahi dut pixka bat, zen hor eman genituen ordu asko eskemak eztabaidatzen. Eskema da 2012koa, hau ere 2012koa, ja oso diferentea, hau 2013koa, oso diferentea hau ere, ikusten da hor eskuartean genituen gaiak eta egiten genuen oharrak noizko lehenbiziko bertsioa, noizko bigarreneko. 2013ko hau ere, zenbat nork egingo zuen, 2013ko hau ere, ez dakit eskema asko egin ditugu, 12 edo 13, okeraz baldin manaiz. Baina dena diferenteak dira, ikusten duzuenez, eztabaidatzen genuen zenbat karaktere behar zuen izan, kalkulatzeko orrialdeak, zenbat minimoa, zenbat gehien, hau ja, 2016koa da, hau, 2016koa berriz ere, ja asko zere zehatzago, honek entregatu du, bestak ez du entregatu, hau zen egunero errepasatzen genuena gure biliretan. Nola dago lan hau, noizko, nork egingo du, hau ja, 18an gaude, hau egintzat eman daiteke, bestea ez, bestea horrengoz berde dago, hau da, azkenekoa, aurtengoak dira biek, otsaila eta ekainekoak, ja ikusten duzu hor, konparatu adibidez, kapitulu bera, aditzarena, nola zegoen otsailean, nola dagoen orain, nola zegoen gero ekainean, ez? Eta hor izan da, borroka bat, etengabeko borroka, eskema bat, gero eta handiago bihurtzen zena, gero eta zailago hor betetzeko, eta gero eta galduago geunden, hala da, edukian, zen, ez dut, hau non dago? Hau ez dakit nork aipatu hau, ez dakit nor. Jarriko diogu izen bat, eta orduan esaten mesedez, jarri, izan zen, egile guztiei, mesedez, egiten duzuenan erreferentzia bat, baldin badakizue, zein dena erreferentzia, jarri erreferentzia hori, eta gero ojo. Badakit hau ez dela hori, baina ojo. Orduan badakit, ojo guztiak bilatu, eta azkenean, erreferentzia horiek aldatzen ziren, zenbat jartzen zuen, hau, ojo, 5.34. Eta handik hile batera, 5.34 etzen existitzen. Edo 5.34 hori zen, 7.54. Orduan izan da alderrotatik hori martirio bata, eta gero amaitzen duzu, eta esaten duzu, bat, gai honetaz, gai honetaz ez dugu ezer esan. Edo bai, esan dugu 5 toki diferentetan, baina ez du izan tratamentu bat berezkoa, tratamentu bat orrialde batean, gero hortik erreferentziak egitea. Bueno, hau izan da pixka bat lana, alderrotatik komplikatu samarra, baina pozik egin duguna. Euskaren gramatika honetan badira atal guztiz berriak. Guztiz berriak direnak, aurrekoetan agertzen ez direnak. Badira errozko zuzenketak izan dituzten atalak. Lehen aipatu bai, baina aldatuak, zer aldatuak. Badira aldaketa gutxago izan dituzten atalak, zen hori ere eskema planteatu denean esan genuen nola bete hau. Ikus dezagun zer egina dugun orain arte, hau berritu behar da, hau ez, hau berritu behar da, baina ez dugu astirik, beraz, utziko dugu dagoen moduan, eta emango dugu beste formatu bat. Badira, nola ez, ikerketa sakonago behar duten atalak, amaitu gabea, baina hau da, norbaitik galdetzea bezala, aizu, amaitu duzu bihotzaren kontuarekin, badakizu dena bihotzaz, ez dakigu. Ez dakigu, ez da, amaitu duzu simpleagoa da, hortzak itxuraz, ditugun hortzeria gurea, itxuraz gramatika bat baino simpleagoa da. 32 hortz ditugu okeraz banaiz, baina ez dira ikerketak bukatu, hor segitzen dut ikertzen. Eta gukera amaitzen dugunean, segitu beharko dugu ikertzen, gramatika ezpaita inoiz ere agortuko. Hau zaila da esplikatzea kanpora. Zen badirudi, amaitu da, eginda, ja badakigu. Ez dakigu, badakizkigu gauza batzuk, eta gauza bati buruz informazioa dugunean, eta zerbait esateko gai garenean, konturatzen gara,
beste 5 arazo sortzen direla inguruan, eta 5 arazoik konpontzen beste 5, eta ez dago modurik, ez da bukatzen, hau da normala, lan egiteko bide arrunta dau. Orduan, atal berrien artean adibidez, hauek adibideak dira, ez ditut denak zerrendatu, baina idea bat izateko, adibidez, euskararen bereizgarri orokorrak, hori tratatu izan da, apein bainagoetan, leku batean, bestean, gu kapitulo bat eman diogu horri, perpausan sintagma zer diren, hau kapitulo hau teorikoa da, gero ez du hortik segitu. Zai dut, sintagma zer diren, azaldu nahi izan dugu, hau, erakusteko, ezagutzen dugula neurri batean bederen, kanpoko hizkuntzen inguruan zer egiten den. Eta orduan, eskaini zaio kapitulu bat, atal bat, baina gero etzen bat ere erosoa, irakurlarentzat, orain arte izen sintagma esan dugun tokian, determinatzaile sintagma ditzea adibidez. Orduan, erakutsi dugu kapitulu batean, baina hortik atera gara. Gramatika kategoriak zer diren, hau esatean beste gauza bat ere azpimarratu nahi dut. Edozein gramatikak, eta honek ere, eskatzen du ezinbestean marko teoriko bat. Gramatika ez da, egin behar du denek ulertzeko moduko zerbait. Ezin dagin. Ezin dagin, punto. Orduan, egingo dugu, eta horren gauza batzuk ulertuko dituzte, beste batzuk ez dituzte ulertuko. Eta ez da zer gertatzen. Hori da, gramatika guztietan pasatzen dena, ez? Beraz, gramatika egitekotan behar du, nola esango nuen, pisu teoriko minimo bat. Gero hortik gora nahi dena, baina minimo bat behar du. Hau dira atal berriak, adibideak, ez? Zuzendu ditugunak, adibidez, morfologiari buruzko 7 kapitulu bat dira. Hori aurrekoan etzen, bazen morfologiari buruz zerbait, oso gauza harina zen, eta hemen 7 sartu ditugu, ez? Izena, adjetiboa, adverbioa, hitz ordena, informazio egitura, horietan denetan aldaketa sakonak egin ditugu. Lan trinkoagoa da. Hau da, 1900 eglun zegoena ergatiboari buruz, adibidez. Hola azten zen, ergatiboaren atala ezkerreko aldean. Oraingoan, eskuinekoan hor duzue. Zein da diferentzia? Testua oso trinkoa da. Adibideak ez daude bere izemanak. Adibideak testuaren barrean ematen dira. Esplikazio guztiaz testuaren denak, liburuaren edo horrik nahi duenak ikusi hor dago lana. Nola bidera esateko, erderaz esaten duen mantxa hori, hori askoz ere ilunagoa da oraingo hartan. Aurrekoan dena bazien utzarte pila bat, aurreko liburuetan, hemen ez, hemen askoz ere trinkotuagoa dago guztia. Terminologia eta konzeptu batzuk, ere hauek adibideak dira, aldatu ditugu. Ez bakarrik terminologia berria erabili delako batzuetan, baizik konzeptua bera aldatu delako. Emango dut adibideren bat, ez? Baina, azaltzen da sintagmen eraketa eta buru azkenean, sartzen gara hemen maila teoriko minimo batean. Esaten duguan buru azkenean, ez pasau hor sartu, ez dakizu zer esan duen buru azkenean horrek. Gramatik irakurri eta igual ikasiko gogoa aldimo duzu, igual ikasiko da zerbait edo pentsatzeko zerbait aterako, ez? Transitibo, adjetibo, adverbio aldia, eta ez tempusa, transitibora itzuli gara. Hitz horretara itzuli gara. Iragankorrat, iragangaitza baztertuz. Argumentu batzu badira, nik uste dut, ez da oso importantea, hau ez da oso importantea, baina, uste du erosoagoa dela, batetik normalizatua dagoelako eta bestetik ematen digulako bidea, horien inguruan sortzen diren beste hitz batzuk sartzeko. Adibidez, ditransitibo hitza. Pixko bat, nahazte izango litzateke hitz egitea iragankorra, iragangaitza eta ditransitiboak. Errezagoa da, transitiboa, intransitiboa, ditransitiboak, ez? Deklinabide hitza baztertuko dugu guztiz, euskaraz uste dugu ez dagoela deklinabiderik, nahiz da hola esan gramatika guztietan, baina hori aspaldetik, esango nuke ez dakit, igual, horituko zait, ez dakit Karmelo Rotaetxe ez zote zen lehenbizikoetako galako gauza hasi zena esaten, bera oso kontra zegoen. Beraz, deklinabide ez dago, euskaraz daude posposizioak, gaztelaniaz preposizioak dauden bezala, ez? Gertatzen da batzu lotzen dira, eta besteak ez, baina hau da, eta orduan gu deklinabidea uste dugu ez dela bat ere egokia deklinabidaz hitz egitea euskaraz. Naiz da, gu izan garen lehenak hola hitz egiteko, baina ez du uste egokia den. Gramatikaren ikuspuntutik. Aipatu transitibitatea, intransitibitatea, argumentuak zer diren, sentitzen dut, baina gaur egun zail da, adiz bati buruz hitz egitea, aldi berean ez baduzu zerbait esaten,
argumento sareaz edo zerbait. Orduan, jakina, hori ere da, horrek baitu, pisu teoriko bat behar du izan. Adizkia lokutiboa gehiago esplikatzen da, perpauso osagarrien atala ere beste modu batera egokitu da. Aurreko egluetan laguntzaileaz hitz egiten genuenean, izan, ukan, edin, ezan aipatzen genituen. Nik uste dut, azalpen hori biziki ona dela. Oso argia dela, eta oso ongi esplikatzen duela Euskal Aditzaren sistema. Baina, eta hemen dator baina, horregatik aldatu dugu, aldi berean, irakurle arrunt batentzat edo ezein irakurle arruntentzat, nahasgarria ere izan daiteke, behin forma zein den, nola azaltzen den hori, nola zergatik ditugun adizki horiek, esplikatu ondoren, saiatu gara hortik urruntzen, eta aldi bakoitzean, esaten, izan dugunean behintzat, da erako aditza, du erako aditza, dio erako aditza edo dezan erako aditza, pixka bat errezago izango delakoan. Erazkinean, diskurso markatzaile inguruko beste 2 kapitulu sartu ditugu, oso luzeak eta guztiz berria da. Determinatzaileen artean, datu bat, anekdota kontatu nahi dut, eta horregatik datutxo emango dut. Eztabaidatu ondoren, esan dugu Euskal Determinatzaileen artean artikuluaren inguruan A, O sartzen direla. Hori denok etorriko da, etxeak eta etxeok, berase, bakiu zeri buruzari garen. Karo, hor sartzen badugu horrekin batera, bat ere artikulua dela batzuetan, ja hor arazoak sortuko zaizkion horbaiti. Esaten dugunean, bazen gizon bat, ez gara bati buruzari, ez? Beste zerbaita, orduan hori artikulua dela, edo partitiboa, artikulua dela batzuetan, hori berri samarra izan daiteke. Hori zen guk uste genuen, eztabaidatu ondoren, hori berria zela. 1981 liburu honetan, Lafiteren lehenbiziko hitzak A artikulu atzizkia. Euskaraz berez ditazke 4 artikulu. A, O, bat eta ik. Ernest Ebilen, ez du gainera besterik ez du esaten gero, baina berak lehenbiziko hitz gainera, hau bai dela, benetan, harritu ninduen, zeren da, 4 hitz, 5 hitz daude hor, besterik ez, horrekin hasten dut, ero ja, basatzen da beste zerbaitera. Bueno, hau dira, aipatzen ditugunak. Beste gauza batera, izan dut hitzak eta kontzeptuak ere. Hemen galdetzen baldin badut, hemen ez dakit. Baina normalean, kanpoan galdetzen baldin bada, nola berizten diren adiz transitiboak eta intransitiboak, euskaraz beti esan izan da, berizten direla, adiz transitiboek du erako aditza, dramatela, edo dezan erako aditza, eta intransitiboek berriz da erako aditza. Guk hemen ez dugu kasurik egiten horri. Badira transitiboak, badira intransitiboak, du daramatenak, eskiatzen du ezarakoak. Eta badira, egiten du beste zelkapen bat. Gaur egun gramatiketan oso sartua dena. Jakina, inakusatiboak, inergatiboak deitzen dira, hori ez da, konzeptua oso egokia da, baina deitura ez da bat ere egokia euskaraz, eta aldatu ditu deitura horiek euskaraz, erakutsiz zer esaten den beste hizkuntza batzuetan, eta zer esaten dugun euskaraz. Esatea, ergatibua daraman aditz batek, bat ez dela, inergatibua dela, pixka gogorra da. Horregatik hori beste modu batera azaldu dugu, esan ez, ez dakit aditz intransitibo ergatibo dunak, eta olako gozak. Egokitu dugu pixka bat, ez? Hor dago lana. Hori ikusten duzu lan hori 2 aldeetatik dago, ez da bakarrik alde bat, 2 alde beraz doble izango litzateke, 4 parte ditu, 4 parte zabal, 51 kapitulu, 2 kapitulu erazkinean, biografia, pentsatzen dut, 1500 bat orrialde trinko izango dituela, adibideetan izena bakarrik eman dugu, eta esan dugu behira adibide guztiak korpusetatik atera ditugu, orduan ematen duguna da, adibidea, sinpletasunan eta parentesi artean izena, besterik ez. Eta adibideak ere hori izan genuen gure artean eztabaida eta konpondu zintzen zerbait, hasieran adibide guztiak batuan eman egin genituen. Baina konturatu gara ezinezkoa dela. Batzuetan ezinezkoa zen, esplikatu nahi genuen arazoagatik, eta oso hor egiten zitzaigun aldi berean, olako gramatika batean, batasunik gabeko adibideak ematea. Eta orduan erabaki genuen behira, bakoitzak nahi duen egin dezala. Zen ez dago konponketa bakarrik, eta nola ez dago konponketa bakarrik, bakoitzak konpon dezala alduen moduan. Badira adibideak guztiz batuan emanak, badira adibideak guztiz jatorriko idatzian emanak
ortografia datuz noski, eta badira beste batzu beriz tarteko zerbait egina izan dena. Horrek ez du inolako garrantzirik gure ustez olako lan batean. Hor, adibideak zerbait erakutsi nahi dute, eta erakutsi nahi den hori edozein modutara eman daiteke. Eta gramatika hau ere, aldi berean deskribatzailea da, hor ahalegin handia izan dugu deskribatzeko, eta neurri batean preskribatzailea ere, neurri batean. Guk aukera diferenten artean, esan dugu, gure ustez, bidea egokiagoa da hemendik. Baina egluetan agertzen ziren, badirudi, esaten da, uste dugu, denak kendu ditugu. Hor joan gara, zuzenean. Ez duzu ezer galtzen. Hemen esaten duguna da, aurrerantzea begira zerbait. Bai, lehen esan duan bezala, gai batzuk sakondu behar dira, behar bada, nik ez du batera argi hau, baina behar bada, arau berriak emateko bidea izan daiteke, behar baldin badira arauak, zen horre, batzun ustez araua behar dira. Noiz erabakitzen duzuen hau, beste ustez berriz kontrakoa, baina horren beste arauekin ez dago modurik idazteko. Guk ez dugun gauza bakarra da, behar bada hortik atera itekela materiala. Eta hau laburtu behar dela, gramatika hau laburtu behar dela, zeren gramatika egitean, laburrak beti etorri behar du zabala egin ondoren. Hau Mitxelenak oso argi esan zuen, bere garaian. Gaia nahikoa bildu nuen, bai paperean eta bai kasetetan. Baina gero, bilduak edo bildu ustekoak argitaratzerakoan, ez nuen ohiturazko martxa segitu. Hauxe izaten baita gehienetan martxa hori. Itaunketaren ondorioak, banan-banan, edo nola nahi den, tantaka eta dindika, artikulu marduletan argitaratu hoi dira. Xehetasunik ahaztu gabe, han hemengo aldizkarietan. Orduan, oinarrizko puntuak bederen ongi finkaturik daudenean, eta orduan bakarrik, jaso daitezke labur eta trinko, obra general bateko kapitulu gisa. Eta hori oso argi du batzordeak hola egin behar dela lan. Amaitu nahi dut, uste dut, esan behar dago, amaitu nahi dut, 40 urteko lana da, nor egon den batzordean, urte hauetan lanean. Linoak esolo, Patxi Altuna, Iñaki Mundarain, Miren Azkarate, Luis Barriazarra, Ane Berro, Andolin Eguzkitza, Beatriz Fernández, Juan García, Patxi Goenaga, Jan Aritxelar, Nora Idiarte, Alankin, berriki zendua, zen honek bai, honek parte hartu du, liburu honetan, parte zuzen hartu du, baina orain dela hilabete batzuk zendu zen, Pierre Lafitte, Itziar Laka, Jose Mari Larrarte, Maria Pilar Lasarte, Jesús Mari Macazaga, Celín Mulol, José Antonio Mújica, Patxi Ondarra, Beñato Ibarzabal, Pascual Recalde, Carmen Erotaetxe, Pello Salaburu, eta Pierre Sarriton. Ikusten duzuenez, asko joanak zaizkigu, ja. Nik ez dakit nor gelditzen garen, hasierako hartatik. Gelditzen gara, Patxi, Goenaga, Miren Azkarate, Beñat, Oiarzabal, Josean eta ni. Hori gara, horiek, 6 hauek gara, batzordearen memoria historikoa, nola baita esateko. Beraz, eskerrik asko denei. Ez dakit luzatu nahi zen dugu. Eskerrik asko, Pello, eta orain baditugu 15 minutu pixka bat luze, elkarrizketarako, galderetarako. Motorrak berotzeko galdera oso erraz bat. Zergatik posposizio sistema eta ez kasu sistema? Bai, posposizio sistema jarri du, posposizio sistema preposizioaren parean jartzeko, baina kasu ez eritz egiten dugu, jakina, bai, bi gauza bat da, sistema formala zein den, eta gero kasuak izendatu behar dira, kasuak badirelako gaztelaniaz ere, nahiz eta gaztelaniaz ez dagoen deknabidirik, baina bai kasuak, ideia hori da, orduan guk, iruditu zaigu posposizio sistema egokiagoa dela,
eta posposizioetan bereizten ditugu posposizio itxasiak, etxetik, eta posposizio askeak, etxe ondotik. Orduan, hori izan da, Ez dago beste galderarik edo komentariorik? Sí. Ignacio. ¿Está completamente terminado? ¿Está en estadio final? ¿Cuál es el estadio actual del proyecto? En esta fase en la que estamos hoy, a día de hoy, este producto vamos a darlo por terminado. Esto está acabado. Lo único que sí nos han surgido unos problemas enormes en el último mes y medio de formato. De formato que nos han saltado por todos lados. Cada vez que enviamos entre nosotros un documento, quien lo recibía con un formato diferente de quien lo había hecho. Claro, no te das cuenta de eso hasta que te pasa segunda, tercera, cuarta vez. ¿Y esto qué pasa? Pues te han mandado esto. Entonces, ese tiene un problema. Y luego vamos a esperar hasta, tal como ponemos en el material que hemos entregado, vamos a esperar hasta mediados de septiembre para que quien quiera hacer... Se ha entregado a la gente una muestra del trabajo, que consiste en la introducción, en todo el índice de los capítulos y 6 capítulos que se han seleccionado, para que se vea un poco, capítulos diferentes, para que se vea un poco cómo se ha hecho esto, ¿no? Entonces, nosotros, si alguien quiere hacer observaciones sobre eso, diciendo, oye, aquí he visto que falta no sé qué, pues, aquí he visto que esto está, el material que habéis entregado, esto no está nada claro. Si hacen estas observaciones, nosotros dedicaremos el mes de septiembre y octubre a cerrar todo esto, luego lo pondremos en manos de la academia y será Euskaltzaindia quien decida qué es lo que hace con ese material. Esa es un poco la fase. Ez da martxat. Galdera bat, xetasun bate, hautatu duzue ukan edun baino zergatik. Ez du hautatu, ez gehiago edun erabili dugu gehiago. Laguntzailearen, adizki laguntzailearen oinarri bezala edun erabili dugu. Bai. Bueno, bai. Bai. Hori, aurkezpena, arazo hauekin guztiekin, aurkezpena nik atzo gaueko ordu batean, bukatu dut orduan, olako hutsak nahiz eta begiratu nuen behin taberiz, baina ez zegoen modurikan, bai. Hori izan da, hori klasikoak gara horretan, bai. Nola? Eguren aipamena, bai, ez dakit, bai. Ez dakit nontzen, ere, bai. Besterik? Bueno, eskerrik asko emandako azalpen guztiengatik eta batez ere hor aurrean daukagun horregatik. Nik uste dut deklinabidea ez dela esatea adin batekoak garen ontzat oso gogorra egiten zaigula. Eta horretaz gainera posposizioaren, posposizio kontzeptua horren ordez erabiltzeak badituela bere zailtasunak batez ere funtzionalidadetik begiratuta. Nik uste dut beti deklinabidea modu erantsian egiten dela eta zuk zer horrek jarri duzun adibidea etxetik edo etxe ondotik hor ere erantsiak dira biak. Bata dago etxe erroari erantsia etxetik eta bestea dago ondo hitzari erantsia ondotik. Hor daude, bi izen eta gero atzizkia. Pentsatu behar da baita ere, gramatikak harreman handia duela eguneroko bizitzan, gaur egun hizkuntzak ikasteko edo erakusteko erabiltzen diren metodoekin. Eta orduan gramatika egiten denean, pentsatu behar dela baita ere, ez bakarrik, jakina, baina metodoari begira. Eta metodoari begira, momentu honetan deklinabidea, egia da,
euskal gramatiketan euskal deklinabideak izan dituen azalpenak eta trataerak askotan latinetik eta kopiatuak eta kasuen kopurua latinetik hartua eta horrelako muga asko dituela eta hori berraztertu beharrekoa dela. Baina deklinabidea konzeptua bera kentzea nire ustez eztabaidatu beharreko zerbait iduritzen zait. Baita ere, ikusi behar dugu hori dena esan aurretik, lan horretan guztian, horreri buruz dauden irizpideak eta dauden iradokizunak ere bai. Egia da, gramatikak beti ere asko begiratu behar diola hizkuntza ikasten, erakusten, irakasten, nahi baduzu, eta baita ere murgiltze eredu guzti horietan dauden gorabera guztiei. Gogor egin zait hori. Bai, transitiboa eta intransitiboaren gorabera horretan ere ikusi dut perpausi intransitiboa eta konzeptu hori intransitiboa beti aditza bera da, aditza da, ez perpausa. Baina, bueno, hori guztia zerbait erabaki behar denean ikusiko dugu. Hemen hori bai, eta horrekin bukatzen dut, eta barkatu, eta berriro eskerrak eta zorionak, baina oharrak EPEA egiteko 2019-2015 irailaren 15-erako. Igual motz samarra egiten zaigu, batzu hoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Azken kotik hasiko naiz. Nik uste dut hori oharrak egiteko epea nahikoa dela, orain zen, gero hori euskaltzen dire eramango da, eta nahingo dira egin behar diren oharrak. Euskaltzen di barnean, baina guk lan hau euskaltzen dire entregatu behar diogu. Eta orduan entregatzeko hori da jarri den epea. Hortan malguak izango gara baita ere, ez nahi dut, baina hori. Beste kontu guztiez, aipatu dituzun beste kontu guztiez, gramatikaren kontua ez da gogorra egitea doez. Gramatika da. Gramatikak azaldu nahi du hizkuntza nola erabiltzen den. Azaldu nahi du hitz egiten dugunean zer dagoen horren azpian. Eta gero hori da gramatikari batek egin behar duena. Beste gauza bat da, gero hortik, horrek balio duen metodoetarako edo ez duen balio hori, hori guri bostasola zaigu, edo zein gramatik hori. Hori ez da gramatikariaren kontua. Eta, esaten denean, dekinabidearena eta, bai, gogorra, ulertzen dut, gogorra ere, gogortxoa. Unibertsitatean ja ez da hori erakusten, nik hori abizatu nahi dut. Unibertsitatean ja aspalditik, euskaraz ez dagoela dekinabedirik hori aspalditik erakusten da, ez delala eta argumentu oso potenteak dira. Besteak beste, euskara hizkuntza eranskaria da, eta dekinabidea duten hizkuntzak malguak dira. Ez dago latinez doktrine, hortik ez duz aterako doktrina, zen dago euskaraz, euskaraz etxe mantentzen da beti, etxetik etxera, baina latina du, adibide klasikoa, diote sistema klasikoa, dekinabide sistema klasikoa, hor, bada erro bat, euskaraz ez da erroa, erro bat aldatzen da, eranzten zaizkio erro hori aldatzen da, euskaraz ez dago errorik, euskara hitz osoa da, salbu Iruñaren kasuan. Orduan ala da, orduan jakina, guk horri behiratu behar dugu, eta datuek hori erakusten dute, eta guk egia da modu batera definitu ditugula intransitiboak, edo transitiboak, baina bakarra gara munduan hori egin dugunak, bakarrak. Beste tokietan ez da hori egiten. Eta orduan, guk horri behiratu behar dugu. Guk nahi baldin badugu euskararen gramatika bat egin, izan behar du parekatu daiteken zerbait, izan behar du ze nolako irizpideak erabiltzen diren gauza definitzeko, kanpoan hori hartu eta horrepikatu. Horrek ze ondori dituen, hori niri bostazola zait, ze ondori dituen eskolan, hezkuntza ez dakinon, bostazola zait. Nik hezkuntzan erakutsi bako dut, zer den gramatika bat, zer den, gramatikan zer ditu zaion deklinabida, zer ez, eta hortik atera daitezken bigarren mailako ondorioak, hau da, inkomodidade hori, ez dakiz zer, hori ez da gramatikarien kontua, nik sentitzen dut. Eta hori hortan ezin dugu besterik egin. En relación a esta última intervención y a la respuesta de Pello,
En el caso de la gramática catalana nos ha pasado algo parecido. No todo el mundo veía clara la terminología que usábamos, que en realidad era la que se utiliza hoy día en lingüística y sobre todo en la universidad. La solución fue, en una versión más reducida, presentar para cada capítulo e incluso al final un glosario de la terminología que usábamos y su relación con la terminología tradicional. Y así, de esta manera, se facilitaba la enseñanza de la lengua catalana, no tanto en la escuela, porque también van usando, y en los institutos que van usando la terminología actual, sino quizá también más fácilmente el catalán para extranjeros. Sí. O sea que hay soluciones, pero es verdad que no podemos usar una terminología que no sea la que se usa hoy día en lingüística. Todas las gramáticas son fruto de su tiempo. Orduan, nik uste dut hori Jemak esan duen moduan, hori ala dela, eta nik enuke hemen, enuke nahi pentsatzea hemen, bai, Euskaltzaindian eta Euskal Zalen artean horabilia, orain unibertsitatean honetara dator. Ez, unibertsitatean, Euskaltzaindian, eta Euskal Zalen artean baino asko zer lan gehiago egiten da, hortarako da unibertsitatea, asko zer lan gehiago egiten dira. Eta lan gehiago egiten direnez, horrek konklusio batzuetara eramaten zaitu. Eta hortik ezin da inola ere ihes egin. Hor, aipatzen dugu, nik uste aipatzen dugula hor liburuan, miren zu kontrolatu duzu hori, baina omen eta ote horien inguruan egindako tesi bat. Guk, horren arte gramatiketan hartzen duzu omen, ote eta bide, eta sartzen dituzu, guk egin genuen bezala egilun, sartzen duzu parasarte batean. Bor bada norbait tesi bat egin duena. Eta, karo, orduan hori kontuan hartu behar da. Horre egin du, eta zerbaitik gati egin du, ez ditu alferrik bete, igual horri alde batzuk alferrak izango dira, baina ez tesia. Tesiak hor aztertu du, zer dagoen azpian, ez dakit zer. Orduan hori da guk hola lan egiten dugu. Eta ezin dugu gainera beste modu batera lan egin. Beste gauza bat da, Jemak esan duena, bai, baliteke hor, igual ez dut ustelako aldaketa hundirik dagoen, baina bai, glosario moduko zerbait egitea errazteko eta ikusteko nola aurki daitezken zenbait gauza, bai. Sí, mi pregunta es de tipo distinto. En esa difícil tensión entre la descripción y la prescripción, la que no tenemos que mover necesariamente, aunque solo sea porque acabamos queriendo describir el estándar, y eso ya implica que hay unos que se seleccionen y otros no. ¿Qué es lo que pasa si se dan casos de que en un determinado territorio la forma, pienso la sintaxis sobre todo, sea incompatible realmente con el sentimiento lingüístico de hablantes de otros territorios que no aceptarían de ninguna manera como gramatical determinado tipo de soluciones? A ver, para empezar, yo creo que en sintaxis no hay tantas diferencias, no hay tales diferencias entre los dialectos. Son muy pocas las diferencias que nos llevan a esa contradicción. Lo que sí es cierto es que hay formas sintácticas que se usan solo en unos territorios, otras en todo el territorio, otras en otros ámbitos más reducidos. En esos casos, nosotros lo que hacemos es dar cuenta de todo ello. No podemos apartar a ninguno de estos. Otra cosa distinta es que en casos muy concretos, pues haya 25 autores que han ido por un lado y haya un autor que era muy creativo que fue por otro. Bueno, en ese caso se señala eso. Y nosotros en la práctica, a la hora de redactar, intentamos redactar como los 25, no como ese autor suelto. Pero nosotros no podemos hacer otra cosa. En sintaxis este problema no lo hay. Hay en otros lo hay en otras es igual. Lo hay en otros ámbitos, en el ámbito de la morfología, en el ámbito de, sobre todo también ahora del léxico, que está generando mucho léxico. Patxi Goenaga, en el texto que he leído, utilizaba la palabra ugariak. Al mismo tiempo que en ese momento estaba surgiendo lo de anitzak. Patxi estaba usando el término adecuado, el término que mejor encaja con el espíritu del euskera. Frente a un esperpento como anitzak, que ha hecho historia, y ya no podemos luchar, pero no tiene pies ni cabeza. Pero bueno, eso lo dejo a un lado. Entonces, en estos casos también lo señalamos, ¿no? Pero lo señala Euskaltzaindia por otros, esto en concreto, este ejemplo en concreto, lo ha señalado ya en su diccionario, ¿no?
Hiztegian aipatu du kasu honetan. Yo creo que nosotros aquí hemos procurado ser abiertos. Baina saiatu gara modu irekian. No tenemos ninguna razón para no serlo, además. Pensamos que eso lo único que hace es enriquecer el lenguaje. El problema que tenemos nosotros, de esto he hablado en otras ocasiones, también en reuniones de Euskal Zendir y en otros ámbitos, el problema grave que tiene el euskera, grave, no voy a decir que sea grave, un problema serio que tiene el euskera es que confunde lo que es el estándar formal con lo que yo llamo, sin ningún éxito, porque luego nadie más ha seguido esta terminología, pero sigo utilizándola porque me parece que es práctico, el euskera estándar sociológico. ¿Qué quiere decir? ¿Cuál es la diferencia en el euskera estándar formal y el sociológico? El formal es que te deja muchas puertas abiertas. El sociológico es que como hay escritores más centrados, más concentrados, porque escriben mucho más, tienen más tradición, son más reconocidos, aparecen más en televisión, en la radio, de una zona determinada se confunde el estándar, y hablan en estándar, utilizan el estándar, se confunde el estándar formal. Se confunde el estándar formal de Euskal Zendia con ese estándar sociológico. Y hay muchas veces, yo he hablado, ahora he utilizado un estándar muy, el formal y sociológico. Podría haber incluido, cuando he dado la conferencia, podría haber incluido formas muy diferentes que siendo del estándar formal, pues a la gente le sonarían raras. ¿Por qué? Porque el sociológico es el que está imponiendo. Yo creo que este es un problema que debería abordarse de otro modo, porque esto supone un empobrecimiento del lenguaje. Entre todas las opciones que te da el idioma, acabas al final eligiendo unas pocas. Está muy bien, pero es que hay muchas más. Y esto, al final, la versión última de esto es que alguien va al examen, utiliza esta plataforma y le tachan la... Zegertatzen da, azterketa batean beste forma bat erabiltzen baldin badu norbaitek, behar bada hori txartzat emango dute, eta ez da hori. Hori gertatzen ari da. Bueno, kafe hartzeko asti pixka bat nahi baldin baduzue, azken galdera bat oraindik izan dezakegu. Bai. Patxi. Bueno, azken hitza pezak bere edo nola hori, ez da intentzio horrekin, bueno, batetik, pentsatzen nuen pello botako zidela zaparradaren bat horre patxik idatzi dute dut, eskerrik asko esateko. Baina bai, egin nahi dudala apunte bat lehen aipatu den, zera, deklinabide edo posposizioak, posposizio sistema eta bar, gogoan daukat, Andoni Eguzkitza berak proposatzen zuela posposizio bidea, deklina bidearen ordez, posposizio bidea. Eta egia esan, uste dut, egoki xamarra dela. Zeren, deklina bideak problema asko ditu euskerari aplikatuta. Latinezko deklina bidea ikasi genuenak, izan ordainak deklinatzen ziren. Erakusleak deklinatzen ziren. Adjektiboak deklinatzen ziren. Eta zera, eta izera. Eta konkordantzia zegoen. Bai. Eta zeba kasu ziren, 6, okerazpanago, ez da? Bueno. Eta inoiz, ez dakit, Lafon bera etzen edo norbaiten planteatzen du, bueno, arazo bat bintzat, eta zen badira euskerazko kasuak izatekotan. Deklina bidean doazenak. Zeren, bakarrik nik eskatuko nuke pentsatzea, esate baterako. Etxetik, orain arteko edo deklina bidearen aldekoek, esango lukete dela, ablatiboa dela, bueno, bale, ablatiboa da. Eta hemendik, zer da? Hori ablatiboa da, baina adverbio da. Eta adverbio horretan, badago jadanik inesibo bat. Osea, eta gero gaia, tik. Eta tik hori berori ere, ti eta ez dakiz zer, ka edo ik edo dara dalakoa baldin bada, pentsa nolako katea daukagun hor. Pentsa baita ere, zure gandik bezalako bat. Hori, ablatiboa da. Gure ikuspegi ablatiboa ditzen diogu eta no problem. Baina deklinabidean
deklinabide beharrik ez dago, zer, claro, zure gan, dik, horrek berorrek dauka. Dik, lehen gogoan bezala, gan ere badu, eta ga ere badu, eta zure ere badu, eta hori, claro, goaz, posposizio, zera, hori nik uste dute, deklinabidea sartuta daukagu ez dakit, deitura bezala, baina azken batean, deitura kontua da, ez dauka zer ikusirik latinaren eta zer egin. Horregatik, ausartu gara, baten batek ez badu erremediatzen behintzat, deklinabideaz ahaztea. Ez erabiltzea deklinabide ezera, konzeptua, esateko, ez bada, deklinabide hitza ez dugula erabiliko. Eta bereiziko ditugu egiturazko kasuak, edo kasu gramatikalak, Michelenak deitzen zituen bezala, nork, eta besteak, eta baina hoiei dituko diegu posposizioak. Eta posposizio horiek kasua adierazten dute, noski, ablatiboa, inesiboa, ez da gizera, eta bar. Uste dugu, bai ikaslearen edo gramatika ikaslearen ikuspegiti bai beste zenbaitetatik, askoz erosoagoa dela horrela hitz egitea. Badira hizkuntza preposizioa dituztenak, eta gu bezalakoak postposizioa dituztenak. Eta zenbat kasu da, bueno, bai, ez dira asko, ugariak, bai, ugari. Ez, hori esan nahi duen, eta... Labur mesedez, Bai. Ez oso labur. Nik uste dut garbi gelditu dela ikuspegi horretatik nazioartean eta hizkuntzalaritzan erabiltzen den termino bat dela deklinabidea, edo deklinazioa. Orduan, gramatika honen obligazioa zan hori baztertzea, esatea, ez dela hori. Posposizio sistema zertan deiturik ere ez dago, gero metodo batean edo irakaskuntzan. Eta bide batez, aditzean ere inflexio hitza sartu dugu. Eta inflexio hitza ere ez dugu pentsatzen hori posposizio sistema erabiliko denik. Baina jakina denez, behin kontzeptualki eta ongi finkatuta dagoenean, hortik aurrerakoa nomenklatura, terminologia arbitrarioa da. Eta orduan hor nahiko libre gaude, eta uste dut, hain zuzen ere, inflexio eta posposizio sistema horiek utzitezkela maila honetan, eta ez dala hain traumatikoa ere deklinabidea esaten genuen lekuan jokabidea egitea. Izenaren jokabidea, eta orduan sartuko liake egiturazko kasuak, eta posposizioak, lehengo sistema bera, baina deklinabideren ordez jokabide jarri, eta inflexioan ere aditzaren jokabidea da. Beraz, uste dut, gaina txukunago edo gelditzen dela ordenatuagoa kontua. Bueno, beraz, hemen utziko dugu, behian oso kerrezpaldimanago bada kafea, eta zerbait gehiago ere izango da, eta 11:00 berriro ekiko diogu gaurko lanari.
Egunon berriro ere, goizeko bigarren parteari hasiera emango diogu. Ikusi duzuen bezala, 3 gonbidatu ditugu, punta-puntakoak esango nuke, bakoitza bere akademiaren ordezkari etorri direnak, banan-banan hitz egingo dute lehenengo, eta gero 3 eskatuko diet mailan egoteko galde erantzunetarako. Lehenengo zuen aurrean duzue Ignacio Boske, gramatikaren munduan dabilenarentzat aurkezpen gehiegirik beharrez duen gizona, 85 ezkeroztik Espainolaren akademiko oso dena, Konplutenseko katedraduna izan da, oraintxe jubilatu da, osoko espalimanego, te acabas de jubilar. Orain ez dakit libreago bizitzeko esperantzan, bizi omen, con la esperanza de vivir un poco más libre, sobre esto ya hemos hablado un poquito antes. Como no lleva los cascos, me pasaré al español para que entiendas la presentación. No me voy a extender, él me decía brevemente, no me voy a extender en todos sus méritos. Sí quiero destacar, como antes lo he hecho en la presentación de Pello, en las 2 características que se reúnen en él. Catedrático de universidad, investigador, especialista en gramática española y en teoría de la gramática, coordinador o editor junto con Violeta de Monte de los 3 tomos de gramática descriptiva del español de 1999, el español del siglo XX, y director, editor de la gramática de la Real Academia de la Lengua Española, tanto de los 2 tomos que componen la nueva gramática como del manual y también de la gramática básica. Por tanto, en las 2 vertientes de universidad y de Real Academia combina esa visión de descripción del español, una mirada desde la gramática teórica, y creo que el título que ha elegido es lo suficientemente significativo, describe por sí mismo sobre qué va a hablar, sobre variación, descripción, sobre ese balance en el que andamos todos cuando intentamos escribir gramáticas que representen un poco el sentir de las academias respectivas. Y sin más, tuya es la palabra, Ignacio, y muchísimas gracias por haber aceptado nuestra invitación y estar hoy entre nosotros. Gracias a vosotros. Buenos días, Egunon. Es un placer estar aquí. Quiero empezar dando las gracias a los organizadores, a los Calzaindía y en particular a Miren y a Pello por haberme invitado a participar en esta jornada, que me parece muy interesante. Y bueno, estoy encantado de estar en Donosti y gracias a ustedes por asistir a esta charla. Les voy a hablar de la obra que ven en pantalla, que es la nueva gramática de la Academia, publicada en 2009. Como ven, tiene 3 volúmenes, uno de morfología y sintaxis, otro solo de sintaxis, uno de fonética y fonología y un DVD con la pronunciación, la entonación y ritmo del español en todas sus variedades. Voy a hablar de las características de esta obra, también de la forma en que se realizó, cómo se fue componiendo, y voy a centrarme en particular en el análisis de la variación y de la norma, porque en la gramática académica estas son cuestiones importantes y a menudo controvertidas. Muy poquita historia, pero un poquito sí. Como sabrán, la Academia Española pues tiene 3 siglos, ha editado 36 ediciones de la gramática. Sin embargo, lo cierto es que los textos básicos son 6 o 7 y el resto pues son variantes de estos 6 o 7 textos. Si vamos a los últimos años, pues es oportuno recordar que la penúltima edición, que la última es esta que he comentado antes, es del año 31, después vino la guerra civil, luego vino la posguerra, años de muy escasa actividad. El año 51 es interesante porque se creó en México, a propuesta del gobierno mexicano, la Asociación de Academias de la Lengua Española, que unía a los 23 países hispanohablantes. Esta asociación tuvo muchas reuniones a lo largo de la segunda mitad del siglo XX y creó documentos interesantes, pero no publicó obras en común. De hecho, empieza a publicar obras en común a partir de final
finales del siglo pasado. En el año 61, la Real Academia Española quería retomar el proyecto de la gramática y encomendó el borrador a Fernández Ramírez y Gili Gaya, que escribieron el que quizá ustedes conozcan, Esbozo de una nueva gramática, una obra que estuvo en las librerías mucho tiempo y que acabó por ser abandonada porque realmente había poca reflexión sobre el español americano. El español americano es el español del 90% de los hispanohablantes del mundo. En España vivimos el 10%. Esto es un secreto a voces que la Academia durante años, no, siglos, pues parece que ocultó. En los años 70 y 80 la Academia se fue dando cuenta de que el esbozo quedaba anticuado desde el punto de vista de la variación y también desde el punto de vista teórico. Son los años de la gran eclosión bibliográfica, la lingüística estructural y la generativa produjeron un gran número de obras, el esbozo iba quedando retrasado. En el año 81 la Academia encargó a Emilio Alarcos el borrador de una nueva edición y Alarcos lo terminó en el año 94. La Academia Española entendió que era una obra demasiado personal y que no iba a publicarla como obra académica, de modo que se publicó como obra de Emilio Alarcos, pero con el escudo de la Academia, lo que parecía un poco ambiguo y al final mucha gente no sabía si esto era la gramática de la Academia o no lo era. Lo cierto es que no lo era. El año 95-98 la Real Academia comenzó a recopilar materiales pensando en una nueva edición de la gramática. El año 98 es muy importante en la historia de este proyecto porque en el Congreso de Academias de Puebla, de México, las academias de los 23 países acordaron que había que hacer una nueva edición colegiada, elaborada por todas las academias conjuntamente. El primer rasgo. El segundo rasgo, que prestara especial atención a la variación geográfica del español en todas las áreas en las que se abre todos los países. De modo que el proyecto era de enorme envergadura. Bueno, yo fui nombrado coordinador de este proyecto y estuve trabajando en él pues, muy intensamente durante 11 años. A lo largo de estos 11 años se crearon comisiones de gramática en todos los países hispanohablantes. Hubo reuniones. Imagínense que ya saben que el español ocupa una gran extensión en América, de modo que estas reuniones, pues, que eran periódicas, se celebraban sencillamente de vez en cuando y el resto del tiempo trabajábamos por correo electrónico. Este es un proyecto muy caro, ya pueden imaginar que poner en común el trabajo de tantas personas y reunirse con frecuencia a lo largo de estos años, pues implica un gran número un coste elevado. Bueno, pasaron 11 años, en el año 2009 publicamos los 2 primeros volúmenes, Morfología y Sintaxis, y que hoy están de acceso libre en la red, de modo que cualquiera puede entrar en la página de la Academia y consultarlos. El año siguiente la versión manual, un solo volumen, el año siguiente la versión escolar, que llamamos básica, en formato de bolsillo. Yo no soy partidario de simplificar demasiado. Ustedes saben que cuando se resume en exceso, uno acaba desvirtuando los contenidos, y esto es peligroso siempre, de modo que esta es una obra que está en el límite entre lo que es resumir lo esencial y la simplificación, que podía ser excesiva. Yo creo que no, que la gramática básica mantiene los contenidos fundamentales. Nos han propuesto versiones todavía más breves y hemos dicho que no, que hasta ahí podemos llegar. Es decir, que 600 páginas en formato de bolsillo ya es más que suficiente. En 2011 se publicó el volumen de Fonética y Fonología y también el DVD al que he hecho referencia antes. La nueva gramática, como les decía, es una obra colegiada, es una obra colectiva, elaborada por las 22 academias, 23 contando la española. Y aún así intervinieron como consultores y como redactores un buen número de lingüistas no académicos, de modo que contamos con especialistas de la universidad. Y el trabajo fue complicado porque había que armar todo eso en un solo proyecto, textos de diferente procedencia y autoría, materiales muy distintos. Y creemos que el resultado pues, fue aceptable, que hay un grado que la obra es coherente y el tono descriptivo es el mismo. De hecho, uno abre la nueva gramática por cualquier lugar y nota el mismo tono descriptivo, aunque un capítulo está escrito a veces 6 años, 7 años, 8 años antes del capítulo siguiente. Creo que está bastante cuidado el tono descriptivo de la obra. Es descriptiva a la vez y normativa, y luego dedicaré unos minutos a explicar por qué eso no es contradictorio, porque puede ser a la vez descriptiva y normativa, no hay contradicción. Dedica, como ya he dicho, especial atención a la variación por oposición a otras gramáticas del español, las gramáticas académicas,
hay que decirlo claramente, apenas recogían el español americano, que es el español mayoritario. Este punto también es importante. La posición que manejamos no es español de España frente al español de América, por la sencilla razón de que el español de América no existe como unidad paralela al español de España. Las diferencias entre el español de México y el de Argentina son mayores que las que existen entre cualquiera de los dos del español de España. De modo que la oposición que manejamos es... edo berezitua den Espainiera. Horixe da guk darabilgun oposizioa. Eta ez Espainia-Amerika. Beraz, sintaxia edo morfologia herrialde guztietan berdin abiltzen baldin bada, horrela markatzen dugu, baina beste kasuetan marka hori erazten zaio. Ez dauka formalizaziorik, baina kortxeteak, etiketarik gabeko kortxeteak erabiltzen ditu segmentuak sortzeko eta unitate morfologikoak eta sintaktikoak markatzeko. Eta errepasoak eta laburpenak egiten ditu formologiaren eta sintaxiaren gai nagusien inguruan. Kritikak izan ditugu, bibliografioarik ez dugulako txertatu edizio honetan behar bada hurrengoan bai hori erantziko dugu. Gurea ez da gramatika teorikoa, baina noski ikerketa teorikoa, gaur egungo ikerketa edo azterlan teorikoa kontuan hartzen dira. Noski, gaur egungo gramatika bat da. Egungo gramatika da. Bibliografian eztabaidatzen den hori ikusten da hemen testu honetan, hori argi geratzen da testuaren barruan. Gai polemikoei aurre egiten die, askori etzaio gustatzen horretan sartzea, erantzun bakarra eskatzen da, baina gramatikan gai eztabaidatsu asko daude. Akademiek ezin dute erantzun bakarra eman. Esan behar da, gai konplexua dela eta ze jarrera dauden, horren berri eman behar da. Eta ezin dugu esan, hau da aukera egokia, aukera bakarra. Teologo asko dago, baina azken batean aita santuak esaten du zein den azken hitza. Tira, hau ez da teologia, gramatika beste gauza bada, eta polemikak egon badaude, eztabaidak egon badaude, eta bere horretan eztabaidagarria den horren berri ere eman behar da. Espainiera deskribatzeko gramatika orokor gisa ulertzen da gurea. Erreferentziazko gramatika gisa hartzen dugu irakasleentzako, ikasleentzako eta akademikoentzako ere bai. Nabardurak ematen saiatzen da, eta ez bakarrikan erabilera katalogo bat. Gramatika batean xehetasun asko eta asko, nabardura asko eta asko daude. Eta zentzuari erreparatu behar zaio beti edozien dela ere aztertzen den egitura. Horretarako, gauza horien berri emateko denbora behar da, horiek aztertzeko denbora behar da. Ez da, esan bezala, erabileren katalogo bat. Tradizioaren eta modernotasunaren arteko oreka bat bilatzen dugu, ez da erraza izaten. Gure ustez, gramatika hau gaur egungoa da, baina noski badaude zenbait kontu tradizioari begira mantendu direnak. Gramatika tradizionalak autore bakarrarenak izaten ziren, baina gramatika modernoek horrelako ikerkuntza kontemporaneoaren sintesi moduko bat ekartzen dute. Ez da autore gramatika bat, baizik eta sintesi erakargarri edo erabilgarri bat eskaintzen duena. Beti markatzen ditugu edukiak gramatikalak, zuzenak edo ez gramatikalak, ez zuzenak diren, hori beti aipatzen dugu gure edukietan. Zuzenak ez diren erabilera horiek aipatzen dira, nola ez. Entendemos que la incorrección es una valoración del prestigio o el desprestigio que objetivamente presenta la construcción
dado que las secuencias agramaticales no están atestiguadas y nosotros usamos el asterisco como se hace en la mayor parte de las obras contemporáneas. El uso del asterisco es importante en cualquier... Asteriskoak erabiltzen dira, hori garrantzitsua da, ze hor ikusten dugu sistema restriktiboa dela, murriztailea dela, eta balio euristikoa daukalako. Gure kasuan, obraren kasuan, agramatikalak diren edukiak markatzen dira asteriskoren bitartean, eta ez okerrak direnak. Inoiz ez dugu esaten inkorrektoa denik, okerrekoa denik erabilera bat edo egitura bat, eduki bat. Nundik sortzen ditugu edo nundik lortzen ditugu datua ba, korpusetatik eta beste batzuk guk eraikiak dira. Hori horrela izaten da gramatika tradizional gehienetan. Iturriak, gehienak idatziak dira, prentsatik, literaturatik, zientzia testuetik, mundu zabaleko aldizkariak, egunkariak erabili ditugu. Zientzia testuak ere baditugu, testu zientifikoak ere baditugu, eta ahozko batzuk ere bai, gutxi batzuk ere bai. Adibide dagokienez, 40.000 inguru dauzkagu, hoien erdiak testuetatik datoz, eta besteak berriz sortu egin dira, ad hoc sortu dira. Ia 4.000 lanetatik, testuetatik etorri dira, adibide horiek, aipuak ia 20.000 dira, eta esan bezala, egunkariak eta aldizkariak erabili dira, adibideak erauzteko 307 inguru guztira, eta iturri horien aipuei dagokienez 3.000-tik gora dira. Gramatika berria 3 bertsiotan argitaratu zen, referentziazkoa, ia 4.000 orrialde dituena, 2009an, profesionalei zuzendia da, gero eskuko edo manual bertsio hori, ia 1.000 orrialde dituena, 2010koa da, eta oinarrizko edo 3. bertsio hori 305 orrialdekoa, 2011koa da, eta hori ikaslei zuzendutakoa da, eta formakuntzarik ez duen jendeari, adibidez, batxilergo mailan erabili daitekeena, izango litzateke 3. bertsio hau. Ez dugu gehiago simplifikatu nahi, uste dugu horraino bai obraren esentzia edo oinarria edo edukia mantentzen dela moduinean, baina hortik berago ez dugu joan nahi. Edukiak mantendu behar direlako. Gogora ezagun 3 eratako gramatikak daudela autorei dagokienez, egilei dagokienez. Egile bakarrekoa, egile anitzekoa eta kolektiboa. Egile bakarrekoen kasuak lirateke Alarko Senato Gibirena edo Martinetera, tradizionalak dira. Egile anitzeko gramatikan kolaboratzaileek, egileek eta erakunde parte hartu ohi dute, eta orduan horrez da jakiten atal bakoitza nork idatzi duen. Eglu horietakoa izango litzeke 7 liburukinetan sortu dena. Eta gaur gehien erabiltzen dena, da hor ikusten dena, era berekoa. Quirk, Greenbaum, Leach eta Starvikek sortu zuten 70. hamarkadan, egile guztiek dana sinatzen dute, ez dakigun nor zer idatzi duen, eta horrelakoa da baita ere gurea eta katalanena ere, erakundeek sortutakoak. Hemen 2 egile besterik ez daude, baina honetakoak izango lirateke. Kolektiboak, gramatika kolektiboetan egile ezberdina dauzkagu eta bakoitzak bere atala sinatzen du. Eta hori izango litzateke gaur egungo handbooks izenekoak, ezta? Eta hor dauzkagu, hemen dauzkatzuen italiarrau, duela 20 urte guk koordinatu genuen beste hori, hor urdin hori, gero katalan
kontemporaneoa ere era honetakoa da, eta portugesaren gramatika ere bai bukatu gabe dago, 3. liburukin bat falta da, baina oso interesgarria da, eta era honetakoa litzateke baita ere. Kolektiboak esan bezala, egile bakoitzak bere atala sinatzen du, eta gero koordinatzaile batzuk daude. Jose Ignacio Ualderen gramatika talde honetakoa litzateke, eta baita gramatika da lingua portugesa beste hau ere. No se oye. Bueno, orain ja, ahotsa june egin zaigu erabat, beraz, orain bai ezin dugula, itzulpenik eskaini. Libros de texto, refiero a tratados de gramática. Apenas se escriben porque están siendo sustituidos. Nada. A una librería de medicina, porque no existen. Usted puede comprarse un tratado de medicina interna, o de medicina geriátrica o de medicina familiar, pero no pueden comprarse un tratado de medicina porque ya no existen. También puede comprarse un tratado sobre un órgano, por ejemplo el pulmón o el riñón, o sobre un sistema, por ejemplo el digestivo. Pero me siguen, ¿verdad? No pueden comprarse un tratado de medicina porque ya no se hacen tratados. Bueno, tratatuen etorkizunaz ari gara. Tratatuak jada ez dira egiten bere horretan, azterlan zehatzak baizuk. Bueno, gure dagokigunez ere, uste dut bide horretatik goazela, ez? Medikuntzan gertatzen den bezala, bide bera hartuko dugu. Baina, bueno, gai honek eztabaida gehiago eskatuko luke. Egitura hori dagokionez, gramatika berrianeko tradizionala da, hasierako kapitulu bat daukagu, atal bat daukagu, eta hor zenbait gai aipatzen dira. Puzzlearen zatiak hemen ematen dira, hau da, lehenbiziko atala, hor bai. Morfología que tenemos. Gero morfologia dator, hor 10 atal dauzkagu, bi derivazioari emanak, bueno, nahiko ohikoa, eta atal nahiko zabalak dira, nahiko luzeak dira, beraz azterketa oso zehatza da, baina aurkibidea nahiko tradizionala da. Gero sintaxian 21 atal dauzkagu, hemen ere egitura tradizionala, artikulu definitua eta indefinitua, izena, kuantifikatzaileak, 2 ataletan. Bueno, aditzari 6 kapitulu eman dizkiogu, modalidadeari ere bai, infinitiboa, gerundioa, aditz perifrasiak eta bar, bueno, bere ikusten duzuen bezala, nahiko klasikoa, nahiko tradizionala da. Gero, xehetasun maila hori ez da tradizionala, asko zabalagoa baizik. Gero, sintaxi harremanak 8 kapitulotan, 8 ateletan hartu ditugu, tema, rema, topikoa, fokua, hori dana, bueno, horiek oso garrantzitsua dira euskeran, baina baita espaineran ere, eta atal hori ez dugu lehen inoiz txertatu, kasu honetan oso zabala da. Gero sintaxi egiturak ere baditugu 8 ataletan. Bueno, berriz esango dut, egitura nahiko tradizionala. Gai asko ukitzen ditugu gramatika klasikoetan ageridinak, baina baita bestelako batzuk ere, horietan aipatzen ez direnak, zergatik, besteak beste kontzeptu modernoa direlako. Tradizioan aurre ikus zitezkeen, baina ez ziren oraindik gertatzen, adibide batzuk. Gramatika tradizionalean kuantifikazioa ez da aintzat hartzen, edo egitura informatiboari, edo izen ordain atonoen posizioari, alderdi lexikoari, aktion sartizenekoa, edo predikatu inakusatiboei, horiek guzti ez zaie arretarik jartzen.
hizketa jardunak edota egitura konparatiboak eta superlatiboak, horrelako gauzak ez dira gramatika tradizionaletan aipatzen, gurean berriz luze zabal aztertzen dira. Orain aldagarritasunari erreparatuko diot, baita arauari ere. Bueno, hau beti kontzeptu polemikoa da. Nik esango dizu zer egin dugun eta zen nolako irizpide erabili ditugu. 3 aldagarritasun modu ezberdintzen ditugu. Hau gurea ez da gramatika historikoa, baina ezinbestekoa zaigu zenbaitetan historia aipatzea. Aldagarritasun diakronikoa, geografikoa eta soziala. Hoiek ezberdintzen ditugu, baita aldagarritasun diafasikoa, registroena eta bar, eta aldagarritasun diastratikoa. Adibide bat emateko, badakizue mesekaio esaten duen jendea badago. Pertsona hoiek ez dira aldatzen interlokutearen edo registroaren arabera. Mesekaio esaten duen horrek beti esango du. Horrek esan nahi du hor soziolektoa dela gakoa eta ez dela diafasikoa. Beste batzuk lagunarteko hizkuntzaren baitakoak dira, baina gero hitz horiek edo egitura horiek ez ditugu erabiliko erregistro formalean. Beraz, aldagarritasun diafasikoa eta diastratikoa ezin dira nahastu eta hori aldiro nabarmentzen dugu. Aztertu ditugun ingurua Mexiko, Amerika Ertaina, Antilla, Karibe, kontinentala, Anden ingurua, Txile, Estatu Batuak, Espainia, hemen hoietako adibide batzuk ikusiko dituzue, azpimarratuta. Peruri dagokionez, kostaldea eta barrualdea. Peru, Paraguai, aipatzen dira, beste hauetan. Bueno, saiatzen gara oso zehaz jokatzen adierazteko nun zer esaten den eta zer erabiltzen den. El español popular hablado en Asturias, Asturian hitz egiten den lagunarteko espainera. Bueno, hori da ematen dugun xehetasun maila, edo bestea daukagu yukatekoa, lagunarteko yukatekoa, bueno, Yukatanen hitz egiten dena, eta bar, eta bar. Beraz, aldugun guztietan, zein gurutan hitz egiten dan aipatzen dugu, urrengo adibide honetan adibidez, zona noroccidental de España aipatzen dugu. El jarrón rompió esaten da Asturiasen, eta las manzanas pudrirán, nik esango nuke, las manzanas se pudrirán, ezta? Erromantzeak, hizkuntza erromantzeak bai aipatzen dira, portugesaren kasua edo frantsesarena, adibidez ez alemanari eta bar, baina bueno, logikoan dirudi erromantzen arteko orkatzen lan hori egitea, eta hori egiten dugu. Gero, minutu batzuk hartuko ditugu galdera honi erantzuteko. Nola izan diteke gramatika bat aldi berean deskribatzailea eta arautzailea, ez? Badirudi bata edo bestea aukeratu beharko nukela. Bueno, guk uste dugu era bat bateragarria direla bi gauzak. Zergatik, araua deskribapenaren aldagai moduan hartu daitekela. Soziolinguistek prestigioa ematen diote edo kentzen diote egitura bati erabilaren arabera. Soziolinguista batek esan dezake adibidez, oso eskoloratua ez den hiztun batek erabiliko du espresio hau. Guk ez dugu horrela erabiltzeko. Esango dugu hori ez erabiltzea komeni dela. Hoiek dira gure argudioak. Alegia, aztertu ditugun egitura hoiei buruz hitz egiteko zehazki azpimarratzen dugu. Noski, balorazio horiek egiterakoan akademiak okertu daitezke, oker egon daitezke, baina datu objektiboak dira hor daude, eta horregatik gomendio batzuk egiten ditugu, egitura horiek erabiltzeko edo ez erabiltzeko. Gure balorazioa da, prestigioaren eta prestigiorik ezaren inguruan.
Vicente García Diok esaten zuen soziolinguistika zela dialektologia, baina zutik jarrita. Interesgarria da. Ez da, alegia, aldagarritasunak ez dauka zer ikusia soilik geografiarekin. Guk aldaeran gehiago erantzi behar ditugu. Ez da nahiko esatea, halako herrialdetan erabiltzen dela esatea. Ez, gainera esan nahi dugu, erregistro jakin batean erabiltzen dela, beste arlo batzuetan bai, bestetutan ez, eta bar. Baina, esan dakoa, araua da aldagarritasun horren adierazpenetako bat. 21. mendean ezin dugu autoritatearen irizpide horrekin lan egiten jarraitu. Gizartearen erabileran zentratu behar dugu autoritateaz edo prestigioaz hitz egiteko. Hori polemiko izan daiteke, baina uste dugu objektiboa dela eta ezinbestekoa dela. Gure gramatikan gomendioak egon badaude, eta uste dugu errespetuzko tonu bat erabiltzen dugula. Beti izaten dugu, gomendatzen da hau erabiltzea, edo gomendatzen da beste hori ekiditea ez erabiltzea, eta beti errespetuz jokatzen dugu. 1973ko gramatikan horrelako gauzak aurkituko dituzue. Afectación pedantesca de una construcción, solecismo plebeio de tal y cual. Tira, hori ez da onargarria. Gaur egun orduan ere etzen izango, 1973an etzen izango, baina orain ez. Hori aztertu nuen, eta enituen kasu asko aurkitu, pixka bat salbuespena izan liteke, baina orduan ere akademiak aldatu azulan egiteko modua, eta deskripena nahiko objektiboa zen, baina, noizean behin horrelako espresioak txertatzen dituzten gaur onargarriak ez direnak. Hemen dauzkatzua adibide batzuk. 5 minutu dauzkat, gauza batzuk alboan utziko ditut orduan. Hemen ikusten duzuen, nola hizkuntza klasikoan agertzen den egitura, baina hala ere ekiditea gomendatzen dugu. Hauxe da tonua, ez da egoki jotzen, ez da zuzen jotzen, hau eta bestea, edo egitura hau ere zuzena da. Ikusten duzue, zen nolako tonua dagon. Miembra hitza aipatzen dugu, hor esaten da, gertaeraren bat ezagutzen dela, baina ez dela gomendatzen, eta esan bezala horiek dira formulak, whiskizes, kakaueses, horiek danak dokumentuta daude, baina ez dira gomendatzen. Azkenean, zuzen gauza bat izatea edo ez izatea gradu ezberdinetan, maila ezberdinetan gertatu daiteke. Estoy seguro de que esan beharrean hori gerta daiteke lagun artekoan, eta horrek ez dauka alako desprestigiorik edo, baina beste muturrean kual o kuala, kualos eta barra erabiltza hori bai landa hizketan dokumentatuta dago, baina erabateko desprestigioa daukate, beraz, erabat bazter utzi behar da. Graduak daude, beraz, valorazio hietan, balioztatze hietan. Hau alde batera utziko dut. Estimazio normatiboak aldatu daiteke maila geografikoan. Iraportabako esan dezaket espainolez, baina hori Amerikan horrek ez du ondo maten. Eta alderantziz, beste kasunetan, ja se los dije, hori hemen ez genuke onartuko. Habían demasiado personas, konkordantzia horiek ohikoak dira Amerikan, Espainian baino. Entre más lo estudio, menos lo entiendo, horrelakoa, ohikoa da, eta ez dago desprestigiorik Mexikon, baina bai Espainia. Hori guztia deskribapenaren parte da. Amerikan a María no le creyeron, erabiltzen da Amerikan herrialde guztietan, hau Espainian oso arraro egiten da. Guk nola creyeron, esango genuke akusatiboa dalako, gure kasuan Amerikaren kasuan datiboa da. Beraz, Amerikar bati, Maria no la creyeron, laísmo bat iruditzen zaio, eta alderantziz, ezta? Beraz, aldagarritasun horien berri jaso behar da, eta argi uki behar dugu, herrialde batean oso gaizki ematen duen adibide bat bestean oso ohikoa izan daitekela.
erreakzio emozionalak daude, beti, erantzun emozionalak daude beti, ez? Norbaitek esaten duena, ze gaizki ematen duen horrek larrira, esan behar zaio, bai, behar bada zuri gaizki emango dizu, baina beste leku batean, bai. Hemen beste adibide bat ekarri dizuet, italieraren kasu bat, adibidat, se me ha blokeado esateko, han mi si he blokato esaten dute, beraz berriz ere aldagarritasuna dago. Nada más, llegar nada más terminar. Hau Espainian erabiltzen da, baina Amerikan ez. Horregatikan, guk pentsa dezakegu unibertsala dela, baina azkenean gogoratu 110% Espainia bizi garenok bakarrik erabiltzen dugula. Amerikan ez, apenas llegue, ni ben llegue, recién llegue, erabiliko dute. Horregatikan, gure gramatikan, esango dugu, en España se utiliza, Espainian erabiltzen da, eta bar, eta bar. Valorazio, beraz, faktore, pertzepzioen arabera ere egin daiteke. Txiletar askok ez dakite pronto jubilare bezalako egiturak han besterik ez direla erabiltzen. Haie pentsatuko dute unibertsala dela, baina ez. Te lo vivo repitiendo bezalako egiturak berriz Amerikan oso ohikoak dira, orokorrak dira, baina hemen oso arrarok egiten zaizkigu. Bukatzera noa. Bai, hemen perifrasiak ekarri ditut. Oso labur, pare bat minutuan edo minutu bakarrean azaldu nahi dizuet zergatik erabiltzen dugun lengua kulta, hizkuntz jasoa esapidea. Eskolatuak esan nahi dugu horrekin, ze lengua kulta ez da lengua inkultaren kontrakoan, baizikete kultibatua esan nahi duen kulto hori erabiltzen dugu guk, alegia zerbait ikasi duten, eskolan ikasi duten hoiei egiten zaie erreferentzia, eta hizkuntza horre egiten zaio erreferentzia. Zenbaitetan esaten dugu hori egiten saiatu behar dela, eta maila diastatiko eta diafasikoak ezberdintzen saiatzen gara beti. Gatozen ondorioetara, hasteko. Erakundeen gramatika modernoa konplexuak dira, eta 3 aldagai hartu barituzte kontuan zientzia lingustikoa, heziketa eta komunitateari egin bat zaien zerbitzua. Erabiltzen ditugun unitateak bibliografia espeziatuan berezituan daude, baina gure lanek zerekin ezitzaile bat daukate. Eta horregatikan zientzia linguistikoa erraztu egin behar dugu, eta kontuan izan behar dugu denengan heldu nahi dugula. Gero, araua ikusi daiteke deskribapenaren aldaera moduan, eta hor prestigioak eta desprestigioak du zer ikusia. Gramatikek ez dute beti asmatuko horretan, baina hori egin behar dute ezinbestekoan. Gero, aldagai historiko, geografiko eta soziolinguistikoak erabili behar dira, baina horiek ere aldatu daitezke eta gradu ezberdinetan eman daitezke. 21. Mendean zuzentasuna ez da, zuzentasuna erabakitzeko ez da kontuan hartuko bakarrikan autoritatea akademiarena edo idazleena. Eta bukatzeko jende askok uste du gramatika berritzen direla hizkuntza aldatzen dela, horregatik bakarrik, hori egia da, baina hizkuntza baino gehiago aldatzen gara gu geu. Eta guk tresna berriak aurkitzen ditugu hizkuntzak aztertzeko, balorazioak ere aldatzen goaz, modu berriak txertatzen ditugu gauzak ulertzeko. Esan bezala, hizkuntza aldatzen doa, baina gu askoz gehiago aldatzen gara. Eta hori guztia kontuan eduki behar dugu. Besterik ez, mila esker. Gracias a ti, Ignacio. Ahora continuaremos con nuestra segunda ponente, con Gemma. Bigarren izlaiarekin jarretuko dugu, Gemma Rigau. Gemma Rigau, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko katedraduna da. Bai.
berak bai katalanaren inguruan eta batez ere hizkuntzalaritza teorikoaren inguruan lan handiak egin ditu, aldizkari importanteetan argitaratu ditu bere lanak eta oro har hizkuntzalaritzaren munduan aitortzen zaio hainbat ekarpen egin izana. Eta gaur ona gonbidatu dugu Institut de Estudis Catalanseko sekzio filologika, beraz Euskaltzaindiaren parekoan gramatika batzordeko buru delako, sekzio filologika horretan buru orde ere bada, eta berak parte hartu zuen laguntzaile moduan gramatika del katala kontemporani lehen aipatu ditudan 3 tomo hoietan, 2002koak edo sok respaldimanago, eta bera gramatika batzorde buru bezala, bera izan da arduradun nagusietako bat 2016an argitaratu zen gramatika dela lengua katalana. Eta, nik 3 eskatu nien harremanetan jarri nintzenean kontatzeko pixka bat zer diren 21. mendeko gramatikak, nik uste dut oso argi utzi duela hori Ignacio Boskek, espainolari dagokionez, orain entzungo dugu zer dion Gemak katalanari dagokionez. Benvinguda i moltes gràcies. Moltes gràcies, Miren. Eskerrik asko, Miren. No. Perdón. Egunon. Quiero empezar felicitando a los miembros de la... Hasi nahi dut Euskaltzaindiako kideari esker zorionak ematen, 100 urte bete dituelako erakundeak eta euskera hain ondo erabiltzeagatik eta erabilera egokia egiteagatik zorionak. Era berean eskerrak ematen ditut 20. mendeko gramatikari buruzko jardunaldi akademiko honetara gonbidatu nagoetelako eta aukera ematen digatelako gramatika de la lengua catalana del Institut de Estudis Catalans aurkezteko. 2016an argitaratua eta gramatika normatiba ofizialari errelebo hartu ziona Pompeu Fabra hezkuntzalariak idatzia eta Institut de Estudis Catalansek argitaratu zuena 1918an. Institut de Estudis Catalans 1907an sortu zuen Bartzelonako diputazioko presidenteak. Helburua zen egitura bat izatea katalanaren kodetzea eta ikerketa orokorra egiteko. Institut de Estudis Catalans delakoak 5 atal ditu. Horietako bat atal filologikoa da. Eta bere eginkizuna da hizkuntzaren akademia izatea, horrela eskatu baitio Institut de Estudis Catalansek. Hizkuntzaren kodetzean Pompeu Fabrak eginkizun funtsezkoa izan zuen. 19. mendeko 2. erdialdetik aurrera katalanak suspertzea bizi izan zuen kultura hizkuntza gisa eta arauak behar zituen. Pentsazazue horretan idazle, aldizkari eta editorial bakoitzak bere ortografia zuela. Beraz beharrezkoa zen arauak partekatzea lurralde guztien artean eta eredu bat izan zetin garai hartan hizkuntza literarioa deitzen zen horretan, hau da hizkuntza idatzi kultua. Pompeu Fabrak eman zituen lehen arauzko proposamenak. Fabraren lana etzen batera erreza izan. Tensio asko zeuden institutuaren barruan eta kanpoan eta kritika oso zorrotza jaso zituen bai kontserbadoren artetik, katalan arka izantearen aldekoak baita Bartzelonatarren aldetik. Nahiago baitzuten ara esparla zen katalana, orain hitz egiten denak. Baina Fabrak prestigio handia hartu zuen agintaritza akademiko gisa. Castellanismotik garbitu zuen katalana, hitzen jatorri etimologikoa aztertu zuen, eta katalanaren dialektoi erreparatu zen. Kontuta saiatzen zen izaten hizkuntza historikoa eta hizkuntza bizia. Bere lanen artean, gailentzen dira normes ortográficos 1913koak, la gramatika katalana 1918koa eta el diccionario general de la lengua catalana 1932koa. Lan horiekin Fabrak ezarri zuen gerra zibilaren aurretik katalanaren kodetzearen oinarriak. Honekin guztiarekin, Fabraren kodetze lana ez da multzo itxi eta mugiezin bat. Gaur egun askoz ere informazio gehiago dugu dialektoi buruz, Fabrak bere garaian zuena baino gehiago. Eta hizkuntza guztiak aldatu egiten dira erabileraren poderioz eta denboraren poderioz, katalana ez da salbuespena.
hizkuntza bakoitzaren maila bakoitzean badira hitzak eta eraikuntzak galdu egiten direnak eta arkaismotza jotzen direnak, beste batzuk berriz egonkor mantentzen dira eta beste batzuk aurrera egiteko gogo bizia erakusten dute. Alderdi linguistiko batzuetan txandakatzeak badaude edo diferentziak daude dialekto berritzailearen artean eta kontserbadorenen artean, eta horregatik egon daitezke erregistro edo estilo desberdinak. Hala ere, kontutan izan behar dugu, katalanaren kasuan bilakaera hau espainolaren presioak eragiten duela nagusike. Zentzu batzuetan beraz, beharrezkoa izan da Pompe Fabraren lana argitaratzea. Horrela, Diccionari de la Lengua Catalana, 1922an izan zuen bertsioa eta gero etengabe berritzen da online. Horrek Diccionari General de Lengua Catalana berritzen du. Eta ortografia katalana opuskuluak, 2017koak, normes ortografikez egiten zaien ukituak eta aldaketak biltzen ditu. 1903 aurrera. Eta gramatika de la lengua catalana delakoak 2016koak, gramatika katalana Pompeu Fabrak publikatu zuenaren erreleboa hartzen du. 1918an argitaratu zuen eta institutuak birra argitaratu zuen 7. aldiz 1933an. Gaur egungo gramatika lan instituzionala kolektiboa da. Eta lan partekatu eta adostu bada erabiltzaileen beharrei erantzuna emateko. Joan Solak esan zuen bezala, lan honezko zuzendariak eta bere irakasle gisa eman zuen azken eskolan, 2010ko ekainean, esan zuen, nahi dugu gramatika hau, gramatika bat izan da digorantz doazen belaunaldientzat eta ez badoazen belaunaldientzat. Azken batean, zioen beraiek dira gazteak, hizkuntzaren etorkizuna. Hitz egin dezagun orain gramatika honen ezaugarriez eta ikus dezagun nola antolatzen dugun. La Comisión de Gramática de la Sección Filológica. Atal filologikoaren gramatika batzordea arduratu zen gramatika diseinatu eta garatzeaz. Batzorde honek eztabaidatu egin zituen auzi gramatikalak eta idazleek eta zuzendariek lantzen zituzten atalak edo gaiak aztertu eta eztabaidatu zituen. Hau da, Joan Sola zendu zen arte, Manuel Pérez Saldaña eta ni neu. Zuzendariek beti gramatikako bulegoaren teknikarien laguntza izan genuen datuak bilatzeko, bibliografian sakontzeko, txostenak egiteko eta azkenean gramatikari tankera fisikoa eman ziotenak. Lehendabizi proposamenak eta gero ondoren gramatikako batzordeak onartu zituen atalak pasatu egiten ziren atal filologikora eztabaidatuak izateko eta egokizenez gero onartuak izateko. Prozesuaren amaieran, sekzio filologikoak nekatu ginenean, gramatikaren testu osoa kontsultatu ahal izan zuen, eta baita ere azken onarpena emateko beharrazko ziren arauzko berritasunak ere aztertu zituen. 2016ko irailean, Institut de Estudis Catalansek bere 5 atalak testu osoa izan zuen eskura, eta garai bat izan zuten, denbora bat izan zuten, iruzkinak eta oharrak egiteko. Ulertzen da, beraz, lan instituzional batek adostasuna bilatzen duena eta hizkuntzaren egituraren multzo osoan ikuspegi bat eman nahi duena mantxo egiten den lan bat dela. Eta mantxotasuna handitu egiten da, zuzeneko ikerketak egin behar baldin badira, fenomeno gramatikal baten helmena ezagutzeko edo egitate dialektor baten mugak. Hizkuntza romanikoen datuak eta bibliografia bilatu behar izan zen, baita ere eraikuntza sintaktiko batzuk badiren idazle honenen artean. Hemen aitortu beharra dago oso erabilgarria izan zitzaigula Institut de Estudis Catalansen korpus textual informatitzat dela lengua katalana erraz konsultatu diteke institututen portaletik ataritik testu literaturarek dituen seguak eta baita testu administratiboren batere, baina ez dugu aldizkarietatik bildutako testurik. Oso onuragarria izan zen ere gramatikarentzat
30 kanpoko adituen laguntza izatea. Txostenak idatzi zituzten auzi gramatikal oso zehatzen inguruan, edo herri bisitatu egin zituzten obraren atalak. Haien oharrak eta iruzkinek lagundu ziguten testua hobetzen. Esaten ari ginen bezala, Ignaziok esan duen bezala, gramatika guztiak bere garaiaren emaitza dira. Eta une bakoitzeko hizkuntzalaritzaren egoera eslatzen dute. Hori nabaritzen da Fabraren gramatika katalanan eta gaur egungoan bai. Gertakari honen ondorioz gramatikak desberdinak dira. Gaur egungo gramatikak kontutan hartu ditu hizkuntzalaritzaren azken garaiko aurrerapenak, artikulak, monografiak, tesi doktoralak eta katalanari buruz argitaratutako liburuak. Eta batez ere gramatikal katala konponaniren 3 aleak izan ditu. Joan Solak zuzenduak. Obra hau beti zor izan diogu beti gramatika honi. Horan ez daukata argazkia, baina ikusi duzuen. Baita ere aitortu beharra dugu lagundu egin zigula asko Ignacio Boskek. Pello, Joan Sola ikustera joan bazen, Joan Sola, Ignacio Boske ikustera joan zen, Ignacio Boske zion esan, ez dakizu no sartzen zen ez urteak, zeraman zaten sartu zaitezte hor. Eta ikusi izan zuen nola ebazten zuten raeko gramatika, eta horrek asko lagundu digu. Naiz eta guk katalanik ez izan itxasoz bestalde. Badago beste alde garrantzitsu bat bi gramatiken artean, Pompeu Fraban eta gaur egungoaren artean, Fabrarena egile obra bada. Eta institutuak bere egin zuen eta argitaratu zuen 7. aldiz 1933an, baina egile batena zen, baina gaur egungoa esan dugu jadanik erakunde baterena da. Gaur egungo gramatikaren egitura eta Fabrarena 18koa desberdina da ere bai. Fabraren kasuan fonetika eta fonologia lotuta doaz ortografiarekin, eta hori sarreran lantzen da. Eta obraren edukia morfosintaxisari eskaintzen zaio, 108 horri besterik hartzen dituenak, baina gaur egungo gramatikak ez du ortografia lantzen. Beste okuspulo batean agertzen da. Gaur egungo gramatika askoz ere sakonagoa eta ñabardura gehiago ditu. Eta askoz ere multzo ikuspen egokiagoa du. Hizkuntzaren egiturari dagokionez, beraz, gramatikaren ohiko parteak ditu, fonetika, fonologia, morfologia eta sintaxisa. Egia esan, garrantzi handia ematen dio sintaxiari, 74 hartzen du. Eta ohar batzuk ere sartzen ditu alor semantikokoak eta alor pragmatikokoak. Beraz, gramatikak katalanaren hotsen berri ematen du. Sistema bokalikoa, konsonantikoa, nola kombinatzen diren hotsak silabetan eta silabakitzetan. Taulak ditu, zerrendak ditu eta bar. Gramatikak ere, arreta ematen dio, eta hau interesgarria da, eta berria esango nuke, behintzat katalanarentzat. Arreta ematen dio esaldiaren intonazioari, batez ere informatiboki markatuenetan. Esate baterako, gramatikak erakusten digu, guk nahi balin badugu, harridura bate esan, adibidez gure solaskideak duen adiskidein inguruan, kims, amix, ketings, hoiek lagunak dituzunak, nahi baldin badu, esan zemotatako lagunak ditun, esan irabiliko du intonazio bat edo beste. Hau da, intonazioa aldatu egiten da, kontutan hartzen balen badugu lagunen kalitatea ona dela edo txarra dela. Hemen ikusten duzuena negatiboa da. Kings amix ketengs, kings amix ketengs, kings amix ketengs. Bestean, esan genezake, obezen nuke beste lagun batzuk izatea. Eta hor, bestean ikusten da, estimatu egiten dituzula. Galderazkoetan oso interesgarriak katalanean eta dialektoetan ere interesgarria izan da gai hauetan egitea. Morfologiari dagokionez, deskribatu egiten da nolakoak diren hitzak, morfologia flexiboa, derivatiboa eta noski pronombre, izen ordain, atono edo klitikoen formak eta funtzioak. Eta nola kombinatu daitezken ikusiko dugu adibideren bat. Eta hitzak kombinatu egiten dira esaldietan eta esaldi motetan. Horri alde asko eskaintzen zaizkio sintaxiari, gramatika tradizionalak ez dutelako normalean landu. Gramatika esaten dugu adibidez,
aditz jakin batzuk osagarriek izan barituztela, eta baita ere adierazten digu ea osagarri hoiek gain ulertu daitezken edo ez. Esate baterako, olorar aditza. Olorar da sudretek aizea hartzea usain bat antzemateko. Gramatikak esango digu aditz agentibo transitibo bat dela. Bertsio ez agentiboa izango litzateke azerken egiten dena fe olor o fe pudor. Usaina ona balin bada fa olor, eta usaitxarra balin bada fa pudor. Pudorrek ez du inolako zerikusirik Espainierako pudorrarekin. Beraz, gramatikak esango digu, olor aditzarekin objektu zuzena behar dugula, baina objektu zuzen honek presente egon behar du. Ez adierazteko usaina txarra edo gaiztua denik. Gramatikak ez du asteriskoa erabiltzen, baina gramatikoak esaten du ez dela posible katalanaz enpere olora esatean. Gasolina adibidez, batzuei usaina gustatzen zaie, beste batzuei hor esango nuke fa olor de gasolina o fa pudor de gasolina. Edo sento olor de gasolina nabaritzen dut, edo sento pudor de gasolina, baina gramatikak ere esan behar digu testu inguru batzuetan posible dela objektu zuzena bazter batera ustea. Esate baterako aginterarekin, imperatiboarekin orduan bakarrik erabiltzak egunik lurruna balin badukat esan zaket olora, edo no noto ez dute gasolina usainek pudore. Hau da, agentibo bada, baina aginteran, nahiz eta transitiboa izan, isildu dezake objektua. Gramatikak hori esan behar du. Baina gero, Fabran kasuan, etzegoen horrelakorik. Baina badago beste alde garrantzitsua Fabraren eta egungoaren artean. Hau da, preskripzioa formulatzeko, gaur egungo gramatika oinarritu egiten da fenomeno gramatikoen deskribapenean espainolean bezala. Ulertzen dugu ezin dela araua ezarri ez baldin bada aldez aurretik aztertzen eta deskribatzen alek eta modu zorrotzenean kodetu nahi diren fenomeno gramatikalak. Pompeu Fabrak 18ko gramatikan ahalegindu egin zen atal batzuetan horrela egiten, baina oso gutxitan egin zuen. Gaur egun hala ere gaur egungo gramatikan deskribapena da araua enuntziatzen uzten duen jaulkipen plataforma. Eta katalanean bezala ezaugarri generalak ematen dira baita ere dialektoenak eta ez bakarrik arauei dagozkienak. Ikus ezagun horien adibide bat. Gustatzen zait adibide hau jartzea erakusteko nola gramatika oinarritu egiten duen preskripzioa deskribapenean. Hau da, izenaren osagarriaren errepresentazio pronominala da. Imaginatu ezagun egoera hau. Horrela agertu bertzuen pixkanaka, baina papatean agertu da dena batera etzazu irakurri. Imaginatu, hau, txapelketa batean gaude, eta hor identifikatu behar dugu pertsonaia historiko edo fikziozko bat. Jardezagun adibide gisa jaun bat, eta guk dugun informazioa errepasatzen ari gara. Horrelako testu inguru baten esan genezake. Ya tenim molta informazio sobre aquesta cavaller. Badugu informazio asko jaun honen inguruan. Eta esan genezake. Baina, pero, encara no sabem el seu nom, baina oraindik ez dakigu bere izena. Gogoratu, katalanez, artikuluak hor jarraitzen duela, nahiz eta posesiboa egon. Baina baita esan genezake, prenkara noen, sabem el nom. Baina oraindik ez dakigu klitikoa izena. Edo esan genezake, prenkara noli sabem el nom. Baina oraindik ez dakigu haren izena. Edo prenkara no sabem el nom, besterik gabe. Baina ez dakigu izena. Lau modu dira izenaren osagarria adierazteko. Kaballerren adierazteko. Seguruenez hiztun batzuk ez dukete lauak bere kabuz erabiliko. Baina denok ezagutzen ditugu katalanaren egiturak direla. Eta gutxienez badutela kompetentzia pasiboa. Lau baliabide desberdin dira. Zeu posesiboaren erabilera, en izen ordain kritikoa, datiboaren izen ordain kritikoa li erabiltzea eta anafora zeroa. Baita ere anafora eliptikoa. Baina
Baliabide hauek ezin dira beti modu librean erabili. Badira murrizpenak maila sintaktikoan eta semantikoan, eta gramatikak azaldu egin behar ditu, deskribatu egin behar ditu, zen diren restrikzio horiek. Gramatikak adierazi behar du, eskura dauden baliabideak beti ere esaldien agertzen den aditzaren araberakoa dela. Baina baliabide hauek aplikatzeko aukerak ere izenaren araberakoa da. Eta baita ere ze posizio sintaktikoa duen. Beraz, altzar bezalako aditz batekin, altxa eta elzblazos bezalako objektu zuzen batekin, izen bat du, eta horrek gorputzaren atal bat adierazten du. Esan genezake esate baterako, el cavalier va a alzar els brazos. Jaunak besoak altxa zituen anafora zero edo eliptikoarekin, baina ezin dugu esan. El cavalier va a alzar els brazos. Enclítikoarekin. Ez da el cavalier va a alzar els brazos. Datibo reflexibo batekin. Naiz eta bai esan ezakegun, el cavalier va a alzar la camisa. Jaunak kamisa altxa zuen, elkandura altxa zuen. Eta el cavalier va a alzar els brazos. Posesibo batekin. Hau da, jaunak bere besoak altxa zituen. Hemen gramatikak esaten du posesibo zeus hori sobera dagoela. Hau da, norenak izango dira bestela besoak. Beste batenak balin badira, bai, baina beraiak balin badira, ez da beharrezkoa. Beraz, gramatikak esatu hemen sobera dagoela, baina gramatikak erakutsi behar du batzuetan, testuinguru honetan, posesiboa ez dela posible bakarri baizik eta beharrezkoa dela. Azkeneko esaldien adibidez, el cavalier va a alzar els seus brazos bronzejat y ben tornejat. Hau da, jaunak altxa zituen beso beltzaranak eta ederrak, eta bona da. Hemen ere bili behar da, posesiboak. Gorputzaren atal bat balin badu, orduan propietate bat predikatzen dut, orduan posesiboa ondo erabilia dago. Gramatikak ere adierazi behar du, badirela testuinguru batzuk, zeinetan enklitikoa eta anaforaz eliptikoak izenaren objektua adierazi dezakete, baina posesiboak ezin du. Hau da, auto bati buruz ari bagara izketan, eta gustatzen bazaigu esango dugu. Neu preguntate el preu? Galdetu duzue prezioa? Gorriz du itzulpena. Eu preguntate el preu? Eu preguntate el seu preu horrek ez. Hala ere, zendu den lagun batez ari balin bagara esan genezake. Siempre ens quedará el record. Siempre ens quedará el seu record. Beti geldituko zaigu haren oroitzapena. Baina esaten balin badugu, adibidez, hitz egiten balin badugu Parisen izan dugun egonaldiaz esan genezake. Siempre ens quedará el record. Ezin genezake esan, siempre ens quedará el seu record. Baina bai esan dezakegu, siempre ens quedará el record. Pensa genezake posesiboa bakarrik izen animatu baten edo bizidun baten objektua bakarrik adierazten duela, baina adibidez, les catedrals de Lleida i els seus tresors. Lleideko katedralak eta bere altxorrak. Hau da, ibilbide kultural baten izena edo liburu baten izenburua ere izan diteke. Ez dizateka gauza bera esatea, estilo liburuak esaten duten bezala, zeus ez erabiltzeko eta tentaldian ez erortzeko, zergatik ez dute aldatzen els tresors de les catedrals de Lleida. Ba, ez kasu honetan ez dago ondo itzulpena, ze azken izenburua egingo bagenu, ibilbide horretan erakutsiko digute Lleidako museua. Hor balin badaude katedraleko altxorrak, eta ez dugu ikusiko ez seu bella eta seu nova. Hori guztia gramatikan azaltzen da, naiz eta beste adibide batzuekin egin eta beste atal batzuetan. Oso banatuta dago. Baina, zentzu honetan esaten dugu, gramatikak oinarritu egiten duela preskripzioa deskribapen gramatikalean eta gramatika honek zehaztu eta nabartu egiten duela. Beste ezaugarri garrantzitsu bat da, gaur egungo gramatikan da, kontutan hartzen duela aldaera dialektala eta aldaera funtzionala. Aldaera dialektala nabarmena da katalanean baita ere sintaxian iz eta oso sutila izan, eta kontutan hartu behar dugu, baita ere garrantzitsua da kontutan hartzea aldaera funtzionala. Beharrezkoa da adierazpena kokatzea eta perpausa kokatzea bere testu inguru egokienean, eta non erabili daitezken. Egon daiteke egitura bat dialekto jakin batean edo registro jakin batean edo izan daiteke egitura orokor bat.
Beraz, deskribapen gramatikaletik abiatuta araua diseinatu daiteke. Batzuetan araua malgua izango da, eta puntura batean hain zorrotza edo bakarra ez dena. Baina araua malgua izateak ez du esan nahi, ez duenik erabiltzailea orientatuko dialekto erregistro batzuetan. Beste modu batean esateko, batzuetan eraketa baten alderdi honena beti ere dialektoaren edo registroaren araberakoa izango da. Horregatik sarritan beharrezkoa izan da datuak hiztunekin egiaztatzea eta noizean ben lana egitea. Lana, bai, interesgarria. Perpaus baten atributuaren errepresentazio pronominala mugatzeko orduan laseban eta emolesta zure biliba osoa bizkorra da, katalanak baditu izen orde atono edo kritikoak. Izen ordainarena eta o izen ordainaren funtzio egiten dutenak, beraz, iztun batzuk esaten dute, laseban eta o esmolt. Liesta adierazteko. Eta beste batzuk esango dute lasebanetan esmolt. Eta beste batzuk erabiliko dituzte izen ordainak txandaka. Hori edanik behatu zuen Fabrak. Fabrak esaten du, hizkuntza hitz egindakoan, sarretan erabiltzen da en izen ordaina predikatibo gisa, u erabili ordez. Adibidea jartzen ditu, literatura hizkuntzak saiestu egiten du oroar en hori eta u erabiltzen du. Baina 26ko edizioa, laugarrenean, Fabrak ukitu egiten du eta esaten du. Literatura hizkuntzak ondo egingo luke en hori saiesten nekatu egiten da inbeste aldiz esateaz. Baina esaten du oso modu arinean, baldintza erabiliz. Ez dut ulertzen zergatik erabiltzen duen jendeak, baina hobe litzateke saiestuko balitz. Konturatu zaitezte hau hizkuntzaren barruko fenomeno badela, horrez dago hizkuntza interferentziarik edo kanpoko eraginik. Beraz, merezi zuen ondo mugatzea. Eta horrela aztertu zuen gramatika batzordeak, inkesten bitartez eta kontsultak eginda hiztunekin. Egiaztatu genuen topikalizatu egiten denean atributoa erabiltzen duten hiztunek atributoren aurrete jartzen dute de preposizioa. Hau da, dilista esateko, de liesta, lasebaneta, nesmolt. Baina u erabiltzen dutenak, dislokatzen dutenean, ez dute erabiltzen de preposizioa. Beste modu batean esan da. Ikusi genuen de preposizioaren presentziak bultzatu egiten duela en izen ordaina agertzea. Beraz, gramatikak zer esaten du azkenean, bi pronominalizazio bide hauek baliozkoak direla. Ez dela bata bestea baino hobea baizik eta aldaera dialektalei erantzuten dietela. Gramatika hizkuntza osoaren ordezkari izan nahi du. Eta gainera hizkuntzaren 5 arlo dialektal nagusia gailentzen ditu, baina baita azpi dialekto batzuk ere, bai. Beraz esaten digu nola ahoskatzen da kases esate baterako ekialdean bokal neutraliko dugu eta nola mendebaldekoek kases esango duten. Bi formak ondo daude. Ez bada ezer esaten, hau ondo dago. Eta bakoitzak esango du dagokiona, bere dialektuari dagokiona. Ni Valentziera etzegin nahi bali badut, akases ez bali badut, koherente izan barko dut, bestela esango dute, nahasten ari naizela dialektoak, baina gramatika ez da osartzen. Zer gehiago esan ezake? Morfologiak, digafaz, digifasi, aldaera zaharrenak, ere prestigiozkoak dira eta ondo hartzen dira, onargarriak dira, bertsio modernoen ondoan, baina oraindik baldaukat minuturik, minutu bat. Hau oso polita da, ze izen ordainei dagokien. Hau da izen ordainen kombinazioa. Hor badugu lan handia egiteko. Eta
ez gara beti ados jarri, ze batzuetan esan dugu. Forma onartzen baldin bada dialekto honetan erabiltzen dena, eta beste batzuetan esan dugu ederki, baina konturatu zaitezte ohikoagoa dela, edo oso ohikoa dela beste forma kombinazio egiteko orduan, ze orain arte nola baite baztertuta zegoen. Hizkuntza zaharrean akusatiboa eta datiboa genuenan hirugarren pertsonean esaten zen laildunare, ledare esateko. Valentzierak ezen ordain berekin jarraitzen du eta baina ikustazue aldatu egin zuela. Esaten dute lila dunare. Hau da, inork ez dio katalan zarrari jarraitzen. Eta jarraitzen diogunari ez dugu forma jarraitzen. La i dunare esaten dugu. Li aldatzen dugu i formaren ordez. Izen ordainarekin erabiltzen dugunen batzuk esaten dute linduraren, eta beste batzuk ni donare. Ni donare hau oso gaizki konsideratuta zegoen, baina orain gramatikak esaten du bi formak prestigiozkoak direla, forma orokorrak direla, naiz eta aitortu egiten duen ohikoagoa dela linforma. Ohikoagoa da, ze hori da aurkitzen duguna noski zuzenzaile batetik pasa diren testu guztietan, eta hori da ikasi duguna, baina bueno, tira, horrela da kontuak. Oantxe bukatuko dut. Hau da, araua malgu egiteko modu hau, edo malgutasun hau, bertutetzat jo dute batzuek eta defektu edo akats beste batzuek. Hau da, etiketak ez erabiltzea, hau da zuzen eta desegoki, edo onargarri dialekto honetan edo registro honetan, hori ez da katalanarena ere, hori agramatikala denean. Horren ondorioz, batzuetan, miresle sutsuak etzen ditugu eta beste batzuetan, hori erabiltzailearen esku uzten dugu. Baina, gu egia esan erabiltzailea prestatzen ari gara. Katalanaren gramatika, horren digitalizazioa prestatzen ari gara, eta jadani zintzilikatu dugu institutuaren atarian. Bibliografia ere biltzen ari gara, katalanez dagoen guztia, ez dakigu Joan Solak zera bilizuen, ze gramatika honek bere urteak zituen. Garai hartan ere bibliografia erabiltzen ari ziren, eta ez dakigu zeintzen. Beraz, lana akonpainatu egin dugu bibliografia digitalizatuarekin. Ale handi honen digitalizazioa ere bultzatzen ari gara, bere bibliografia osatzen, baina jadanik atera da katalanaren funtsezko gramatika, eta ale laburtuagoa da, atal asko ditu, glosategiak ditu, eta konsulta dezakezue institutoren atarian, online bakarrik dago, eta oinarrizko gramatika batera ateratzeko zorian dago, ez da eskoletarako irakaslearentzat da hain zuzen. Mai gainean izan dezan, eta guztiz didaktikoa da, bere kuadroak ditu, bere markak adierazteko abundo dago, gaizki dago. Ez du zuzena, ez zuzena erabiltzen, baina ia, eskerrik asko zuen hartagatik. Eskerrik asko zuri, Gemma, eta orain hirugarren hizlaria izango dugu gurekin, Rosario Álvarez, Galiziatik datorkiguna, Santiagoko Unibertsitatetik, Konpostelako Santiagoko Unibertsitatetik, berak ere aurreko biek bezala bere katedradun lanari dagokion irakaskuntza eta ikerkuntza bateratzen ditu Gailauaren akademian dituen ardurekin, eta ardura handiak eta ugariak ditu. Zuzendaritzako batzorde izan da, orain dela gutxi arte, eta oso kerrez baldin banago diruzain ere bai. Gramatikaren akademiaren gramatik ez da izango, baina bi gramatikatan parte hartu duzu dagoeneko, batetik Enrique Monteagudorekin eta
nola da, galleguaren gramatika, regeira eta monteagudorekin, eta gero sobe, gramatika gaztea, pentsatzen dut izango dela, 2002 urtean, eta oraingoan oso adierazgarria da berak eman digun izenburua, a fuego lento. La ansiada gramática de la RAC. Benetan irrikitan gaude a fuego lento horrek zer esan nahi duen jakiteko, besteak beste pentsatzen dut gramatika bat egitea zenbateraino den konplexua, zenbat burua uste dituen. Pello Salaburuk aipatu dizkigu guretako batzuk goizean lehenengo orduan, gero Ignacio Boskek aipatu ditu beste hainbat, eta Joemarri gauk ere bai, orain gure Kantabriako itxasertzonetan beste ertzean ditugunen nundik norakoak eta burua usteak eta aurrerapenak ere entzuteko aukera izango dugu. Moitas grazas, Rosario. Muchas gracias. Gracias por... Mila esker gonbidapenagatik. Eskerrona, zorionak, Euskaltzaindiari, 100. urteagatik eta baita ere gramatika taldeari gogoz hartuko nukenik hori. Bueno, ikusi duzu ez izenburu aurkeratu dudan, ez da. Saiatuko naiz eskatu didaten hori egiten. Zein izan zan mandatuen kargua, ze jaso genuen. Galizieraren Errege Akademia 1906an sortu zen, 100. urteurrena egina dugu beraz, baina oraindik ez du lortu behar zituen emaitzak ematea, hiztegia eta gramatika sortu behar zituen. Akademiak 3 atal ditu, hizkuntza, literatura, historia eta mintegiak ere baditu, horietako bat gramatikakoa. Baina baliabide gutxi zituen, bai diru aldetik eta baita langileen aldetik, eta proiektu ezberdin aurre egiteko zailtasunak izan ditu. Beraz, erakundearen gramatika bat sortu behartzen, eta garai batean izena bazuen gramatika mintegi, baina besterik ez. Eta horregatik Galizieraren institutuari egin zion enkargo hori, eta une hartan ni nintzen koordinatzailea. ILGA deritzo institutu horri, eta esan behar dute ikerkuntza institutu batela, unibertsitatekoa, 1971an sortu zela, eta hizkuntza instituzioetako erakundeetako bat da, eta sozialki ondo hartuta dago, autoritatea dauka, autoritas izeneko hori izan bat dauka, alde batetik ikur moduan hartzen delako, baina baita legeak ere autoritate hori aitortzen diolako arauei dagokienez, eta bestalde gizartearen kontsensua erabatekoa da. ILGAk autoritate zientifikoa dauka, mende erdia baitarama etengabe ikerketa lanean, eta baita ere alfabetatze lan handi egin duelako, gehien bat irakasleekin eta funtzionario publikoekin, gero divulgazio lana, zabalkunde lana egin du, eta hizkuntza beti defendatu izan du, eta era guztitako baliabideak denon esku jarri ditu. Enkargoa egin zen edo jaso genuen garai hartarako ILGA eta akademia elkar hartuta lan egitera ohituta zeuden. Ordura arte nola ez estandarraren kodetzean zentratu ziren, horretara jarri ziren, norma ortografikoak eta morfologikoak landu zituzten, eta publiko egin ziren, baita ofizialak ere 1983an
Tira, hoie guztiak dira elkarlan luze baten, zabal baten ondorio, horre batzorde misto bat egon zen hilgaren eta akademiaren artean. Heterografiari amaiera eman nahi zitzaion, eta hori guztia bateratu egin nahi zen. Beraz, urte bete luze hartu zuten, batzorde horretan, nek ere bertan parte hartu nuen, batzorde horretan bilerak egin genituen, astero, eta horrela lortu genuen bi erakundeek sinatutako testu bat aurrera ateratzea, eta hori ofizial egin zuen Galiziako xuntak. Bilera haietan, nondik abiatze ginen? Bi erakundea kontuan izan da, hilgak egindako ikerketa lanetik abiatzen ginen. Beste erakundeak ez baitzaukan horrelako lanik. 89. urtean, lehen testua honetsi zen Bolga izena dion horrena. Hiztegiari buruzko hiztegia. Institutu barruan honetsi zen dokumentu hori, eta institutuak bezala akademiak ere bai onartu zen. Eta Bolga izenarekin ezagutzen dugu, hiztegiak egiteko hiztegia lexikoa onartzen duena da hori. Beraz, hor pieza nagusiak estandarra finkatzeko orduan, ziren elkar hartuta egindako lanak. Beraz, akademiak institutuaren gana jo zuen gramatika sortzeko, idazteko. Gero ere, ala egingo zuen ahoskeraren hiztegia eskatu ziotenean, 2010an onartu zena. Beraz, ulergarria da enkargua institutuari eskatzea, akademian etzego nahikoa baliabide. Baina baita ere, aurrelan hori egon bazegoelako. Investigazio lerro luzea zuen atzetik, eta gainera gramatikarien talde bat bazeukan, eta hoien kideen artean gramatika irakasleak zeuden, Galiziako Unibertsitatekoa, Santiagokoa kasu honetan, baina 3 unibertsitate Galiziarreko gramatika irakasleak hilgako kideak ziren, eta gainera gehien erabiltzen zen gramatikaren egilere baziren. Talde horrek elkarrekin lan egin zuen bestelako proiektuetan, bai maila autonomikoan eta baita estatuan ere. Eta hilgak bazeukan gramatikaren tradizio guztia jasotzen zuen dokumentazio bat, repositorio bat. 60. hamarkadatik aurrera egin zena, batzuetan agerian egin zena, eta beste batzuetan ez zain beste, beti unibertsitatean, tesien bitartez, ikastaron bitartez, eta bar. Beraz, dokumentazio hori, repositorio hori asko handitu zen, zuzendarien laguntzarekin, eta doantzak egin zirelako zuzendari hoien aldetik. Galiziar hizkuntzalaritzak asko egin zuen gora, hasieran etzegon ezer eta une honetan nahiko lan mardula da. Gu gramatikarako behar duten gauza askok ez dauka atzetik nahikoa azterlan, nahikoa ikerlan. Enkargu hortatik abiatuta proiektua zitzaingo dut. Eskatu zitzaigun gramatika deskribatzaile bat prestatzeko. Arautzailea ere bai, baina eskatzen da aurreko gramatiken aldean urrats
bat aurrera egingo duena. Lehen enkargua jaso genuenean, gehien erabiltzen zen gramatika zen lehen aipatu dudan hori, Regeira eta Mundua Gorena, eta neronek ere parte hartu nuen horretan. Eta albrez Xixoberekin ere beste bat eginda geneukan 800 bat orrialde zituena. Eskatu zitzaigun urrunago joango zen gramatika bat sortzeko. Bai, edukiaren aldetik, zabalaren aldetik, eta baita deskribatzen mailarengatik. Eta hortxe jarri genuen azpimarra deskribatzen lan horretan. Baina inok ezin du aztu segilek eta ez ustatzaileek ere hor azkenean erakunde baten lan bat izango dela hori, eta beraz alderdi araugilea ere kontuan izan behar dela. Hor gomendioak egongo dira, baina preskripzio bat ere egongora, arau bat ere bai. Alegia, gramatikan dagoena akademiak baimendutakoa da, eta alderantziz horrez dagoena ez da onartzen. Hori da ulertuko dena. Urrunago ere joan daitezke, zenbaitek uler dezake horra aipatzen ez dena erabat baztertu beharrekoa dela. Beraz, bai, gramatika deskribatzailea ari gara, baina neurri batean izango da araudigilea ere, arautzailea. Bestalde, nortzuk dira hartzaileak, maila kultural jakin bat izango dutena, eta hori gauza bera da mundu zabalean, baina ez dira ezinbestean hizkuntzalariak izango. Zertarako erabiliko dute gramatika hori? Zalantzak argitzeko, gehien bat. Ikusteko ea onargarria den, zuzena den erabilera jakin bat. Batua, hizkuntza batua erabiltzerakoan denok izango zenituen horrelako zalantzak, ez? Zalantza dauzkagu ondo erabiltzen ari garen gure hizkuntza bera, erabilera hori zuzena den ala ez, horren inguruan zalantza izaten dugu. Baina baita ere, nolabait gramatikaren esparrua zabaltzeko tresnak eskaini beharko ditugu. Nik irakurri dudana, lankide batek esan duena, baina nik erabiltzen ez dudana, zenbateraino da onargarria zuzena nik erabiltzen duan horren aldean. Bestalde, akademiak gizartearen eskaera bat erantzun behar dio. Alegia, eskatzen zaigu hizkuntza estandarra, hizkuntza batua deskribatzea. Eta hor aldaera guztiak barne hartzeko modu batean lan egin behar dugu. Eta noski, hor irizpide batzuk ezarri behar dira aldaera onargarriak eta ez onargarriak zehazterakoan. Naiz eta hor oharrak egin behar diren, edo iruzkinak egin behar diren. Beraz, gramatika deskribatzailea deritzogu, gramatika berri horri, baina izaera preskribatzaileare badu. Ez daude elkarren kontra, ez dira kontrajarriak. Lortu behar dugu bi ikuspegiak, deskribatzailea eta preskribatzailea, preskribatzaileek bat egitea lortu beharko genuke, modu egokian egitea. Deskripzio hori, beraz, aurreko tradizioan oinarritua izango da, izan beharko du. Gure kasuan, 1878an hasi zen, oso gramatika on argitaratu zen orduan, 19. menderako, eta gero, taldearen ikerlanak erabili behar izan ditugu baita ere, batzuk argitaratuak beste batzuk ez. Geroztik, ordea, ikeragarrizko ikerketa lan egin behar izan dugu, azterlanak izan behar izan ditugu. Ahozko galizieratik eratorritako korpus batekin lan egin dugu, azken mendeetan idatzi ere idatzi dena, bibliografia etzan nahikoa oso murritza zen, eta lehen eskuko ikerketa lan asko egin dugu. Helburu nagusia ez da
araugintza, baina egilek horrela ere ulertzen dugu. Ulertzen dugu baita ere, enkargua egin diguten hoiek ez nahi izatea, preskribatzaile moduan agertzea, arautzaile moduan agertzea. Ze kasutan, arau orokorretik urruntzen diren beste aldera hoien kasuan. Ikusi dugu, hemen aipatu diren 3 gramatiketan, bide hori hartu dela neurri batean. Taldearen irizpideak tentsio egoera horretan, modu zehatzean ezarri ziren sinposio baten baitan, 2003 urtean, eta hor saiatu ginen penintsulako beste proiektu handiekin hitz egiten, Espainiararen gramatika, Violeta de Monterekin, katalanaren kasuan Joan Solarekin hitz egin genuen, Euskaldunekin ere bai, Boske Sola, hoie guztiek bat egin zuten. Solaren kasuan, kariño handia emateaz gainera laguntza oso estimagarria eskaini zigun. Eta gero, portugesaren gramatikariekin ere lan egin genuen Inez Duarterekin. Talde Portugalerrean Maria Elena Mario Matuesekin ari ziren lanean, eta orain sortu den gramatika bikain hori eman zigun taldea lanean ari zen ordurako. Gramatika portuges berria. Edozein kasutan beti izan dugu harreman oso estua talde horrekin. Hemen daukazuen liburu horretan agertzen da gure posizio horko atal batean. 2003ko sinposio horren ondorio izan zen argitalpen hau. Erabileraren eta arauaren artean. Hortxe kokatu genuen gure lana edo gure jarrera. Antes de pasar a exponer un poco más cómo es la gramática que... Bueno, gure gramatika deskribatzen hasi aurretikan, galiziaren estandarraren finkatzeko irizpideak hartuko ditu. Hasierakoa izan zen alde zailena kontsentsu bat ezartzeko. Hor bi erakunde geneuzkan, ados jartzeko aleginetan ari zirenak, gainera 800.000 ahots geneuzkan komisiotik, batzordetik kanpo esanez, gauza nola egin behar ziren, ezta? Eta orduan azkenean, denota dauzkagu ez aitona monoiek, gauza nola egin behar izaten digutenak. Hitzaurrean badago esaldi bat nun esaten den, hizkuntza komuna behar genuela, ahozkoan zehaztu dagoenana, kastellanismorik izango zutena, supradialektala, tradizioan oinarritua egongo dana, koherentea, harmonikoa, hori guztia esaten dugu. Hitzaurre hortan, Tetris bat egin beharra geneukan, beraz. Arauak sortu behar genituenen aurre iritzia edo arau bakarra zan identitatea eta kohesioa lortzea. Estandarizazio prozesuak zerikusia edo lotura zuzena zeukan galego hiztunen hizkuntza eskubideak berreskuratzearekin. Gainera, lortu behar genuen hizkuntz komunitate batek erraz jasotzea idazteko eta irakurtzeko baliabide hori. Estandarra prestatu beharra zegoen eta lortu behar zuen galego hiztun guztiek beren burua islatuta ikustea estandar horretan eta batzuk beste batzuen gainetik jarri gabe noski. Idatzizkoan identitatea eta kontzientzia indartu behar zen.
ezberdintasunen gainetik, aldeen gainetik, direla geografikoak edo bestelakoak. Heterografiari irtenbide bat eman behar zitzaion. Lehen bi proposamen ziren nagusi institutarena eta akademiarena. Eta neurri batean, alde batera utzi behar ziren duplizidadeak, direla ortografikoak edo morfologikoak. Eta beti gauzak arrazoitu, erantzunak arrazoitu egin behar ziren. Eta premisa horien gainean, oinarri horien gainean hasi giren lanean. Eta hasiko naiz azaltzen tradizioz hizketan, ez? Hiztunek dute gune nagusia. Hoiek dira garrantzitsuna. Hiztunak, hizlariak, hitz egiten dutenak eta ez idazten dutenak. Herri galiziari hiztuna izan zen tradizioa islatzen zuena. Herri hiztun galegoek ez zuten sekula identitatea eta tradizionatu. Beti bideratu zuen transmisioa. Kauzatu zuen transmisio hori. Azkenean, berreskuratu egin behar ziren galiziar hiztunen eskubideak, hizkuntz eskubideak. Etengabeko ahozko transmisio bat gertatu zen, eta ez hainbeste idatzizkoan. Hitzaurrean aipatzen da hori. Kulturaren mesedetara egon behar du, herriaren mesedetan jarri behar du, eta horregatik ahozko hizkeraren jarraipen izan behar du. Horrela bakarrik izango baitugu oinarri sendo eta tinkoa. Korpus idatziak etzun jarraitatuzunik euki, baina hala ere hori ezin zen kanpoan utzi. Batez ere 19. Mendean sortu zena, berpizkunde moduan ezagutzen den prozesu horretan. Baina horrek bigarren maila batean geratu beharko du. Nolabateko mesfidantza maila bat ere badago idatzizko hizkuntzak emango dituen erantzunez. Horiek ez baitira ezinbestean ahozkoan ikusiko. Beraz, ahozkoan konsagratzen ez baldin badira, ez dira onargarriak izango. Galizian ez genuen inoiz pentsatu izan paradigma izango zenik idazle baten edo gehiagoren modua edo eredua, eta berdintzaio oso onak izatea. Horretaz ere zerbait izaten da hitzaurrean. Tradizio honei jarraitu beharko dio Galiziera komunak, garai batekoak baitare gaur egungoak ere. Forma tradizionalek lehentasuna izango dute berritzaileen aldean. Eta gainera, literatura eta kultura gertukoena aitortu beharko du. Beti ere, erabilerak frogatu dituen erabilera horiek. Identitatea zer ez zerbait esan nahi nuke. Galizierak hizkuntza iberikoenganako independentziaz jokatu beharko zuen. Gure kasuan, gaztelania ez da mugan daukagun hizkuntza, baizik eta gainjarri nahi duen hizkuntza. Bueno, horrenganako independente eta baita portugeseraren gandik aparte. Hizkuntza komunak izan behar du alik eta galegoena. Ez du inolako mendekotasunik behar eta beti kontuan hartu beharko du galizieraren egitura eta ezaugarriak. Gaztelania dagokionez modu puristan jokatu dugu, interferentziak ez dira onartzen, ordezkatzerik ez da onartzen. Mendeetan eragindako presioaren ondorio direnak. Bestalde, aipatzen da baitare, ez dela komeni etengabe eta modu erradikal batean ezberdintasunak markatzea. Ze horrek berak ere mendekotasuna ageri baitu. Portugesari dagokionez, posizio oso ezberdina, jarrera oso ezberdina da. Portugeseraren ganako edo kiko antzekotasun hori edo antz hori onartu egiten da. Eta horren alde egiten da. Baina horre esaten da kontuan izan behar dela, joerak ez duela izan behar portugesa onartzea
galizieraren ordez. Bateratua izateaz. Bueno, lurralde guztiek maila berbera daukate dialektuei dagokionez, hizkuntz kontinuum bat daukagu. Jarraitutasun erabatekoa dago eta barne kohesio handia dauka. Horrez daude identitate ezberdinak. Guk ez dugu ulertzen dialektuaren kontzeptu hori. Badakigu aldeak daudela, aldaerak daudela, eskualde ezberdinetan. Badakigu nik ti esango dudana eta Lugoko batek tu esango duela. Pontarotako batek egitura batera erabiliko duela eta Ourenseko batek beste era batera. Baina hor ez ziren identitate ezberdinak sortu ezberdintasun horien ondorioz. Galizian inoiz ez genuen pentsatu paradigmatzat hartu beharko genukeenik hiri bateko edo eskualde bateko eredua. Komuna izan behar du estandarrak. Eta hiztun guztiek islatuteko ikusi behar dute beren burua hor ez dugu aldaera bat sortuko, baizik eta ezaugarri aztertuko dira gauza, kategoria guztiak. Esan bezala, ezaugarri joan gara estandarraren definizioa egiten. Eta berriro izaurrera joko dut. Galiziera normatiboak balio behar izan du, herri galegoak bere burua espresa dezan, maila guztietan, artistikoak, erabilera komunekoak eta bar. Beraz, ezin dugu oinarritzat dialekto bakarra hartu. Dauden forma horien guztien artean aukeratuko dira egokienak, baina supradialektalak izan beharko dute eta horrela galegoen gehiengoek bat egingo dute erantzun horrekin. Aldaeren arteko aukera egin zen zenbait irizpideren artean geolingustikoak izan ziren, baina ez horiek bakarrik. Ordurako atlas linguistikoa prezegoen eta beraz bageneukan datu ugari aukera hori egiteko. Aukerak eta prozesu hori egiteko. Konprobatu behar genuen, erabiltzen genituen, erabakitzen genituen edo auteratzen genituen forma horiek benetan zirela galizierak. Eta horren luze zabalera konprobatu behar genuen, ikusi behar genuen, ze ingurutan erabiltzen ziren, modu trinkoan erabiltzen ziren ala ez, zenolako aldaketarako joerak zeuden, zenbat denboran erabili ziren, ea jarraitzen zuten denboran, ea korpus idatzian agertzen ziren, antzekotasunik ote zuten portuges estandarrarekin, eta zenolako harmonia zeukaten hizkuntza erromanikoekin edo gertuko beste batzuekin ere. Eta lehen aplikatu ziren printzipio horiek berak, araudirako aplikatu ziren haiek, alegia, baita lexikorako eta fonetikorako. Noski, hor salbuespen batzuk egon ziren. Izan ere, fonetikan eta morfologian hizkuntza estandarrek joarra daukate forma bakarrak aukeratzeko, baina lexikoari dagokionez, hiztegiari dagokionez, edo baita sintaxian ere, aniztasuna bat baino gehiago izatean hortan datza aberastasuna, ez? Eskolan beti esaten ziguten, ez beti hitz berbera erabili sinonimo bat, edo eta sintaxiari dagokionez ere, bueno, ez beti egitura bera erabili. Aldiz, esaten zaigu, fonetikoki erabili behar dezun forma horrek kongruentea behar du. Zuk esan duzu, lehen, ez da? Valentzieraren erabiltzen baldin badet, orduan beti erabili beharko dut. Beraz, hemen, irizpideak ez dira berberak fonetikorako edo lexikorako eta sintaxirako. Badirudi hor zenbat eta baliabide gehiago izan, hizkuntza hobea erabiltzen dugu. Vocabulario ortográfico, diccionario de la lengua galega, diccionario de pronuncia de la lengua galega,
erabili ziren edo sortu zirenean, hor ezarriak ziren dagoeneko horrelako irizpide batzuk, eta gero horiek ekarri ziren sintaxira eta hiztegira edo lexikora. Sintaxiari dagokionez, ez zegoen horrelako agindu jakin bat, baina esan ziteken, espero zela nolabaiteko gramatika instituzional horretan ezartzea. Eta oinarrizko printzipioa zen, printzipio orokorra zen, ez zegoela alako aldagarritasunik, ez zeuden alde ikaragarria tizentziari zegokionez, eta ez da galegoaren eta inguruko hizkuntza erromantzen artean. Bestalde, galegoaren gramatikan sintaxen ikuspegitik ontzat ematen da galegoa den oro. Alegia, galiziar etiketara eman dezaken edo zer gabitzen da sintaxian. Eta noski, irizpide hori hain zabala diruduena, hain librea diruduena, horrek zailtasun asko ekarri zizkigu. Naiz eta sintaxian aldetik ez dauden aldaketa hundirik, alde nabarmenik, eta gaztelaniaren eragina ez da hain handia ere, eta gainera dialektoetako nabardurak edo populazio osoak onartu ditzakelako. Liburu honetan bertan saiatu ginen gai hori heltzen baitare. Estandar sintetiko baten definizioa deitu nion, arazoak, mugak, kezkak. Tira, hor gera nitekeen, ez da? Baina sei printzipio aipatuko ditut, oinarrizkoenak baitira, estandarrako detzari dagokionez. Alde batikan, supradialektala izan behar zuen. Lehen aipatu dudan bezala, ez? Eta beste gramatiken kasuan ikusi den bezala. Aldaera ezberdinatik bildutako forma jaso behar genituen, eskualde ezberdinetakoak, maila sozial ezberdinetakoak, estilistikoak, kronologikoak, aldaera horietanak ekarri behar genituen. Deskripzioak aukera aliketa gehien eman behar zituen eta beti testuinguru errealetatik abiatuta. Eta horrela hiztun gehienek bat egingo zuten horrekin. Inork ez zuen esan behar hau ez da nire gramatika. Denonak egon behar zuen gramatika horretan. Gero, forma bat aukeratzen zenean ez zuen esan nahi beste batzuk erabatukatzen zirenik. Zer esaten genuen, zenbateraino zen onargarria edo, zenbateraino erabiltzen zen, zenbateraino zen egokia. Gero, muga batzuk jaso genituen, alde batetikan hiztunek onartzea. Kasu batzuetan ikusi genuen, bazirela horrelako egiturak niretzako ez zirenako onargarriak, nire galizieran, nire aldaeran, baino beste alde batzuetan. Ignaziok horren adibide bat eman digu, ez da? Espainiako eta Amerikako espainieraren kasuan, horrelako adibideak egon badaude, eta, horri buruz hitz egin beharko dugu, gero, koherentzia, osotasunaren koherentzia, eta gero baita ere, testu deskribatzaile horren nondik norakoa edo konplexotasuna. Ze hor zenbait ezaugarri oso gutxik erabiliak baldin baziren, ez genuen horrekin esan nahi, era bat arbuiatuko genituenik edo alde batera utziko genituenik. Ambigotasunen kasuan, oharrak egin behar dira, aipamenak egiten ditugu baita ere zerbait agramatikala baldin bada, edo eta horrelako galdera ikur bat erabiltzen dugu ez gaudenean ziur gramatikala den ala ez egitura bat, eta esaten dugu ze testu ingurutan litzateken onargarria eta zein kasutan ez, eta gure kasuan beti adibideak azaldu egiten ditugu.
azpimarratzen ditugu, azaldu nahi ditugun hitz horiek, baina gainera kortxete artean guk gure iruzkina egiten dugu adibide horri buruz. Eta zenbateraino eskaintzen ari garen adibide horrek bat egiten duen gure azalpenarekin eta gure zalantzak adierazi ditugun tarte horrekin, edo zati horrekin. Eta hemen berriz ere nabarduetara, goaz, zuek aipatu duzuen nabardura horietara. Deskripzioak objektiboa izan nahi du, baina diskriminazio positiboare onartzen dugu, galegoarenak diren, galizierarenak diren ezaugarri horien artean. Hoiek zenbaitetan ez dira nagusitzen, behar bada Espainiera gertuegi daukatelako, edo beste hizkuntzat gertuago daukatelako, eta kasu horretan, zenbaitetan berez alde batera gertu daitezke, eta kasu horretan diskriminazio positiboa egiten da. Eta orain bai sartuko naiz gure gramatikaren ezaugarrietan. Lehen 5 kide ginen, orain 2017tik hona 8 igo da zenbaki hori, denok irakasleak gara, men dauzkatzue guztien izenak. Santiagoko Unibertsitateko Filologiako irakasleak gara, eta institutuko kideak, gehien bat esan bezala Santiago lan egiten dugu, eta institutuan egiten dugu ikerketa. 2 unibertsitate zentro dauzkagu, alde batetik fakultatean irakasten dugu, baina ikerketa institutuan egiten dugu. Galiziako zaharrena den institutu horretan. Eta han, lantzen ditugu gure proiektuak, finantzia bidea izan, ala ez. Gramatikak noski bukatzen dira, obra handiak diren aldetik, baina ikertzaileok ezin gara hortatik bizi, gramatikak egitetik bizi. Alde batetik ez diotelako baliorik eskaintzen horri, ez 20 urte eman izana horri, ez guk finantzatutako proiektuetatik bizi behar dugu. Eta hori ez da gramatiken kasuan, horregatik bestelako proiektuak hartu behar ditugu estatuan, gure eskualdean, edo erkidegoan. Horregatik, guk gramatika egin behar dugu, baina bizirauteko eta ikerlari gisa bizirauteko bestelako proiektuetan ere parte hartu behar dugu. Eta urtero, 2 urtetik behin, 3 urtetik behin, horrelako erantzun jakinak eta produktu jakinak atera behar ditugu. Gutako inor ez da sekula buru belarria ditu gramatikan besterik gabe, bestelako kargoa baditugu, akademikoak, publikoak eta bat. Une honetan. Gure herriko 3. Erakundearen buru naiz eta naiz bakarra, bestek ere beste kargoak dituzte, hemen dauzkatzue. Mune honetan bakarra daukagu liberatua, eta bere irakaslea da, eta ikerlaria ere bai, eta bere izen erabiltzen du proiektu horretan. Esan dudan bezala kide guzti eta dauzkate kargo ugari. Hau da gure egoera. Horregatik egiten dugu lan zu txikian, ezin dugu beste modu batean egin. Ze abatetxeetan egiten ziren jaki haieko ezela, 15 egunean sutan pasatu ondoren oso jaki edarrak ematen zituzten, era guztietako proteinak eta zauzkaten, edo hori ematen zuen, ez? Guk ezin dugu horrelako lanik egin, ez digu ematen horretarako. Gramatikak bikoiztu egin du tamaina enkargua emantzigunetik. Une honetan 2 liburukin handi dauzkagu, 14 bider 21eko kaja kutxan daukagu, 1600 orrialde inguru, 5 ataleko egituran dauka, hor dauzkatzue.
atariko bat, gero foneta eta fonologia, prosodia eta ortografia lantzen ditugu, bai, prosodia txertatu dugu, ikusten duzuen bezala, oinarrizko gramatika unitateak, esan dezagun hor morfologia lantzen dugula, eta gero esaldiaren edo enuntziatuaren egitura oinarrizkoa, eta gero azkenik lexikoa hiztegia, hitzak sortzea. Erabileran oinarrituta dago, estiloa deskribatzailea da, irakurle kulto bati ematen zaiona, baina hizkuntzalaritza terminologia ezagutzen ez duena, baina terminologia ohikoena txertatzen saiatzen gara, unibertsitatetik heltzen zaiguna. Eta horrelako terminoak erabiltzen ditugunean, labur bada ere azaldu egiten dira. Eta horrelako kontu teoriko egitan ez gara sartzen, horiek alde batera uzten dira. Kohesio bat bilatzen da, formaren eta teorien aldetik, baina azken errepaso bat besterik ez daukagu aurre ikusita. Gure talde hori, elkar hartutari da lanen aspaldianik, beraz, konfiantza daukagu, taldeak lan hori ondo egingo duela. Hori bai, atalak arduradunek sinatzen dituzten, gehienetan bat baino gehiago. Taldea hilean behi elkartzen da, arazoei edo zailtasunei edo kezkei zalantzei aurre egiteko, erantzuteko, eta gero adibide asko erabiltzen dira korpusetatik, ahozko zein idatzizko korpusetatik hartuta, eta bestelakoak ere, bai sortutakoak ere bat daude. Adibide horiek esan dudan bezala azaldu egiten dira eta argudiorako erabiltzen dira. Eta, hor ortografia kontuak eta aipatzen dira baita ere. Eta behar denean autoritate moduan erabiltzen dira, egilearen izena hartuko dute edota grabazio hori hartu zen lekua. Bibliografiarik ez dauka, bukaerakoa bai, baina ez dago aipu bibliografikorik, eta taldea konpromiso bat hartu du, alegia zirriborroa aurten entregatuko dugula. Behar bada datorren urteko martxoa izan daiteke, baina aurten, honexe, eskerrik asko. Bueno, aunque andamos ya fuera de los plazos previstos, os voy a... Epetik kanpo gaude, eskatuko dien mesedez Ignacio eta Jemari igotzeko ona, eta minututxo batzuk hartuko ditugu galderetarako, iruzkinetarako, barkamena eskatzen dizkiet 3 izlariei, ze asko zer denbora gehiago beharko zenuketen lasaitasunez azaldu nahi zenuten guztia, eta seguru nago tintontzian gelditu zaizuela. Baina horrela da, eguna nahiko estu gabiltza. Baldin baduzue, komentariorik? No, Ignacio, simplemente una cosa muy sencilla. Besterik gabe gauza oso sinple bat egiaztatu duzu, autoritatea, prestigio soziala. Men egingo dut, prestigioa batzutan aurreko agintari batzuk ematen dute. Nola neurtzen duzu prestigio soziala? Erabilerak ematen du hori, arloren batek. Nola neurtzen da prestigio soziala? Hemen askotan hitz egiten dugu, forma honek erabiltzen dute adibidez idazle onak hori esaten dugu, eta nork erabakitzen du zein den idazle on bat? Galdera hori. Barkatu baina mikrofonoa. Ahora.
Ahora mejor, sí. Sí, yo decía antes que, bueno, no... Lehen esaten ari nintzen bezala, gure baremoa, gure neurtzeko maila, hiztun eskolatuen maila da. Hizkuntza kultua ez dago hizkuntza inkultuen kontra. Gertatzen dena da akademiak ere huts egin dezaketela hitz egiterakoan. Batek esan dezake arrunta izan dela forma bat, baina gero ikus dezake ez dela horrela, edo telebista aurkezle batek, edo politikari batek, edo bakarrik elkarrizketa informal batean erabil daiteke. Asko fiatzen gara akademian irizpideaz. Akademietako kideak ezagutzen dute beren herriko hizkuntza. Nosotros nos fiamos fundamentalmente, como decía hace un momento. Fio gera, hau da, ze irizpide estimatibo ematen du edo merezi duten hiztun eskolatuek. Hori da ideia. Eta batzuetan akademiak huts egiten dute, batzuetan esan dezakete egitura bat ez dela zuzena desprestigiatua dagoelako. Ikertzen hasten zara eta konturatzen zara ez zela horrela. Beraz, lanean ari gara bigarren edizioan, pasa da dira ja 10 urte gure gramatika argitaratu genuenetik eta horrengo edizioa prestatzen ari gara. Zein den banaketa geografikoa eta ze balorazio egiten da faktore horietan, diastratikoa eta difasikoan lehen esan dudan bezala, erantzuna da funtsean hiztun kultuen sentimena da, azken batean. Sí, yo quería felicitar a... Zorionak eman nahi dizkiot. Entzuten da, bai. Zorionak eman nahi dizkiet hirurei, beren parte hartzengatik. Eta kuestiotxo bat argitu nahi nuke, aurkezten ari garelako gramatika berria. Gu ere, hemen Rosariok esan duen bezala, hemen gaude lan hau egin duen gizataldea, baina beste gauza batzuetatik ere bizi gara. Eta horrek eragin ditu arazoak taldean, ze batzuek, batzuetan esan du, ezin dut, ikerketa lan bat aurkeztu behar dudalako, eta honek ez dit balio sekzionioetarako, eta sentitzen dugu baina alde egin behar izan dute. Nik uste dut oroar azalditu zuen arazoak oso antzekoak direla, baina argitu nahi nuke gauza bat besterik gabe. Korpusei dagokienez eta hiztunei dagokienez eta adibidei dagokienez agertzen diren asko gureak dira, noski geureak, eta beste batzuk historiatik hartuak daude. Hau da korpus historikotik, une honetan badugu korpus historiko bat, eguneko oso zabala jasotzen du, gaur arte idatzi denaren inguruan, 70 milioi hitz dira, ez da ezer, konparatzen baldin badugu espainolarekin, baina korpus handi bat dugu, eta badugu ere beste korpus xamar bat, gaur egungo euskeraren inguruan, 20. mendeko euskeran. Horrek usten digu adibide asko ateratzen. Horixe zehaztu nahi nuen. Adibide hauek erdia edo gehiago hartuta daude literatur lanetatik, literatura jatorrizkotatik, edo itzulpenetatik, edo beste erdia prentsatik. Prentsak indarra handia du gaur egun dugun korpusetan eta erabiltzen dugun horietan. Baina gustatuko litzaidake Ignaziok esatea, minutu batuz ez nahi zegoen eta berbada esan du, baina iruzurtasunaz, fuego lento barkatu, esu txiki horretan, ze esu txikiten dabiltzen orain Frantziako gramatikan. Y yo no lo conozco de segunda mano, no directa. Nik ez dut zuzenean ezagutzen, baina badakit proiektu bat dagoela, frantsesaren gramatikaren inguruan, badakit geldituta dagoela okerez banago. Uste dut antolakuntza arazoak dituztela pertsona asko daude tartean, koordinatzaileak daude proiektu osokoak eta gero arlo bakoitzakoak. Batzu mendekotasuna aztertzen dute, beste batzu determinazio eta kuantifikazioa, gramatikaren arlo bakoitzak dauka bere koordinatzailea. Eta goitik koordinatzaileen nagusiak. Hori beren ondo gelditzen da, baina gero errealitatean ikusten da, ez dela behar bezain arina. Beraz, nik ez dute proiektua zuzenean ezagutzen, baina uste du geldituta dagoela antolakuntza arazoak direla medio. Frantsesa da gaur egun hizkuntz bakarra, hizkuntza erromantze bakarra. Gramatika kolektibo bat ez duena.
baina gramatika tradizional zehaztuago batzuek, badakizuen bezala, frantsesak dira ezagunena petit pichon eta gramatika klasikoak, baina ez dago katalan gaur egungoaren antzeko gramatika bat, edo solak edo nik ez zuzentzen duguna bezalakoa. Ez dago horrelako gramatika bat frantsesean, harrigarria da, ze frantsesak tradizio gramatikal bikaina du bere bizikoa, baina proiektu horiek geldituta daude antolakuntza arazoak direla medio. Harrigarria da, ez da materialik eza dutela edo bibliografia horik eza dutela. Ze bibliografia frantsesean asko zere oparoagoa da, baina arazoak, barne arazoak dira. Talde lanaren arazoak dira, eta ez edukiarena, eta ez baliabide ekonomikoena baizik, eta proiektuaren barne egiturak askotan da garrantzitsuena. Bueno, no lo había previsto, me viene... Nuen aurre ikusi, baina frantsesarena oso ondo etor zait, baina oker ez banago, frantsesaren lehen gramatika izan zen, gramatika asmatzea. Hau da, oso eskualde itxi bateko zen, Lille de Frantzekoa, protoakademikoak bildu ziren, asmatu zituzten adibide guztiak, hau da ez duten inolako testurik erabili, eta horrela hasi zen, gero etzun arrakasta handirik izan, ze badakigu jakobinoek oso ondo manejatu zutela eskola. Nik uste dut oso interesgarriak izan direla hiru hitzaldiak eta esan da, gramatikaren inguruko perspektibak oso antzekoak direla, baina gauza batek gehiago interesatu nau, hau da aldeak, diferentziak, eta ulergarriak dira noski, ze realitateak oso bestelakoak dira. Eta lehen frantziar hoietara itzuliko naiz, asmatu egin duten zutena gramatika. Hemen absentzia txiki bat dago, boterearen presentzia, hau da diglosiaren presentzia. Eta nik uste dute eman diren adibideak oso argiak direla, hau da, esate baterako asko harritu nau katalanez, kazetaritza testuek ez izatea horren besteko presentzia, izan daiteke beste arazoren batzuengatik. Ez daude, ez dago pretsa askorik, beraz diglosia maila bada, nahiko ondo ezagutzen dudana, eta testuak preferenteki ahozkoak izatea galegoan, horri erantzuten dio ez. Ez da beriziki ahozkoak direnik, baizik eta guk deskribapena oinarritu egin behar dugu, hiztunek esaten duten horretan beraz, ahozko testuraren korpus oso handia dugu, baina idatzia ere bai. Baina nola baiteko deskonfiantza, mesfidantza dago idazleen hizkuntzari dagokionez, Pardo Bazanek esaten zuen, oso letxe txarra zuena, eta nahiko injustua, esaten zuen idazten dute, hitz egiten ez dutenak. Etzen zuzena denen kasuan, baina arrazoi pixka bat bazuen. Bai, ni diglosia mailakin jarraitzen dut, ze uste dut bat atozrela esan denarekin. Impresioa ematen du badaki testu idatzi asko daudela, literatura galegoa dagoela, baina ahozkotasunean egin duzun azpimarratze horrek pentsarazi dit, praktikoki gauza nahiko murriztuz, izango litzateke ahozkotasunetik idatzizkora pasatzea. Hau da, badakit ez dela hori, zehatz-mehatz, baina hortik pixkat ere badago, ez? Batu egin behar dira hizkuntzaren arlo guztiak estandarra ez zerotik, baina nahiko betik eraiki egin behar da. Eta bat dator, hau da, espainieeraren gramatikan ahozko testuak gutxiago dira, ze gainerako guztia ikaragarria da, eta espainieraren kasuan kontrakoa da. Espainiera zabaldu egin zen Ameriketatik eta bar, eta moraleja bat ere atera nahi dut, hemendik. Gure erakundeak euskaltzaindiak ere kontutan hartu beharko lukeela, hau ez dela besteak bezalako akademia bat, euskararen akademia bat dela, diglosia goera batean dagoela, eta bi hizkuntza handi dituela inguruan, ematen du ez dagoela modan bigarren hizkuntza horretaz hitz egitea, baina espazioak partekatzen duena gurekin, eta albokoa ez dena.
hau da horrek gramatikan izango luke eragina, baita ere akademiaren praktikak ere presentzia gehiago izan beharko luke, eta ingelesaren akademia inexistente horrena egitea, edo frantsesarena edo espainiararena. Egoera bakoitzak agindu egiten du, eta oso interesgarria iruditu zait, ikustea zeintzuk diren korpusak eta zeintzuk ze realitate erantzuten dieten gramatikak, hau da ze egoera bakoitza dagoen bere, ze egoeratan dagoen hizkuntza bakoitza. Eskerrik asko. Nik horregatik insistitu egin dut, hizkuntza eskubideen baitan biltzen dela aipatu duzun hori, eta horren errespetuan. Baina norbaitek esaten duenean, eta hau non esaten da, Bigon esaten da. Kontxo, Bigon esaten dute. Bigon iztunik ez balego bezala, baina Bigon badaude iztunak. Baina ez temaizu San Andres de Penosino, ez dakin Orenseko provintzian dela, orduan Jainkoren hitza da. Ez, beraz, hor pentsatzen da, iztunak direla dauden tokian eta landagunekoak direla eta horiek mantentzen dutela hizkuntza eta bar, eta bar. Bueno, Bigo ez da hizkuntza agintaritza bere kabuz, ematen du kontrakoa dela, ez? Sí. No tenemos un corpus de lengua. Guk ez dugu kazetaritza korpusik, baina bai, kasu egiten diegu egunkarietan agertzen denari, bi egunkari ditugu eta beste batzuk automatikoki itzultzen dituzte eta gero errepasatu egiten dira, bueno, batzuetan poz batzuk ere ematen dizkizute, ez duzu ezertxo ulertzen, ez bakizu espainiera zer esan nahi dute. Baina aholkulari linguistikoen presioa eta zuzentzaileen presioa batez ere aldizkari eta egunkarietan, Katalunian eta Valentzian eta Balearretan oso sendoa da, fuertea da, eta gure akademia irekia da. Ez bakarrik itzultzailei begira eta irakaslei begira, baita ere aholkulariei eta kazetari hizkuntza espezialistei begira. Eta amaitu nahi nituzke nire hitzak, nire hitzaldien ezin izan dut esan, baina Joan Solaren esaldi bat esan nahi nuke, ze asko aipatu dugu gaur goizean zer. Joan Solak esaten zuen, arauzko gramatika eta gramatika deskribatzailea eta lexikoa eta ortografia tresna egokiak direla hizkuntzarentzat eta ondo erabiltzeko eta bizia egon dadin. Baina hizkuntza salbatuko duen gauza bakarra erabilera izango da. Eta berak esaten zuen, nik mundu ontako gramatika guztiak salduko nituzke kalean hizkuntza bizi bat izatearen truke. Hori egin behar dugu hizkuntza erabili. Bestela gramatika bai izango dugu, baina latinaren antzekoa izango da, ez du balioko erabilera da behar duguna. Bueno, ez balin badaude parte hartze gehiagorik, eskerrak hiruroi, bihotzez, gaur hemen egoteagatik, hiru parte hartzeak oso interesgarriak izan dira, kontsolatu egiten gaituzte, akulu gisa ere erabilitzakegu, denetatik orain izango dugu gure iritziak partekatzeko aukera. Berandu gabiltza, duan proposatuko dizuet bazkaltzeko tartea pixka bat laburtu, eta beranduenik ea lortzen dugun 3 eta 4 denetan berriro hastea. Tengo que hablar contigo un momento. Después.
Arratsaldeon, kafe hartu ez baduzue joan kafe hartzera, mesedez. Bestela, 5 minututik behin, plastiko dugu. Arratsaldeon segituko dugu orduan goizean hasitako jardunaldi honekin, eta orain hizlaria Miren Azkarate izango da. Ez dut uste Miren Azkarate aurkeztu behar denik, baina nola badramagun elkarrekin, ez dakit zenbat urte, adiskidea eta ez guztiak izan, urte guztiak ez. Adiskidea elkarrekin lanean bai gestioan ere, zen bera izan zen errektor ordenari honen, atal batzuk berak landu ditu bereziki. Beraz, berak duen gaia dira da gramatiken auzi batzuk eta goizean nik pixka bat prozesua nola egin dugun hau aurkeztu baldin badut, Miren geldituko da azalduko ditu zenbait gai nola planteatzen diren gure lanean. Beraz, Miren tesietan bezala, 5 minutu dituzu hemen, tesietan ez dakiz zenbat, hemen 5 minutu eta gero galderak. Eskerrik asko. Pellok esan duen bezala gramatiken auzi batzuk da, hitzaldi honen izenburua, auzi asko daude, ez dut izango astirik ziurrenik guzti ez hitz egiteko, saiatuko naiz neure burua zorrotz kontrolatzen eta iritsiko geran puntura, eta egunen baten hitzaldi hauek argitaratzen direnean, emango dut gainerakoen berri. Zertaz ari garen jakiteko eta gaur goizeko hitzaldiek zer emango zuten eta nondik nora joango ziren jakin aurretik, hau prestatzen ari nintzela pentsatu nuen, ikus dezagun nola definitzen duen euskaltzaindiaren hiztegiak gramatika hitza. Eta gramatikan bi adiera ematen ditu, bat lehen, beraz garai bateko gramatik ez ari gera, hizkuntza bat zuzen hitz egin eta idazteko arauen multzoa. Beraz guztiz ikuspegi normatiboa duena. Eta bigarren adiera gaur egun, beraz gaurkoa, hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena. Horrek ez du esan nahi gaur batez ere hizkuntza gutxituetan edo estandarizazio prozesua erabat osatu gabe dutenetan arauak emateko presiorik ez dagoenik edo batez ere euskaltzaindia edo akademia bat baldin bada gramatika bat argitaratzen duena, hor azaltzen dena preskripzio edo arau moduan ulertuko ez denik. Baina gaur gramatikak batez ere dira hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena euskaltzaindiak esana. Eta azalpen eta deskribapen horretan, goizean entzundako gauza batzuk ekarri nahi ditut ona, Ignacio Boskek esan digu, síntesis de la investigación contemporánea, horrela definitu ditu gramatika modernoak, no son obras de autor, beraz, gaur eguneko ikerketen bilduma da, beraz, egindako ikerlanak oso kontuan hartu behar dira, eta beste gauza bat ere aipatu du gaurko gramatiketan, azaltzen direla, gramatika tradizionaletan azaltzen ez ziren kontzeptuak edo modernoak direlako, ikertu gabe zeudelako, informazio egitura esate baterako, inakusatibitatearen inguruko kontuak, lehen mailako eta bigarren mailako predikazioa, horiek guztiak aurkituko dituzue hor dagoen proposamen horretan, eta Marrik gauk ere esan digu hain zuzen ere egindako ikerlan ugariren ekarpenak jaso dituela gramatika, katalaneko gramatikak. Beraz, bide horretatik azpimarratu nahi ditut zenbait gai, tagit berri hauak izan daitezkenak, baina gaur egun ezinbesteko ikusi dituenak batzordeak hainbat kontu, eta nahi baldin baduzue zehar lerroak edo zehar kontzeptuak direnak gai bat baino gehiago ukitzen dituelako. Beraz, hizkuntza, gure kasuan euskera, ez da asko aldatu Axularren garaitikona. Axularren perpausak eta esamoldeak oraindik ere eredu hartzen ditugu eta gure azalpenetan adibidetzat ematen ditugu, hor oso ondo ikusten dugu geure burua euskera mota horretan. Baina hizkuntzako gertakariak azaltzeko modua, ez dakit errotik aldatu den, baina nabarmen aldatu dela bai. Eta horren adibidetzat,
hain zuzen ere, eskuartean duzue hitz ordena informazio egiturari buruzko kapitulua, nahita aukeratu dut astarloak hasi gera, 163 ez 1803an bere apologia de la lengua vaskongadan ematen duena. Bere garaiko terminotan, eta bere garaiko helburuarekin, eta bere garaiko helburua azken batean apologia egitea zen, eta esatea euskera zela hizkuntza jatorra aldaketarik izan ez zuena, eta momentu batean dio, eta gaztelaniak eta frantsesak jakingo dute zertan aritu diren, eta auskalo zergatik aldatu dituzten, zemen benetako ordena eta aldatu ez dena, eta jatorrizkoa gurea da, beraz gugera gainerakoak baino hobeak, horrela ulertu behar ziren garai hartako, gramatika ez da esate ezagit asko esatea da, baina azken batean baziren, hizkuntzaren arauak eta perpausak osatzeko moldeak deskribatzeko erabiltzen zituzten tresnak. Eta astarloak badu parte bat, reglas para la colocación de las voces en los conceptos vascongados. Hau da, hitz ordena. 3 arau ematen ditu. Primera regla, orden natural. Orden natural horretan badago parte bat, horrela idatziz jarri nahi ez dudana gizonezkoa emakumezkoaren aurretik, hori dalako ordena naturala, adibidez. Eta gero ordena naturala zer dan? El sustantivo, que da cuenta de las esencias, no sé qué, no sé cuántos, adjetiboa baino lehenago, eta ondoren artikulua, eta ondoren posposizioak, eta posposizio hitza darabil, edo beste momentu batean adverbioa eta ondoren aditza. Hori da berarentzat ordena naturala. Hori da guk gure kapituluan esaten duguna, sintaxiak berak badu sintagmak antolatzeko modu bat, urrenkera finko bat dakarrena. Hori beste modu batean, baina oso ondo deskribatzen du astarloak. Gaur ezin dugu esan orden natural denik hori. Bigarrena, orden ministerial. Eta orden ministerial dia azken batean gaurko funtzio sintaktikoak. Eta orden ministerial da gaurko ordena neutroa nolabait esateko. Eta orden ministerial hori zein da? Semiak maitetuten dau aita. Aita izango litzake ordena naturalean semia baino lehenagokoa, baina hemen zergatik azaltzen da semiak, porque la voz semia hace la función de agente superior a la de paciente, que es el ministerio de la voz aita. Beraz, beste modu batera esan da, argumentuak eta kasu egiturak hemen daude. Ergatibo sintagma, absolutibo sintagma, agentea, pazientea, hemen daude, garai hartako terminotan kontatuak. Orduan berriro esango dut, gaurko gramatika baten eginkizuna zer da? Gaurko marko teoriko homologagarri batera ekartzea hau guztia. Eta hirugarrena, barkatu, hoietan, funzion ministerial, orden ministerial horretan, 8 funtzio bereizten ditu. 4 primarias y 4 secundarias. Las primarias, agente, paciente, recipiente y posesor. Pello Salabururen kapitulua ikusten baldin baduzue, ergatiboa, absolutiboa, datiboa eta genitiboa. Baina horrelaxe, aldatu terminoak eta deskribapena eta zer kontatzen ari dan, klak. Y 4 secundarias, hau da, adjuntuak. Posposizio sintagmak gehienetan, eficiente, final, instrumental y material. Damos en nuestros conceptos por el orden ministerial a los agentes, a los recipientes y al último a los pacientes. Nori, nork. Ordena neutroan, ergatiboa, zehar objektua eta absolutiboa. Horrelaxe. Y tercera regla, orden de movilidad, galdegaia. Ordena neutroa hausten da, beste guztien gainetik zerbait azpimarratu nahi dugunean. Superior al natural y al ministerial. Gizona agentea izan arren, eta emakumea pazientea, ez du adibiderik ematen, baina gizonak emakumea ikusi du edolako perpaustonto baten,
gizona será colocada con posterioridad a la voz emakumea mujer si esta es el móvil primero de la oración. Hau da, emakumea baldin bada azpimarratu nahi dena, emakumea ikusi du gizonak, hori da nolabait azpimarratuko duguna. Eta hau da beste bien gainetik garrantzia duena. Hau da, bete-betean, gaur hitz ordena kontatzeko euskerak behar duena. Ez dugu 3 ordena aipatuko. Beraz, gaur egun hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena baldin bada, gaurko gramatiketan ohikoa den hizkuntzan egin eta kontatu behar dira azterketa eta azalpen horiek. Eta berriro esan, zer euskeraz gauzak nola egiten diren deskribatzeko oso zur eta zuzen ibili zen astarloa, baina kontatzeko modu horrek ez du balio. Eta orduan arkitu behar da, gaur jendeak eta ofiziokoak edo ofiziokoak izateko bidean direnak eta unibertsitateko ikasleak edo hizkuntza kontutan zerbait dakitenak ulertuko duten zerbait. Beraz, gaur behar duguna izango da hizkuntzalaritzako kontzeptuak bereganatzen dituen gramatika bat. Eta gaurko gramatikek zertaz hitz egiten dute edo ze kontzeptu erabiltzen dute, argumentuak erabiltzen dituzte, aditz psikologikoak erabiltzen dituzte, buru funtzionalei buruz hitz egiten dute, eta euskeraz, berriro esan, 400 bat urtean gehiegi aldatu ez den hizkuntza hori deskribatzeko, eta hor aukerak egiteko variazioaren eta normaren edo gomendioaren artean aukerak egiteko gauzak termino hauetan kontatu behar dira. 2. Termino hauetan kontatu behar dira eta ondo ulertu behar da ze kontzeptu erabiltzen den gertakari jakin bat azaltzeko inguruko hizkuntzetan. Euskeraz benetan gauzak nola diren jakin nahi baldin badugu. Ez dut hemen sartu, baina esate baterako hitz ordenaz hitz egitean, astarloak esaten zuen, euskera da, gauzak benetan ondo egiten dituena, eta gaztelania, eta hau da, galdegaia eta osagaiak mugitzeko aukerarik ez duten hizkuntza horiek, eta gaztelaniak hainbestean, frantsesa gutxiago, inglesak zerrezanik ere, horiek oso gaizki. Eta beraiei jakingo dute zer egin duten edo zergatik aldatu duten, ze jatorrizkoa eta ona gurea zen. Orduan, gauzak gaur ez dira horrela kontatzen, gaur onartzen da hizkuntza bakoitzak dituela bere baliabideak informazioa kudeatzeko, eta hor gutxienez inglesez eta beste hizkuntza batzutan aipatzen dira topic fronting, left dislocation eta cleft sentences. Eta hori ondo zer den ulertzen ez badugu, euskeraz nekez egingo dugu deskribapen on bat, beste hizkuntza batzuekin konparazioak egiteko balioko digunik, eta ikusi ahal izango dugu benetan diferentziak nun dauden eta ez dauden, baina berriro esan hori ez da hemen esartu dudan zerbait. Beraz, horrek guztiak eskatzen du terminologia egokitzea, eta jakitea guztiok kontzeptu berak erabiltzen ari garela, eta modu beretsuan ulertzen ditugula kontzeptu horiek. Nik hemen prestatu dudana, eta berriro esango dut, ez dut izango astirik hau guztia garatzeko, baina zerbait esan nahiko nuke hitz ordenaz. Argumentu egiturak, eta argumentu egitura horrek ze eragin duen ez bakarrik aditzen sailkapenean baita eratorpenean ere, eta gaur egun ez dugu egingo morfologian deskribapen taxuzkorik hori kontuan hartzen espaldin badugu, eta ez dut uste astirik izango dudanik, baina bestela egunen batean irakurriko duzue, adjektibo referentzialak edo referentzia adjektiboak, eta horrek tar atzizkiaren deskribapenean ze eragin duen. Eta adjektibo referentzialak bereziki aukeratu dut Ignacio Boskek eta Karma Pikallok, duela gutxi hilden Karma Pikallok, adjektibos referenciales, relacionales, temáticos, kontzeptu hori, klasifikatzaileak eta tematikoak hori sartu zutelako. Bueno, euskeraren gramatikan beraz gaur nola kontatu dezakegu edo zer esan dezakegu hitz ordenaz. Hitz ordenaz nahi baldin baduzue muturreko
deskribapen bat edo ikuspegi bat hartu dut, astarloarena, tartean salto handi bat egin dut, altuberena, horrek oso urrun eramango gintuzkelako, ez nuelako horretaz bakarrik hitz egin nahi, baina gaur egun gramatikak ikusten baldin badituzue, argi dago gramatiketan hitz egiten dela hitz ordenaz eta esaten dela hori informazio egitura dela. Beraz, hizkuntzak komunikatzeko diren neurrian, esaten dugun horrek badu egitura bat, sintaxi egitura, perpausez osatua dagoena, eta perpaus horien bidez informazioa ematen dugu. Beraz, perpaus batek badu bere sintaxi egitura eta badu bere informazio egitura. Bi azal dira nolabait esateko bata bestearen gainean eginkizun diferenteak dituztenak. Baina arreta jarri behartzaio bai bati eta bai besteari. Informazio egiturari begiratzen baldin badiogu, ohituak gaude gure artean, ordena neutroaz hitz egiten, ohituak gaude esan nahi dut, azken urteetan leku batean baino gehiagotan azaldu da, ordena neutro hori hausten dugu neurrian ordena markatua dugu, ordena markatuak galdegaia eta mintzagaia bereiztea eskatzen du, ez dakiz zenbateraino gauden ohituak mintzagaiaren barruan ere, mintzagai aurreratua, mintzagai atzeratua, periferiara baina eskuineko periferiara edo erdiko mintzagaiaz hitz egiten. Eta horiek guztiak badira gaur goizean hitz egin dutenen gramatiketan ageri direnak. Edo gure artean behin baino gehiagotan aipatu den kontua zer gertatzen da ezezko perpausetan. Eta zer gertatzen da galdegaiarekin. Hor Michelenak hasieratik esate zuen, oso konplikatua da, ez dut hemen modurik ikusten argibideren bat emateko Michelenaren 81eko artikulua ari naiz galdegaia eta mintzagaia euskeraz. Baina gaur egun ikusten dugu foco de la negación, foco de la afirmación, eta beraz ezezko perpausetan ere inguruko hizkuntzetara begiratzen baldin badugu, baditugu baliabideak galdegaia eta ezeztapenaren fokua bereizteko. Ordena neutroan, eta hau da beste ezaugarrietako bat, goizean Pellok transitibo eta intransitibo aipatu ditu, hasieran lehenengo bertsioak idatzi genituenean SOA, subjektu objektu aditz, neu izan nintzen lehenengoa horrela idatzi nuena, eta gero erabaki genuen hobe genuela naiz eta testuan subjektu objektu aditz kontatu, sigletan edo laburpenetan behintzat nazioartekoa zen zerbait, besteak beste derrizken lanetan hasierakoan SOV azaltzen delako. Bueno, orduan, gurasoek aurrei egia esan behar diete edo egia esatea komeni da, hori da zerbaiten berri eman nahi dugunean, modu neutro batean, gaur honesten duguna, behintzat euskara estandarrean. Artikuluan, kapitulu horretan ikusiko dituzue zenbait ñabardura egin behar diren, ahozko testua den, kontaketa den, ze testu mota den, horrek sekulako eragina dauka, baina eman dezagun estandar neutro zerbaten hori da onartuko duguna. Baina horrekin batera, badara mazkigu urtetxo batzuk, 2001-etik ona gutxienez, zerbait lehenago ere bai behar bada, zer hori konpletiboa baldin bada eta pixka bat luzea baldin bada, gomendioa da hori aditzaren atzera eramatea. Beraz, irakurri dut gurasoek aurrei egia esatea komeni dela, ordena neutroa izan daiteke, hor ez dago elementu markaturik, baina hor objektuaren pareko den konpletiboa atzean. Eta horiek guztiak komeni da esatea. Nik ez dakit zuek ze esperientzia duzuen. Nik unibertsitatean gradua amaitzen ari diren ikasleak izaten ditut urtez urte. Honekin burruka izaten da lehenengo egunetik, aditza aurrean eman, aditza aurreratu, aditza aurrean eman, aditza aurreratu. Eta lanak irakurtzen ari zelala, konturatzen naiz, halako baten ere arnasari gabe gelditzen ari naizela, irakurtzen ari naizelako eta ezin naiz aditzera iritsi. Ikaragarri kostatzen da, eta galdetu, eta hau, eta bai horrela esan digute, aditza azken esaten duzu, Altube nun zauden. Baina hori, bereziki gainera Altuberen zale ezten gizarte baten,
ez dakit, osmosi bidez edo nola gertatzen den, baina hori horrela da. Horrelako gauzak uste dut Euskaltzaindiaren gramatikak esan egin behar dituela, eta bide batez jasotzen du estilo liburu baten ia guztiek aho batez gomendatzen duten zerbait. Galdegaia baldin badugu eta elementu bat azpimarratzen baldin badugu, hori aditzaren aurrean jarriko dugu, eta Michelenak esaten zuen bezala, unitate foniko bakar batean ahoskatuko dugu. Gero, beste gauza bada kontakizuna da, ahozko testua da, intonazioarekin zenbat gauza egin ditzakegun, eta orain badakigu mintzagai atzeratua ere badela, eta esan dezakegula ederra egin digu zure lagun zerri horrek. Hori da, gehitzen dugun zerbait, ez da galdegaia, baina amaieran eman dezakegun zerbait. Eta erdikoaz ja ez dut adibiderik eman. Ezezko perpausetan zer gertatzen da? Hor, geuk eglu bat eranskina argitaratu genuenetik, gero Juan Garziak antolatutako esaldiaren antolaera, eta handik eta hemendik, eta erraeren gramatika eta ikusita, azkenean ikusten duzu antzeko fenomenoak deskribatzen ari direla, eta saiatzen zera ikusten hori ze terminorekin edo zeri begiratuta egiten duten. Eta bada, lehenengo kontu bat, esaten baldin badugu galdegai, mintzagai, ordena neutro, markatu kontu hau, perpausaren informazioaz, beraz informazio egitura dela, eta ez sintaxi egitura, lehenengo galderak izan behar du nahi nahi ez, ze informazio ematen du baiezko perpaus batek, eta ze informazio ematen du ezezko perpaus batek. Eta, bueno, esaten dugu galdegaia edo baieztapen baten, ordena neutroa baldin bada, horrek esan nahi du, esaten dugun guztia, informazio berria izango dela, horrela modu neutro baten ematen duguna, bereziki elementu edo osagai bat azpimarratu gabe, eta osagai bat bereziki azpimarratu nahi dugunean, kontraste bat dagoelako edo, orduan galdegaia nabarmen markatuko dugula. Baina zer egiten dute ezezko perpausek? Ezezko perpausek tarteka, ez dute esango, ez diote galdera bati erantzuten. Badakizue, garai batean behintzat esaten zen euskeraz, beti galdera bati erantzunaz bezala hitz egiten dugula. Ze elementu da ez ezaguna edo ze informazioren bila gabiltza, hori da aditzaren aurrean kokatuko duguna. Ezezko perpausak horrela antolatzen ditugu? Ez. Gehienak behintzatez, ezezko perpausetan gehienetan egiten duguna da, lehendik dugun informazio horretako daturen bat ukatu. Eta zerbait entzuten dugunean, esan ez barkatu, hori ez, beste hau, edo hori ez, bestea implizitu geratuko da. Beraz, ezezko perpausetan egin daitezke galderak. Eta galdera horiek kokatzen dira, baiezko perpausetan bezalaxe, aditzaren aurrean, ezkerrean. Galderak beti egingo ditugu, zergatik ez zara garaiz iritsi. Eta horren erantzuna izango da, Renfeko greba daolako. Horregatik ez naiz garaiz iritsi. Hori idazten dugunean ezin dugu bereziki nabarmendu, hitz egiten dugunean oso nabarmena da, zer dan azpimarratzen duguna. Baina, gehienetan ez dugu horrelakorik egiten. Egiten duguna da aurretik daukagun informazio bat edo informazio horretako zati bat ukatu. Esate baterako ez dira oinez etorri. Horrek esan nahi du, baten batek esan dula oinez etorri dira eta ez barkatu ez dira oinez etorri. Eta gero, gehitu dezakegu trenez baizik edo, orduan hor zer egiten dugu, ukagaia ez horren fokua zein da, kasu honetan oinez. Eta horren kontrastean gehitu dezakeguna da trenez. Horrek ez du esan nahi etorri ekintza ukatzen denik. Ukatzen dena da oinez etortzea. Eta horretan, bai normalean, esaten zena, galdegaia da adizkin nagusiaren aurrean kokatzen duguna, ez, perpausak laburrak baldin badira, adizkin nagusiaren aurrean kokatzen duguna, ukagaia da. Gure aldez aurretik daukagun informazio horretan, partekatzen ez duguna, edo egia ez dela dakiguna. Beraz, gauza komplikatuagoak dira, baina
hitz ordenarena ikusi dezazuen, orden natural, orden ministerial, orden de mobilidad horretatik, ia 300 urte pasa ondoren, 300 ez dakit, baina, en fin, bai, gauzak zertan diran. Beste datu bat bai. Orden ministerial. Bost, vale, labur aipatuko dut. Pero el de movilidad tiene más, y como me mueva, bueno, ez, argumentuak. Argumentuak dira aditzak bere sare semantikoan dituen paper tematikoak. Eta paper tematiko horiek, normalean hizkuntza gehienetan aipatzen direnak dira, kausa, gaia edo pazientea, esperimentatzailea, hartzailea onuraduna, lekua, baliabidea, helburua, iturburua. Eta kontua da, argumentu horiek, gero, sintagmarekin egokitzea edo elkartzea. Eta agentea gehienetan negatibo sintagma baten bidez adierazten dugu. Gaia, aditz psikologikoen kasuan estimulua ere izan daiteke absolutibo sintagma baten bidez eman dezakegu, edo posposizio sintagma baten bidez eman dezakegu, baina baita ergatibo baten bidez ere. Aitzolek liburua irakurri du esaten dugunean, agentea aitzolek da, oso ondo eskiatzen duzuzuk esaten dugunean, zuk agentea da, baina bi perpausoietan, kasu batean, bi argumentu daude, bigarrenean bakarra dago. Jon berandu etorri da esaten dugunean, hori absolutiboa da, pazientea da, liburua irakurri dut esaten dugunean, pazientea da, absolutiboa da, baina batean subjektu funtzioa betetzen du, bestean objektu zuzen funtzioa betetzen du. Postu nahi zure etorreraz esaten dugunean, ni da esperimentatzailea, absolutiboa, eta gaia da zeta posposizio sintagma baten bidez ematen duguna. Eta urak irakindu esaten dugunean, du aditza da, beraz subjektua ergatiboa da, baina ergatibo hori barne argumentua da, ez da agentea. Eta gauza horiek guztiak ezinbestekoak dira, esperimentatzailea datiboko sintagma baten bidez ematen dugu, lekua nola adierazten dugun, zergatik dira gauza hauek hain importanteak? Gero, aditzen sailkapena egiten dugunean, ikusiko dugulako, eta hiztegietan horrela azaltzen da, hautsi aditza esate baterako da, hautsi da, hautsi du. Hilda, hildu. Bigundu da, bigundu du. Baina, hoien bikoiztasun hori esplikatzeko, gaur egun edozein gramatikatan, inkoatibo, kausatibo, zeraz, oposizioaz hitz egingo dugu, edo berez gertatzen den zerbait, edo kausa baten eraginez gertatzen den zerbait. Aditz psikologikoetan, norbaiten sentimentuak, gogo egoerak adierazten dituzten hoietan, esperimentatzailea eta gaia edo estimulua baldin baditugu, bi argumentu horiek izan daitezke da aditz baten bidez ematen ditugunak, edo du aditz baten bidez ematen ditugunak, edo zaio aditz baten bidez ematen ditugunak. Eta gauza gaur horrela esplikatu behar dira. Besteak beste, horrek garrantzia handia duelako, gero garri, gailu, kin, ki, kari, kizun, horrelako atzizkiak aztertzen ditugunean. Aditzari lotzen zaizkion atzizkiak diren neurrian, esan dezakegu eta horrela esatezan, edo ez, du motako aditzak direla. Baina kontuan izan behar da, du motako aditz horrek bi argumentu baldin baditu, edo argumentu bakarra baldin badu ergatiboa, atzizkiak argumentu horietatik zein xurgatzen duen, zein hartzen duen bere gain. Ta alderdi horretatik, isak garbitu edo ikusi edo berotu baldin bada aditza, berogarri, garbigailu edo beroki, isak agente edo kausari dagokio. Jaki, ikuskizun, eskari, absolutiboari, objektuari dagokio. Eta hitzak ondo sortu nahi baldin baditugu, hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da lehetzaile, eta hau da azken apello, lehetzaile atzizkia ondo esplikatu nahi baldin badugu. Lehetzaile azkueren garaitik izan da sufijo agente. Eta bai, euneko, ez dakit, 80, 82 edo 85 horrela da. Atzean dagoena, aditz transitibo bat da, bi argumentu dituena, nork zer eta le edo tzaile dagokio nork horri. Baina, eskiatu ere izan diteke oinarri.
Eta eskiatzaile esaten dugunean, eskiatuk argumentu bakarra du. Agentea da hori bai, baina argumentu bakarra du. Aldiz, jasan esaten dugunean, jasanek bi argumentu ditu, baina ez da agentea. Norbaitek zerbait jasan esaten dugunean hori esperimentatzailea da. Beraz, jasan ezin da esan, letzaile ezin da esan agentiboa, edo sufijo agente denik bakarrik. Esan behar da, edo agente argumentua duen aditz bat, euskeraren kasuan du laguntzailea izango duena intransitibo ergatibo duna edo transitiboa izan daitekena, edo aditz psikologiko bat du motakoa esperimentatzaile gaia argumentu egitura izango duena eta esperimentatzailea izango da, eta aldiz iraule, iraun du esaten dugu, baina iraun aditzak ez du argumentu agenterik, barne argumentua du. Urak irakin du esaten dugu, baina du aditza izan arren horrez dago agenterik, hori barne argumentua da. Eta benetan letzailek nola funtzionatzen duen kontatu nahi baldin badugu, behar dugu argumentu egituran eta aditz laguntzaileen sailkapen on baten edo oinarritutako deskribapen bat. Eta hor utziko dut, eta gainerakoak garri eta kor eta bestelakoak. Beste puntu bat azalduko dugu. Beste puntu bat azalduko dut, goizean Pelok esan duenez, badaudela norbaitek hartu nahi baldin baditu zerbaiterako arauren baten bateko edo, erreferentzia adjektiboak eta adjektibo erreferentzialak. Eta hor, Euskaltzaindiak badakizue bere garaian 82an oso kerrezpaldimanago, eta horrek esan nahi du araua landu eta idatzita aurreko urteetan edo egin zela, esan zuen hitz elkarketaz ari zela, aukera paregabea eskaintzen du oro bat, erdal izen gehi adjektibo erreferentzial egiturak ordezkatzeko, izen elkarketak eskulan, trabajo manual edo trabail manual, edo hau literatura oral, literatura oral esan beharrean horretarako zerak. Eta horretaz, asko argitaratu da, asko ikertu da, ez bakarrik gure artean, Igon Ezabalaren lanak, edo Xabier Arkoi Artiagoitiarenak, beste hizkuntza batzutan ezin duzue pentsatu, zenbat doktore tesi egin diren, azkenengo 20 urte hauetan, hizkuntza erromantzez, edo inglesaz, edo alemanaz, edo errusieraz, eta bar. Orduan, horrek zer behar du arau hori osatzeko? Gaur egun guztiek onartzen dute adjektibo erreferentzialez hitz egitean edo erreferentzia adjektiboez hitz egitean, ze Euskaltzaindiak emandako arauaren arabera erreferentzia adjektibo beharko luke eta ez adjektibo erreferentzial. Araua gomendioaren arabera, erreferentzia adjektiboak izan daitezkela sailkatzaileak eta tematikoak. Hau da, adjektiboaren eta izenaren artean egon daitekela sailkatze erlazio bat edo egon daitekela zerbat argumentuaren osagarri buru horrelako erlazio bat. Teoria ekonomiko edo arazo politiko esaten danean, horiek sailkatza arazoa nolakoa den, zemotatakoa, teoria zeri buruzkoa den, aur literatura esaten denean literatura norentzat den, edo eskulan lana zertaz edo nola egin den, horiek guztiak sailkatzaileak izango lirateke. Baina elektroi garraio virus infekzio zelula zatiketa esaten denean, zelula zatiketa da, zelulak zatitu dira, beraz, barne argumentua, virus infekzio agentea, virusek sortutako infekzioa, edo elektroi garraio, elektroien garraioa barne argumentua. Horiek izaten dira gertaera izenak. Euskeraz badugu atzizki bat, adjektibo erreferentzialak edo referentzia adjektiboa sortzeko balio duen atar, eta LEF batzordeak, garai hartan LIF batzordea zenak, gauza hauek aztertu zituenean, 80ko hamarkadaren amaiera aldera, 80ko lehen urtetan, orduan eztabaida zen, baina tar elkartu daiteke izen bizidunekin, bizigabeekin, garbi geratu zen baietz, bizigabeekin baietz, eta horrek indar hartu du urtez urte, eta gaur egun baditugu Txori Gautar edo Hegazti Gautar, Leoi Itxastar eta bar, eta horiek sailkatzaileak dira. Hor Gautar eta Itxastar, gauez dabilena edo itxasoan bizi dena, horrelako kontzeptuak adierazten dituztenak. Baina zer gertatzen da tematikoak direnean?
Eta horre esate baterako, Igone Zabalak garbi asko proposatu du, eta horrelakoak terminologia zientifikoak dira, Newton-dar legeak, zatiketa zelular, aldaketa molekular, eta hoiek baditugu gure korpusetan, hoiek gaitzetsi egin beharko genituzkela, eta horri bidea itxi. Eta esan, euskeraz, argumentuak adierazteko, edo genitiboa erabili dugu, edo hitz elkarketako lehenengo osagaia erabili dugu. Eta hori horrela da, gure tradizioa horrelakoa da. Beraz, Newtonen legeak bai, Newton-dar legeak bai ala ez. Zatiketa, zelula zatiketa, zelulen zatiketa bai, dudarik gabe, zatiketa zelular, molekula aldaketa, molekulen aldaketa bai, aldaketa molekular, horixe pentsa dezazuen, eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren, zuhitzaldeagatik eta orain txanda, horako gauza interesgarriak entzun ondoren txanda zuen aldetik, nahi baduzu zerbait galdetu edo, zuen txanda da. Edo ez da bai datu, berotzen bara gehiago ez da bai datu, ez ezko araman. Ez da inor ere animatzen? Ez ere galdetzera? Bestela esango dioz, beste puntu bare bat garatzeko? Ez aiezola, etorpuntu. Bada, bai, osondo. Kaixo, mila esker Miren zure azalpenagatik, ohar txiki bat, entzuten da? Ohar txiki bat, Newton-dar dela eta gauzak batzuetan uste dugun, baino komplikatagoa diela adierazteko, bada kontzeptu bat Newtonian fluid. Hori ez da Newtonen fluidoa, hori euskeraz eman da fluido Newton-dar. Orduan horrek esan nahi du, bai batzutan, argumentu egiturak agintzen duela, kasu honetan Newtonek berak formulatu zituelako, baina beste batzutan, adjektibo referentzial horiek naiz eta persona izen batetik eratorriak izan, beste erlazio bat adierazten dute. Eta egidura ere, brondarra da, eta bar. Horrek esan nahi du, batzutan, adjektibo referentzialak orderazkazko ditugun bideak ere mugatuak izaten direla, ezta? Bestela ere, azaldu duzunarekin, ados. Beste kontu bada datuetan, nolabait iradokizun bezala, ia benetan, aldaketa molekular, zatiketa zelular, datuetan ugariak badira, naiz teorikoki gure tradizioa beste zerbaitan zerin behar dugun. Horrelakoekin, datu ikasu egin, eta sinonimia onartu, edo esan, hauek, nik egia uste dut datuetan ere pixkat konfiantza izan behar dugula, gure euskera errealean konfiantza izan behar dugu datuetan ere konfiantza izan behar du eta kasuen behar digula behintzat datu horiek, esanguratsuak, kontrastatuak eta bar direnean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren, egozu zerbait. Eskerrik asko, dana kontatzeko astirik etzegoen, baina horregatik esan dut, benetan adjektibo, erreferentzia adjektibo tematikoak ditugunean, tarreman hori dagoenean, ze bestela, edo haren araberako, edo ari jarraituz egindakoak, eta hoietan ez luke, nik badakit gero gaur goizean aipatu da, gramatika didaktikoak, eta horrelako kontzeptuak, eta jendeak errez ulertzeko modukoak, oso zaila da horren besteko xehetasun ematea, behar bada, gero hori dana zertan kontatu ez dago, baina terminologia egiten ari direnak, edo ezartzen ari direnek, edo normalizatzeko alegina egiten dutenek, behar bada hori guztia kontuan hartu beharko luteke, dudari gabe. Orduan, hori dudari gabe horrela da. Eta datuak korpusetan begira aritu nintzen, zelular eta bar, pixka bat danetik dago, baina sintagma jakin batzutan ez pentsa. Ez dira hain gutxi ere.
eta zerbait egitekotan orain da momentua, ez dakit, edo behar badezta ezer egin behar, eta hizkuntzari bere bidea egiten utzi behar zaio. Okerrena da hizkuntzak bere bidea egiten duela, ez dakit, imitazio hutsez edo kopia hutsez, jakin gabe, garai batean intsektilkari bultzatu zen bezala, eta gero horri berehala itxi zitzaion bidea, eta erabaki hor eta erabakigarrirekin bueltaka ibili ginen bezala, eta azkenean Euskaltzaindiaren hiztegia forma horiek ebatzi zituen, eta oraindik ere erabaki horrak behin baino gehiagotan entzuten eta irakurtzen dira. Horregatik izan dut, eztabaidarako puntu bat ustearren, eskuartean ditugun gauza horiek zer egin behar den. Bai? Gai berean, baina uste badagola adibide bat ondo erakusten duena zei bilbide egin dugun. Garai batean, hasi zanean ekonomi ituna proposatu zen, eta azken bolaran berriz ere oin gutxio aipatzen da, baina kontzertu ekonomikoa. Ez dut uste eztabaida hainbestean danik teknikoa, baizik noski belarriak ezagutzen du, aipatuetan, diglosi, interferentzia eta ze horrengatik, gehien bat erderazkoa da. Orduan, kontzertu ekonomikoa berehala identifikatzen zu. Eta ekonomi ituna ez. Olakoak izaten dira, hemen aipatu dut erdi broman, euskera zientifikoa bezala. Zientzia euskera baino erresa identifikatzen da, baina egokitasunan aldetik teknikoki garbi dago, zein den. Bide batez esan beharra dago, kontzertu ekonomikoa beti aipatzen dut, nire lagun baten amak Iturengoa bera, arek esaten zuen, haber hain merkeak zian kontzertu horiek. Hori ere gertatzen da. Hasi zanean hitza erabiltzen. Baina gero kontzertu ekonomikoa euskeraren barrutik nola kontzertatzen da. Hori, orduan, lehen esan detana. Ez ditu zeak itxi behar, begiak itxi behar, eta belarriak gutxiago, eta hori garbi dago, kalko horretarako aproposagoa dira. Urbilago daudelako. Ez da bai da, ez da guztiz teknikoa. Bai. Iturengorrek ekonomiko hitza zentzurrekin gaztelaniazko hartzen zuen, bakarrik. Gaztelaniazko bakarrik. Miren nahi duzuet? Zerbait nahi duzu? Bai, hemen. Kaixo, miren, nik ere olatxuko galdera bat edo ohartxo bat egingo dut foru hitzari buruz. Pasi, zutitu grabatzen ari direlako. Ez, horrela txuko zera bat, gogoeta bat egingo dudala. Badaude foru legeak, lege foralak, dekretu foralak, agindu foralak, baina badaude ere laguntza foralak, esate baterako, Tafallako herriari emango zaizkio, izan du dituen ueldak, izan du dituelako, laguntza foralak. Eta hor foru laguntzak esan behar dugu, ez du deus esan nahi hork. Eta badago ere lurralde foralak. Zer esan nahi du lurralde foralak? Erderaz ere ez dago definitua. Orduan euskaraz ere ez. Azkenean da hitz bat, erderaz izen bat eman ziotena, eta hori itzultzen saiatzen gara askotan, esan ez foru legea, foru agindua, foru laguntzak, baina nik uste dut horretan ere, azken aldian esan duzuen bezala, utzi beharko dela bidea egiten, eta bizimoduak erakutsiko digu, agian askoz ere zaharragoak arenean, baina. Ez, nik hori ekarri nahi izan dut, hain zuzen ere, 82an Euskaltzaindiak emandako arau baten ageri delako. Eta ez dakit, araua, gomendioa behintzat, ez du esaten honek horrela behar du, baina esaten da alden guztietan komeni da, eta hori, gero zenbateraino bete den, ez den, isaiatu naiz artikuluren baten, pixka bat horren jarraipena egiten, baina azken batean horiek zeuk esan duzu, lurralde foralak, foruak hartzen dituen, edo foruaren indarra edatzen den, edo foruaren indarrak hartzen duen lurraldea, edo horrelako zerbait izaten dira. Azken batean hor, bien artean beti badago harreman sailkatzaile bat. Horietan lurralde foral esateko problemarik ez genuke, baina etiketak diren neurrian,
foru lurralde esateko ere, eta ez nahi zai defenditzen ez bat eta ez bestea, baina esan nahi dut hoietan esate baterako, eta gauza hoie gure artean oso kerrezpaldimanago Martxelen Suntza hasi zan 89an lehenengo artikulua idazten, gero Euskaltzaindiak bere gomendio eman zuen arau baten barruan, Miel Loinazek argitaratu zuen berba baten artikulu bat, Igone Zabalak ere behin baino gehiagotan izan du hori izpide eta ikergai, Xabier Artiagoitiak ere bai, nik neuk ere zerbait esan dut, baina gauza horiek askotan terminoak dira, eta termino horietan jendeak ikasi egiten du. Lehen Juanek esan duna, kontzertu ekonomiko hitzak adiera jakin bat baldin badu ekonomiarekin zerikusia duena eta ez merkea dena, hori jendeak azken batean ikasi egiten ditu terminoak eta horretarako daude terminologia datu baseak eta ikasi egiten duzu guk hizkuntza baten horrela esaten dena, beste hizkuntza baten horrela esaten da. Eta horiek, ez dakit, normalizatu edo egiten dira, forma bat adosten da horretan ari direnen artean, hori edatzen da. Zenbateraino dira horiek ez dira eskulanen parekoak eta ez da gutxia horik ere. Boixe, etiketak dira. Eta etiketa horiek nola sortu diren, zeuk esan duzuna berdin izan diteke lurralde foral ere. Hori da, Euskaltzaindiak bere garaian esandako zerbaiten aritik etorri dena. Erki, eskerrik asko eta orduan honekin bukatuko dugu. Lehenbiziko ordu hau eta berehala hasiko gara mai inguruarekin. Nola gehienak gu baino gazteagoa zareten, beze sonor biltzen zaretenak ekarri zuen aurkia. Barka, bueno, ekarritza, etzetik. Segituko dugu hortaz honekin, bigarren mai inguru edo lehenbiziko mai inguru honen izena gramatikaren poliedroa da. Poliedro hitzak denetarako balio du, honetarako bai. Orduan, hemen mahaian ditut nirekin Juan García alde batetik, gramatika batzordekidea, denak gara batzordekideak, baina bera batez ere, Juan batez ere egonda itzulpen kontuekin, hainbeste urtetan. Iñaki Mundarain dago ikastola batean, instituto batean lanean, orduan beraz, bera irakaskuntza maila horri loturi dago, eta aldi berean gramatika kontuetan, gramatika batzordean. Zelin Munol, hau, bera ere lotua, irakaskuntzari lotua, baina irakaskuntza ikerkuntzari unibertsitate mailan, Euskal Herriko Unibertsitatean lehenik, eta orain ja Baionan zaude, eta Jesus Mari Makazaga berriz Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara Zerbitzuko, ez dakia zertzen, zuzendaria orain? Bai, zuzendaria. Orduan, da beste arlo bat. Nahi izan dugu gure antolatzean nahi genuen ikusirik gramatikaren mugak zabalak direla, gramatikak sortzen dituen kezkak, arazoak eta eraginak gramatikatik asko, gramatika teorikotik o gramatikaren deskripziotik asko zer urrunago doazela eta gaur bai Ignaziok, bai Rosariok eta bai Jemak hitz egin dutenan hori oso argi ikusi da. Orduan ekarri nahi izan duguna, pixka bat galdera batekin jende diferentea, arlo diferentea mugitzen den jendea Euskararekin
Ba, eta Euskal Herrian gauza diferentekin lotua, beti hizkuntzarekin lotua, baina arlo diferentetan mugitzen den jendea, eta galdera hau izan da, ez? Eta, bueno, lan horrek guztiak zuen lanetan zerbaiterako balio dezake horrek, edo hori da zerbait oso urrun dagoena, pixka bat hortik nahiko nuke hortik enfokatu hau, eta horrek ere igual neurri batean ere, Patxik lehen izan esan duen horrekin ere badu lotura puntu bat. Beraz, hasiko nahi zandik, Juan, eta... Lotxagabenetik hasi dira, ez da. Arratsaldeon. Hori, lehenengo pixkat komentatu nahi goizean entzun, bai? Oain bai? Bai. Bueno, hori goizean entzundakoetatik eta bestela elendik neukana, baina ikusi dut, azkenean adostasun bat badagoela, eta batzutan kontra jartzen dian bi gauza saku berean sartzekoa diela, edo nolabaiteko dialektika batean sartzekoa diela. Hau orokorra da, gero sartuko naiz neure arloan. Eta esan dut, konplexutasuna hizkuntza guztiena dela, eta hizkuntza bakoitzarena, ez da? Eta kontua da, gramatikaldariaren lana dela, konplexutasun hori ahalik eta modu egoki eta errazenean azaltzea. Hau hola esan da, beti gelditzen da goguan azkeneko esan dena. Eta ez pare esan behar da, modu egoki eta errazenean azaltzea konplexutasun hori. Alegia, dana bildu behar da, hemen esan dan bezala, dokumentazio lana, oso poliki, subajuan eukita, eta hori. Eta badaukagunean, mentxelean aipuan bezala, badaukagunean oinarria, xehetasunetan, orduan hasi gaitezke gauzak biltzen, eta ahalik eta modu egokien eta errazenean azaltzen, ahalik eta jende gehienari, hizkuntza guztiena eta bakoitzarena den konplexutasun hori. Bueno, orduan, gero beste alde batetik hemen esan dana, idazle ere izana naiz eta tarteka oraindik ere artikuluren bat eta egiten dut, itzultzaile ere bai, eta batez azkeneko urtetan behar bada, itzultzaile izateakin batera, testugintza irakasle. Bueno, idazketa edo nolabait esateko. Orduan, hauek zer duten komuna, praktikako kontua diela. Eta urtetan egon gara goratzen naiz hiztegian ere, pazientzia gutxirekin esaten geniola Ibon Sarasolari, esaten, bueno, noizko deu, oin ezakidu jetxi o jaitxi o nola den, noiz, bueno, pazientzia, ze gauzak ikertuin behar dira, eta hori, bueno, poliki badatoz gauzak, baina, klaro, behar ditugu, eta pixkat ezeatuin behar dugu, ezin gaitezke egon, besteri da filologo bat bere bulegoan dagoena, eta bestia da, egunero testuak sortzen ari dena. Eta hori gertatzen da, literaturan, administrazioan, eta arlo guztietan. Da nik uste dut, azken bolaran, praktikan, Euskal Prosak egin duen aurrera bidea, oraindik asko gelditzen zaio, baina izan dela, hain zuzen ere, gero eta testu gehiago sortzen delako. Ez dela izan behar bada gure ekarpen teorikoengatik, baizik gauza gehiago idazten dela, eta jendeak irakurri egiten duela. Garai batean etzeon hain garbi sortzen genituen, euskera sortzen ziren testu asko inork irakurtzen zituen, administraziokoak bereziki. Orduan, bueno, berezko dialektika hori behar da, gauzako betzeko ikusi behar da, praktikan funtzionatzen duten eta nola funtzionatzen duten ondoen testuak. Bueno, orduan, hori alde batetik ikuspegi horretatik ari naizela, eta horrekin lotuta, esan nahi dut, nire kezka eta gramatika honek erantzun nahi liokeen akin lotuta, zera da, dagoeneko lehen esan dan bezala unibertsitatetik pasatutako jende asko dago, eta jende asko dago hizkuntzalari, gramatikalari eta abar. Baina, ez da irudipen hutsa den, baina badut susmoa, euskeraren berezitasun hori bera dala tentagarria, euskeratik abiatuta Txonskiren gramatika unibertsalari ekarpenak egitekoa. Alegia, euskera erabiltzea munduari emateko eta zabaltzeko, eta pixka zai gaude ia bueltan zer datorren. Eta esan beharra dago, hori pixka teoria zoragarrietatik, xetasunetan gero eta gehiago, gero teknifikatuago eta zientifizagoa den hori,
ez da dakizuen, baina Txoski bera ere konturatuta dago, eta ja programa minimalista jarri du martxan, ikusita haren atzetik etorri dienek, xehetasunetan nola galdu diran. Bide batez, Pellok hemen goizean agertu dituen gramatiketako bat, ingelesarena Cambridgekoak, hor egileak aipatzen du harrituta, ez dakit ironikoa den, baina harrituta nola nagusi den gramatika generatibo horrek ez duen eskaintzen ingelesarentzat ere deskriapen orokorrik. Eta lehen Ignacio Boskek esan duen bezala, espezializazioen kontu horretan, behar bada olagoaz, baina azkenian erabiltzailearentzat ibili behar balin badu berak, handbookak zehatzen aber nun dagoen berak nahi duena, kosta egiten da. Orduan, inglesarentzat ez balin badago, euskerarentzat ere, uste dut hemen egiten dena, aipatu da hemen, inguruan egiten dena, bereziki garbi esan behar dugu, berriz ere, espaineraren gramatikatik elikatu gerala, oso lan ederra egin da, eta uste dut, olako gauza asko, oso probetxuzkoa dira eta zuzenian egokitu ditezkela nahiko errez euskerara. Eta beste mutur batetik ere, esango dut, gauza bera espero izatekoa dela, hemen gramatika sintazia itxiten dugunean perpausen inguruko zera da, gauza abstrakto hori. Eta guain, diskursoaren eta testuaren gramatika eta pragmatika eta horiek ere oso bolarako dabiltza, eta hor ere, batetik gertatzen da, euskera zeuki, erdera zeuki, orokorra dena, edozein hizkuntzari dagokiona, diskursoa nola antolatzen den, eta hori, euki dezakegula beste hizkuntza batetik. Eta berriz ere, euskerari emateko dagoenaren zain nagoela, alde hortatik ere. Eskola horren buru edo nagusietako badana, Bronkartek berak, esaten du, berak puntu batetik aurrera, hizkuntza bakoitzak daukala bere semantizazio sistema. Eta hizkuntza bakoitzarena dela. Eta orduan, berak praktikan esaten dituenak, frantsesarentzat direla. Alde horretatik ere uste dut bakoitza bere arloan, hizkuntzalaritzan, diskursoaren zeran eta ari direnek kontuan hartu beharko luketela hemen parreminean eta beharrean dagoena euskera bera dela. Eta orduan euskerak bestei emateko ondo iruditzen zaigu, baina batez ere begiratu behar degula eta literaturan ere esaten den moduan bereziki gure estrategiak izan beharko lukela apropiazioa. Bestetan inguruan egiten den hori geure beharretarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko bai, Iñaki. Ondo. Hurbildu. Hori, gramatikak edo orokorrean gramatikek adar asko izaten dituzte, eta adar horietako bat bada bigarren hezkuntzarena ere. Bai ikasle, bai irakasle, eta adar hori gainera kopuruz, nahiko zabala da, urtero milaka gazte pasatzen direlako. Kontuen izan behar, gramatika, gurea bezalako gramatika batek, zer nolako eragina izan lezake bigarren hezkuntzaren mundu horretan. Jakina da, zeharkako eragina bakarrik du, gazte horiek ezin dira horrelako gramatika liburuak irakurtzen aritu, testu liburuen bidez jasoko dute horko nozioen berri. Eta kontuen izan behar da baita ere, pixka bat testu ingurua mugatzeko, hizkuntza eta literaturaren didaktika edo pedagogia ere uztartzen dela hor, eta zientzia bakoitzari bere alorra utzi behartzaio, eta ziurrenera ez dela euskarako edo gaztelaniako edo frantseseko klaseak ez direla gramatika klaseak bakarrik. Beste gauza asko ere badirela. Horiek horrela izanik. Adin horiek izaten dira, gure gaztetxoek, lehendabiziko gramatika nozioak identifikatu eta ezagutzen dituztenak. Kategoria desberdinak, izena, aditza, adverbioa, adjetiboa, determinatzaileak, aditzaren inguruko goraberak, aditzaren denborak, modua, subjuntiboa, baldintzazkoak. Hor ikusten dituzte baita ere lehendabiziko analisi sintaktikoak, subjektua, predikatuaren barneko elementuak eta beste, baita perpaus nagusiak, mendeko perpausak, mendeko perpaus motak,
hori izaten da, askorentzat, guztientzat lehendabiziko urratsa, eta askorentzat bizitzan zehar izango duten urrats bakarra, gehiago ere ez dute ukituko eta. Horrelakoen berri, testu liburuen bidez jasotzen dute gure gazteek. Eta begirada bat emango bagenio, azken 40 urte hauetako euskarazko testu liburuei, adin horretako ikasleentzako sortu diren testu liburuei, ohartuko ginake hasiera batean, gramatikari buruzko informazioari dagokionez, hasiera batean askotan ikusten ziren esku desberdinak bezala testu liburu horietan, nolabait aditua zirenen eskua ikusten zan, edo Patxi Goenak argitaratu zuen, gramatika bideetan ere hasierako liburu horietako batzuetan islatzen zen, baina behin Eglu etorri zenean, 84-85 aurrera, garbi ikusten da, eskoletako testu liburu horietan gramatika informazioa erreferentzia Eglu dela. Eglu bat, bereziki, Eglu bateko sailkapenak, terminologia, hitz egiteko era guztiz datu ziren gramatika liburuetan. Eglu bi behar bada gutxiago aipatzen diren kontzeptuetako batzu pixka bat konplikatuagoak direlako eta askotan praktikotasunaren bidetik aditzen taulak eta horrelako gauzetara jotzen delako. Eglu 3 lokailuena gutxiago, Eglu 4 juntadurarenean bai, naiz eta laburki hor badaude zenbait termino ere orduan zabaldu zirenak, hemendiozko juntadura hautakaria, aurkaritzako juntadura, lehen beste era batera azaldu zirenak. Eta liburu hauei, testu liburu hauei begirada bat emanez, ohartuko gara normalean, behintzat gehienetan, handik aurrerakoek, menderakuntzari buruzkoek, zatika eta espazioan 2-4 urteko tartearekin eman zirelarik, askoz gehiago kosta dela menderakuntzari buruz Eglu horietan azaldu direnak testu liburu horietan islatzen. Eta orduan, behar nahita ez, azaltzen dira askotan, pixka bat oso ikuspegi partzial modukoak edo. Behintzat, nabarmena da erreferentetzat Eglu hartu zela, eta gure esperantza aurrera begira, berriro ere erreferentetzat hemen daukagun, hemen aurkezten ari garen liburu edo lan hau hartuko dela erreferentetzat. Eta gauzak horrela eta testuinguru horretan galdera zen, zer ekarpen egin lezake bigarren hezkuntzara gu hemen aurkezten ari garen liburu honek. Bigarren hezkuntzarako garrantzitsuena dena izaten dira oinarrizko nozioak, sailkapenak, terminologiak, horrelako gauzak. Orduan, nik uste dut, orain kontatzera noana, aurretik, goizean eta aurretik egon direnek gutxi gora bera kontatu dutela. Zer dakar berri edo zer ekarpen egiten ditu. Alderdi batetik, Eglu urrutiena dauden Eglu horiek, Eglu 1 eta Eglu 2, gaur egunera egokitu dira. Eta oroar osatu ere bai, zenbait kontzeptu egokitu horretan, terminologia egokitzapena daude. Eta aipatu dituzue, horietako zenbait, deklinabidea atzizki alderdi batera uztea, posposizioa sartzea, eta beste hainbat. Aditzen ingurukoak eta beste. Hor, gu geu konturatzen ginen, horretan ari ginelarik, aldaketak inori ez zaizkigu gustatzen eta era batera ohituta gaudelarik horko ohitura hori aldatzea kosta egiten da, baina momentu ero izan dugu eragin soziala, guk aipatzen genitu, termino berriren sartu behar baldin bagenuen, eragin soziala izan lezakela, eta nik uste du sartu ditugula, nahita ez aldatu beharreko ikusten genitunak. Bereziki, edukiarekin edo kontzeptu batekin lotura zutenak sartu izan ditugula. Eta une batean izaten da, aurrera begira, ezin dugu orain arte bezala kontatu, ezin dugu ez dakit zer termino erabili, aurrera begirako apustu bezala beste termino batzuk daude erabili beharrak. Gazteentzat ez da arazo, haientzako guztia da berria. Guretzat, adin badugunontzat, pixkat zailago izaten da. Bestalde, terminologiaz gain, sailkapenak. Sailkapenak ere edozein zientziatan garrantzitsuak izaten dira errealitate baten berri emateko. Azkenean, sailkapenen bidez, baliabide boteretsua dira, azkenean sailkapenen bidez ezaugarri batzuen araberako multzokatzeak eskaintzen zaizkio irakurleari, eta
Baina sailkapenak egiten ari judan edonork, badaki batzutan zenbait elementu toki batean jarri, bestean jarri, hor arazoak izaten direla eta gure artean ere eztabaidak izan dira. Horregatik, sailkapenetako batzuk, goizean aipatu den bezala, pixka bat ukitu dira, adibidez, determinatzaileena. Edo aditzari dagokionez, garai bateko iragan gaitz, pixka bat ukitu da. Edo aditzaren sailkapen semantikoak ere egin dira, aurretik Mirenek aipatu duen bezala. Bestalde, baita ere, pixka bat menderakuntzari dagokionez, mendeko perpausetan. Oraingo honetan guztia batera aurkezten da. Ez da lehenago bezala mendeko perpaus jokatuak bat, mendeko perpaus jokatuak bi, perpaus jokatu gabeak. Ez, guztia batera. Eta hor, gramatika batzuetan ikuspegi partzial xamarrak, gramatika batzuetan ez, testuliburu batzuetan ikuspegi partzial xamarrak eta azaltzen dira, eta ulertzekoa da neurri batean ere. Oraingoan, nolabait esateko, goizean ere aipatu da, perpaus osagarriak. Perpaus osagarriak, jokatuak eta jokatu gabeak guztiak sistema bateratu batean aurkeztu dira. Eta iruditzen zaigu horrek, bai irakurlei eta baita testuliburuak egiten dituztenei ere erraztasunak emango dizkiela. Baita ere, morfologiaren inguruko goraberak testu lan berean azaltzen dira. Lehenago, LEF batzordearen liburuki edo publikazio desberdinetan zeuden. Une honetan, batera emateak erraztu egingo du gazteentzako testu liburuak egiten dituzten entzat. Nola behi esateko, laburtuz, kontuen izanik erreferente bat izan nahiko lukela, saiatu gara egokitzen eta pixka bat errazten ere bai. Egokitu, eguneratu eta guztia batera biltzen. Eta bigarren hezkuntzari dagokionez, bigarren alor handi bat irakasleak izan daitezke. Bigarren hezkuntzako irakasleak. Zer ekarpen egingo die? Aurretik aipatutako kontzeptuak dira, ia guztiak ere. Alderdi batetik, irakasleak dira gero ikaslei esplikazioak emango dizkietenak, eta hizkuntzako egituren deskribapen gaurkotuagoak, ikuspegi globalagotik, osoagoak, eta gure ustez, hobeak edo egin dira. Hor, bereziki sakondu diren gauzak, goizean Pelok berak aipatu ditu. Sailkapen batzuk, aditzaren ingurukoak, hitzordena ere bai, gure artean, bai beste publikazio eta eztabaida ekarri dituenak. Edo bigarren mailako predikazioa, moduzko perpausak eta beste zenbait gauza lehenago oso gutxi aipatzen zirenak. Hor oso kuriosoa gertatu da, Pelok aipatu du bereziki zertan sakontzen den honetan, eta Ignacio Boskek aipatu du oraingo gramatika honek aurrekoarekiko zer puntutan sakontzen zuen, eta biek nahiko bat zetozen. Eta nik neuk ere apuntatutan euskana gutxi gora bera berdintsuak ziren. Bigarren ekarpen bat osoa guztia batera izatea. Lehen aipatua, baina garrantzitsua da. Garrantzitsua da oso gutxi izango direlako Euskaltzaindiaren egulo hauetan liburuki guztiak dituztenak. 27 urtean zehar edatu delako. Erraza da batek lehendabiziko, adin batekoa baldin bada lehendabiziko erosi du, bigarrena erosi du, baina tartean galdu da, tarteka aurkitzen du liburutegi bateko, liburu denda bateko estanteria liburua, baina ez du oso ondo kokatzen, erosten du, edo ez du erosten. Gazteago direnek, zaharragoak ezin eduki. Alderdi hortatik, iruditzen zait, guztia aldi berean ematea, irakasleek eta orokorrean hizkuntzaren inguruko profesionalek gustura hartuko duten gauza bat izango dela. Eta hirugarren, baita ere irakasleei eta lagunduko die, lehenago Mirenek aipatu duena, gauzak zertan diren une honetan euskalgintzaren eta euskal ikerketen munduan. Azkeneko 30 urte hauetan, ikerketatxoak, tesiak, artikuluak, asko egin dira. Eta normalean, ez dira hain eskuragarri ere izaten horiek guztiak, eta hoien jarraipena egitea ere oso zaila izaten da. Baina badira desente. Saiatu gara lan honetan horiek nolabait gizarteratzen eta biltzen. Adibide bat jartzeko, lehenago Pelok aipatu du. Bada gure lan honetan omeni buruzko 3 orrialde dira.
Eta omeni buruzko, berandu etorri omen naiz, omeni buruzko horietan daude atzean bibliografian aipatuta, erdia aipatuta, tesi bat, dago Ricardo Etxeparek askun argitaratutako artikulu bat, badago beste bat Gogoa aldizkarian argitaratutakoa, biak ere pixka bat ikuspegi desberdinetakoa direlarik, badago Research in Language aldizkarian egindako bat, eta badago Language aldizkarian egindako bat. Guztiak ere bat kenduta 30 orrialde ingurukoak. Irakasle arruntak ezin du horren jarraipenik egin. Eta honek, saiatu gara honekin, badalabetiko bilketa lan bat egiten, lan espezializatuak gizarteratzen, eta irakurle ez espezializatuari hurbiltzen eta errazten. Eta irakaslei bezalaxe, bainik esango nuke, zehar bidez euskararen inguruko afizioa, arreta, gogoa duten beste euskaltzale askori. Eskerrik asko Iñaki, eta orain Zelin, zu duzu hitza. Ni bi alderditaik arituko naiz, alde batetik unibertsitateko irakasle gisa eta euskal ikasketetako irakasle gisa, eta gero filologo eta euskararen historialari gisa saiatuko naiz neurtzen zoin den gramatika honek egiten duen ekarpena. Dudarik gabe gramatika honek unibertsitateko irakaskuntzari egiten dion ekarpena izigarria handia da. Ez dut dudarik ezinbesteko tresna izanen dela euskal ikasketetako lizentziaturan eta masterretan bai honan eta bai Gasteizen. Dudarik gabe unibertsitateko irakasleen eta ikasleen erreferentzia liburua izanen da laster. Eta horren arrazoinak hainiz dira, nik hemen bi, baizik ez ditut aipatuko, eta goizean jadanik frangotan aipatu diren puntuak dira, alde batetik gramatika honek euskararen deskribapen zehatza eskaintzen du, eta zentzu horretan erreferentzia liburua bilakatzen da. Estandarra, biztan dena, baina euskalki nagusien erabilerak ere barne hartzen ditu. Eta bestetik, egun osoan zehar agirian eman den bezala, gramatika honek barne hartzen ditu azken 30 urtetan euskal gramatikari buruz egin diren ikerketen emaitzak eta hizkuntzalaritzaren korronte berrien barnean kokatzen baita. Beraz, euskal gramatika irakasten dutenen erreferentzia izanen da, segurki, baina ez bakarrik aiena, beste ikasgai frangoren ardura duten irakasleek ere erabiliko baitute ene ustez, gogoan dituz adibidez gure lizentziaturen ikasketa planetan diren dialektologia, hizkuntz tipologia, morfologia, sintaxia edo lexikologia bezalako ikasgaiak. Irakasleek edukien aldetik iturri sendoa, oinarri sendoa aurkituko dute gramatikan, baina hortaz gain lanketa iturri paregabea ere izanen dute, askotan zailtasun handiak ditugu ikasle igokituak diren irakurgaien aurkitzeko, eta are zailago egiten zaio askotan euskarazko artikulu motxen eta sendoen aurkitzea. Goizean erakutsi da gramatika hau nola egituratua den, gaika antolatua da, kapitulu bere gainek osatzen dute, eta beraz formatu ezin egokiagoa du hartarik irakurgaien ateratzeko. Eta ene ustez, gramatika berriko kapitulu zenbait, euskal ikasketetako ikasleen derrigorrezko irakurgai bihurtuko dira laster. Lehen kapitulua adibidez, euskararen ezaugarri nagusiak, sarrera tipologiko izigarri sakona da, eta argia, eta tipologiazko ikasgai batean erabiltzea izigarri aproposa litzateke. Bigarren kapitulua, sintagmak zer diren izeneko kapitulua, euskal gramatikako ikasgaiko irakurgai egokia litzateke ere bai. Edo diskurtso mailako loturak izeneko kapitulua, idazketa tailer batean erabiltzea, oinarrizko material gisa erabiltzea ere egokia izan liteke. Beraz, gramatika honek euskararen eta euskal gaien irakaskuntza erraztuko du eta aberastuko unibertsitatean.
Edukiaren gaira itzulirik, gramatika hau erabilera zuzenaren berri emaile dugu eta erabilera ugarien berri emaile ere bai, eta zentzu horretan Euskara aberasteko aukera ere emaiten du, zuzentasunetik aratago, komunikazio testu inguruaren araberako hizkuntza lantzeko tresna dugu. Beraz, Euskararen kalitatea bermatzeko tresna ezin utzia da eta zentzu horretan ere erabilera zabale izanen du unibertsitatean. Filologo gisa orain, erran ezake filologoek eglu asko erabili izan dutela, batetik Euskara historikoaren datuen biltzeko, eta baina berezikiago eredu gisa datuen azaltzeko orduan eta terminologia aukeratzerakoan. Adibidez, Lazarragaren, laster negu honetan edo aterako den Lazarragaren edizioa burutu genuenean, eglu asko konsultatu genuen bereziki gramatika kontuen lantzeko, eta beraz gramatika eguneratu honek aukera emanen digu lan filologiko zehatzagoen eratzeko, azalbideen eta terminologiaren eguneratzeko. Euskararen historiaren ikerketari egiten dion ekarpenari dagokionez, iragana ulertzeko oraingo Euskara ezagutzea ezinbestekoa da, eta gramatika honek oinarri sendoa ematen dio hizkuntzaren historialariari Euskara modernotik atzerako hobeki identifikatzeko. Aditzari buruzko tesia, Euskal Aditzaren garapen historikoaz burutu nuen tesia, eta orduan eskertuko nuen eglu erabili nahiko nuen, baina ordurako frango gainditua zen alderdi askotarik, terminologiaren aldetik, eta azalbideetan ere ikusten zen, etzela ordurako garaian gaur egun erabiltzen diren azalbideak erabiltzen, eta eskertuko nuen gramatika eguneratu baten izatea esku artean. Beraz, gramatika eguneratu honek hutsune asko beteko ditu eta gure ikerketa diakronikoei oinarri sendoa emanen. Diakronia aipatu dut ni hortan ari naizelako, baina ez du dudari lan sinkronikoek ere gramatika berria izanen dutela apia puntu eta erreferentzia, eta berezikiago ikusirik egluren arabera kapitulu asko berritu direla, doitu, zehaztu eta hobetu. Hori da, ejateko nuena. Esker mila, Zelin, eta orain Makaik irugitza. Eskerik asko, Pello. Gramatikaren poliedro entzuten da, ezta? Gramatikaren poliedro hau osatzeko edo hizkuntza kontsulta zerbitzuen ikuspegitik edo arituko naiz ni. Pellok aurkeztu nau Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara zerbitzu buru gisa, eta bai, hala naiz, baina gaur orain azalduko dudana da pixka bat Euskara zerbitzu horrek abian duen kontsulta zerbitzu, eulku izeneko kontsulta zerbitzuaren alde batetik, eta bestetik Euskaltzaindiaren partetik Jagonet zerbitzua, kontsulta zerbitzua. Jagonet oker espan naiz 2000 urtean edo abian jarri zuen Euskaltzaindia, Jose Ramon Zubimendi zen arduraduna, eta gero jakingo zuen, arloz arlo, hemen badia beste batzu, Mirian ikusten dut hor, eta iztegi kontuetan, eta hola, eta gramatika hauzietan niri egokitzen zitzaidan, Jose Ramonek eta bideratzen ez zituen zerak, gaiak eta gramatika hauziak niri zera zegozkidan, ezta? Bideratzea, ni neuk gramatika, pixkat, daukan gramatikaren ezagutzaren arabera, edo ni neuk zertu, erantzun, edo bestela, batzordera eramaten dituen, ezta? Orduan, hor bai, 2000 urtetik gaur egun bitarte, hor lan dezentekoa izan dugu gramatika hauzietan.
Kontu horretan, pixka bat esango nuke, gramatikak zer eman dio, egluk zer eman dio, eta gramatika berriak zer emango dio, zera kontsulta zerbitzu, jagone kontsulta zerbitzuari, eman dio, en fin, orotariko hiztegia ere hor euki dugu, referentzia nagusi, baina batez ere eglu euki dugu referentzia nagusi, eta hainbat galdera bideratzeko modu ona izan dugu. Ez da, gero, aparteko, artikulu edo tesi edo gai monografikoak eta ere kontsultatzen genituen, baina hori izan da referentzia nagusi. Orduan, alde batetik, hori eman dio gramatikak zerari, kontsulta zerbitzuari edo jagonetik, baina gero era berean jagonetek berak ere ematen dio gure gramatikari, ez da? Pixka bi norabidetako erlazioa izan da, ez da? Eta zer ematen dio, hor ikusten genuen, jendearen zalantza iturri nagusiak zein izan diren, ez da? Urte hauetan guztietan, lehenagotik ere, miren ere aritu izan da horretan, eta hola, jagonet, uste dut, 2000 urtetik aurrera zela, baina lehenago ere, jakina egoten ziren olako kontuak, eta uste dut, miren aritzen zela, eta orduan, hori, ez da, orduan, hor pixka bat identifikatzen genituen, erabiltzaileen, zalantza iturri nagusiak, ez da. Orduan hori zalantza iturria zein ziren jakin da ere, pixka bat guretzatera importantea zen, gramatikara eramatea horiek eta pixka nabarmentzea, argitzen alegintzea zalantzazkoa ziren gai horiek, edo, aspaldi samar egin ez dugun gauza bat egiteko ere, bai, ez da, arau gaiak edo gero euskaltzainek eta ontzat emango zuten eta erabakiko zituzten arauak eta zertzeko, ez da. 1984ko zererako biltzarra, Leioan egin zen biltzarrerako adibidez, gramatika batzordeak hainbat gai bideratu eta garatu zituen, gero euskaltzaindiak batzukola gomendio bezala gelitu zianak, beste batzukola limboan bezala gelitu zianak, eta beste batzu ja arau moduan, horretarako ere zera, ez da, izan zen, baliagarria izan zitzaigun, zera, ez da, konsulta zerbitzuetatik eta jasotzen genuen zera hori, ez da, informazio hori guztia. Unibertsitatera, Euskal Herriko Unibertsitateko kontsulta zerbitzura, eulku izeneko zerbitzura pasatuta, hemen bi eratako zerbitzua, izen beraren pean bi eratako zerbitzua ematen dugu, ez da, batetik da, jagonet euskararen erabilera orokorrerako den bezala, unibertsitate mailan batez ere terminologia kontuetarako eta erabiltzen dugu zera, jagonet, baina ez horretarako bakarrik, tarteka ere iristen dira, zera gramatikako, morfologia sintaxiko kontuak ere, eta haiei ere erantzun egin behar, ez da? Hor ere, nola ez, eglu ere, orain harteko eglu eta hemendik aurrera beste gramatika euskararen gramatika berria ere ezinbestekoak izango zaizkigu. Eta bigarren zerbitzua, eulkuren barruko bigarren zerbitzua, aholku didaktikoak edo, eulkuren aholkuak edo deitzen ditugunak dira, ez da? Orduan hori 2006 garren urtetik aurrera eta gaur egun bitarte ari gara horretan, hasieran astero bialtzen genuen unibertsitateko euskal komunitateari bialtzen genion zera, aholku didaktiko bat, zalantzagarriak eta izan zitezkeen kontuetarako, ez da, testugintzarako eta ez nahi eta nahi ez gramatikakoa bakarri, baina gramatikakoak ere asko. Hasieran astero egiten genuen gauza bat, gero 15 inventarioa ere ez da urritzen doa, eta pixka bat gero 15 hasi ginen, eta arrezkero 206 aholku didaktiko eman ditugu,
Eta hor ere erreferentzia nagusia eglu izan dugu morfologiako eta sintaxiko kontuak ziren kasuetan, ezta? Orduan, hor ere, zerbitzuak ere, eulku zerbitzuak ere hortik edaten du. Hainbat dira, ez dakit merezi duen, ez dut uste merezi duenik, arauen zerrendatxo bat badakart, baina jagoneten, esan nahi dut, arauen aldetik, arau gintzaren aldetik, gramatika batzordeak egin dituen lanena, eta eulkuko, aholku didaktikoen zerrendatxo bat, baina ez dut merezi duenik hor zarean sartu besterik ez daukazu, eta hori, orduan esan nahi nuena da, gramatikak bai eman diola ezinbesteko erreferentzia izan dela eta oinarria izan dela aholku aholku zerbitzu edo kontsulta zerbitzu bietan, bai jagoneten eta bai eulkun. Ez dakit etorkizunean ze izango dan, gaur egun nola gaude, pixka bat Euskaltzaindiaren jagoneten kasuan, ez dakit. Hor, inpaz batean bezala, ez da? Gaur egun ez dago zera hundirik, ez dira iristen galdera askorik, eta hor gaude, baina, segituko dugu preste baten. Da besterik ez. Eskerrik asko, nik ez dakit zuek zuen artean baduzuen galderaren bat egiteko edo, bestela pasa emango du gitza animatzen bazarete zerbait aldamenekoari galdetzen, bestela hor entzulen artean zer nola ikusten duzu, bada baten bat animatzen dena galderak egitera? Bat, osongi. Bai, arratsalde hon nola egunean zehar ez deten apenas hitz egin zerbait esatearren. Iñakiri galdetu nahi nion bereziki zuk aipatu dituzu irakasleak eta hemen garbi dago hau ikasleentzat nekez izango dela eta askoz gutxiago gainera bigarren hezkuntzako ikasleentzat. Unibertsitatekoentzat ere irakaslearen zubi lanik espaldin badago hasieran behintzat nekez. Orduan irakasleek nik ez dut mundu hori gehiagi ezagutzen, baina gehienek behintzat ez dut uste horrelako gramatika zahar bat ikusi eta gogoz helduko lioketenik. Horren pedagogia lana egiteko, zubigintza lana egiteko, zerbait pentsatu beharko litzateke, pentsatu beharko luke Euskaltzaindiak, gramatika batzordeak, nola iritsi hoien gana? Ez dakit nola erantzun. Behar bada, aipatzen da gramatika laburrago bat egitearena, nik uste dut, duela 5 urte ere, bazela kontu hori, ez da? Lehen da bizi nolako gramatika egin behar dugu, eta gero lehen da bizi gramatika zabalago bat, ikerketa gehiagorekin egin, eta gero ondoren bertsio laburtuago bat. Niri iruditzen zait beste ikastaro edo beste 1000 gauza baino egokiago izango dela holan moduzko zerbait. Naiz eta goizean Ignacio Boskek esaten zuen, eta oso buruan gelditu zait, gehiegi laburtu ezkero ez dela ezertxo ere gelditzen. Iruditzen zait bidea hori izan beharko lukeela. Besterik? Bai. Orokorra da galdera baino gehiago. Goizian egin aurkeztu zaizkigun gramatiken arduradunek, denek adierazi digute gramatikaren xedea zela soinuzko forma edo egitura bati erranahi bat lotzea, eta horren azalpena emaitia. Eta uste dut denak ados gaudela hortan. Bizkitartean, semantika hitza ez da erabili goizuntan, eta arratsaldeuntan Mirenek aipatu dituen gaietan kontua atera bazaigu, sare semantikoaren eta argumentuen kontuarekin, edo Joanek ere aipatu balin badu diskurtsuaren antolamendua
azertzean, eta gramatika batzordeko aspaldiko kidea naizen azgeroz, badakit gai horrek izitzen gaituela. Ez baitakigu nundik lot. Eta iduritzen baitzaigu galtzeko bide baterat eraman gaitzakeela. Eta seguraski hola da, orduan nahi nuke galdegin bereziki goizuntan mintzatu diren gramatika egilei eta guk baino esperientzia gehiago duten horiei, ea eman dezagun zenbatzaileen besarkaduraz mintzatzen ote diren, edo solas egiteko printzipio ez mintzatzen diren beren gramatiketan, edo gai horiek eiek ere baztertzerat obligatuak izan diren. Ignacio, bai, sí. Muchas gracias. La gramática es el estudio de la relación que existe entre la forma y el sentido. No es solo forma y no es... Formaren eta zentzuaren arteko harremana, hoien bien arteko harremana. Gramatika tradizionaletan zentzua azter guztietan ikusten zen, predikazioa, referentzia, komplementazioa, modifikazioa. Hori guztia semantika da. Gramatika ez da soileke forma eta zentzua, diskurtsoa eta gai estalinguistikoak ere badaude, eziko eta sintaxitik arago, baina zentzuari adigon behar dugu beti, ze sintaxia barne hartzen du semantika. Sintaxia ikasten du nola kombinatzen diren hitzak eta ze emaitza ematen dituen horrek, eta azkeneko parte hori kentzen baldin badugu ez da sintaxia. Beraz, sintaxia da ze harreman dagoen formaren eta zentzuaren artean. Morfologia ere bai, noski. Morfologia komposizionala, baina esan bezala semantika ez da morfologiaren eta sintaxiaren ondoan joan zerbait, baizik eta goiti behera barne hartzen duen zerbait. Beti dago harreman hori formaren eta zentzuaren artean. Uste dute lankideak ados egongo direla horrekin. Esango nuke beto esan, baina nola nahi ere egitura sintaktikoa hitz egiten dugunean, perpausaren kasuan, funtzio sintaktiko ere batzuen azpian, funtzio sematikoak ere desglosatzen ditugu, zentzuk bete ditezken. Eta gero gainean nabarduretan sartzen gara ere, Ignacio Kargoizian esan duen bezala. Hau da, semantika beti presente dago gramatika osoan. Baina pratikan galde zehaz bat egin dut, ea zuen gramatiketan tratatzen den kantifikatzaileen alkantzearen arazoa. En la nueva gramática del castellano tenemos dos capítulos para cuantificadores. El concepto de ámbito, en inglés scope, que se puede traducir por alcance o por ámbito, abarque, en inglés es scope. Es absolutamente fundamental para estudiar gramática, pero no es un concepto tradicional. La tradición nunca se ocupó de esa cuestión. En nuestra gramática se dedica casi un capítulo. Etzion sekula reparatu horri. Kuantifikatzailea zenbatzaileen muga zabalagoa edo zurrunagoa da, baina hori zentzua da. Horregatikan, kuantifikatzaile bakoitzaren kalifikazioaren lan behar da. Ukazioaren edo zestapena ere aztertu daiteke, baina kuantifikatzaile sendoak eta aulak ere baditugu, weak and strong inglesez, hori guztia itzultzen dugu, egokitzen dugu modu didaktiko batean, baina kuantifikatzailearen scope hori ezinbestekoa da. Horregatikan bi atal eskaini dizkiogu kuantifikazio horri eta, xehetasun asko dakartza. Nosotros más discretos tenemos... Diskretokoak gara eta bat dugu.
bat dugu kuantifikaziorako, kuantifikazio kombinaziorako, beraien barruan, sintema baten barruan, eta per pausan ere sintema bereizietan, eta gero baita ere dugu bokazioaren atala oso garrantzitsua da. Eta pragmatikari dagokionez, ere oso modu indirektoan, pragmatikan tratatzen ari gara, pragmatika konkreto bat, baina deitikoak, denbora, aspektua, persona, deixi, soziala, uste den erabilera, turen erabilera katalanez, hori guztia. Pues esto también es pragmático. Hau ere, pragmatika da. Bueno, yo lo que quería decir es, como diría... Esan nahi nuena da, nor da Virginia Woolfen beldur, hau da, semantikarena, gogoratzen naiz, irakurri dudala gaztelaniaren gramatika berria, ez dakit aurrekoa, Nebrijak argitaratu zuena, baina denok katolikoa gara ja, dana gara semantistak dagoeneko. Esan nahi dut, alegindu dena formalismo hutsa egiten, aurkitzen du bere burua ez doala inora. Hau da, gauza bat da formalismoa egotea, formalizazioa abstraktuaren kasuan, egituraren kasuan, eta beste gauza bada hizkuntza bati buruz hitz egiten dugunean, perpausak egiten dira, zertarako praktikan jartzeko. Hau da, esanaiak emateko, eta nik uste dut evidentea dela. Hau da, osagarritasunik gabe ez da ulertzen, eta bide batez aprobetxatu nahi dut aukera eskerrak emateko gramatika horri trauma bat kendu digulako. Ze urte askotan egon gara klandestinitatean, euskeraren egitura argiagoa denez zentzu horretan, hitz egiten genuen asko denostatuari buruz, eta altuberi buruz, funtzio informatiboei buruz, hori dator orain nobetate gisa. Eta katakunbetan geundez, erabiltzen gendunean kontra esan hitza euskeraz, esaten zikuten hori zela baserretarrak izatea. Hau da, nola ez zuten ikusten inguruan gaztelanian, esaten zuten, zenbat eta gutxiago aipatu, hobeto. Gero atera zen badago kapitulo oso luze bat, eta gramatikan zuen, hombre, kontxo, hemen ikusten balin badute, ez badago garbi eta ikusi egiten balin badute, orain mesede handia egin diguz, ez balin bada kanpotikan homologatzen, hemengoak badakizue ematen du bazula balio, ez? Korta batekoa dela, kukulukoa. Eta gero eta gehiago gora guaz arruntz, hau da semantika hor dago, eta gehiagora joan gara. Hau da, markatzaile diskurtsibo ez ari garaizketan, eta dena horrela dijoa. Hau da, horretarako da, beste gauza bada gero bereiztea. Hau da, zer da sintaxiarena, berez, baina, evidentea da sintaxia dagoela lexikoa sartzeko eta aldi berean zentzuak emateko, ez? Esaten du nik, eta, testu inguru baten barruan. Esartu nahian, beraz, argi dago, ez dakidena da garbi da, gaur egun gramatika esaten denean non dagoen muga, hau da gainetik, hau da diskurtsoaren gramatika, perpausoaren gainetik edo esaldiaren gainetik, terminologia ere engainagarria denez, eta gero diskurtsoa eta testuaren gramatika, eta bar. Eta non gelditu beharko genuken, baina begibizan dago hor daudela gakoak, eta gainera alderantziz da. Beti esaten da hots bat dela, gero sintaxian sartzen dela eta lexikoan, ez alderantziz da. Norbaitek egin nahi du zerbait, eta horretarako erabiltzen du hizkuntza. Erabiltzen du hizkuntza eta lenguaia, eta hizkuntzak ditu hotsak eta horrela txertatzen direnak. Beraz, begi bizan da, gauza bera dela, ari gara diskurtsoa hitz egiten, eta gero forma txikian, unitate gutxienekoa esaldia da, perpausa da, deitu nahi den bezala, baina gauza bera da. Eta gauza batzuk ez dira ulertzen, sistema osoa interlotuta dagoelako, eta badaude testu antolaketa eta makrostruktura ere badago, eta horrek behartu egiten dute fonikora eta alderantziz ere bai. Beraz, oraingoz hemen utzi dugu, hortxe gaude, behar dugun uneraino, baina funtzio informatiboak orain arte ez duten indarrik, eta bezalde gaur egun akademia guztiek uko egin diote puntuazioari buruz hitz egiteari ondera gutxi arte. Ze hori da beste muturretako bada, baina guztia da. Ederki. Galderarik edo komentariorik zerbait?
Bai, Amada Norbert. Nik Juan Gartziariz, ni zutitzeko, uste nuen ahotsa altxatzeko esaten zeniatela. Arrituta gelditu naiz hasierako zure ekarriarekin, eta oraingo honek pixka bat bultzatu nau bai parte hartzera. Iruditu zait, esan duzunean, doinu, ez dut esango, baina nahiko gogorrarekin alegia, euskerak eman diona, ez naiz ni hasiko generatibista defendatzen, ezagutzen hautena badakiten nien naizela generatibista, baina ez da hori hemen teorien arteko kontu ez hitz egiteko. Iruditu zait, alegia euskarak eman duena, agian gaizki ulertu dute, baina orain esan dituzunak esan da, euskerak eman diona ikerketari ez da, eta hor daude batzuk euskera baliatzen, beraiek bere joko formalak eta egiteko, noiz ekarriko dio horrek euskerari ez da, nik uste ekartzen diola. Autu teoriko, uste dut egiten den ikerketa hori, ez aplikatua, baina badago, teoria purua ditzen den gauza bat, ondo edo gaizki, oker edo aurrera egin bestatzen atzera, horrek ekartzen diola, eta hemen diskutitu diren zenbait gauza, eta Boske jaunak azaldu dizkigun kontzeptuen sakontzeak eta bar, olako ikerketatik etorri dira. Alegia, ez dakit da euskerazko datuekin generatibismoa egiten duten ez, ari zinen esaten zenuenean, euskerak eman diona, noiz ekarriko du ikerpide horrek, ez da? Hor, harridura, ez dakit galdera ongiz formulatu dudan, baina benetan harridura marka askorekin. Eta kontu pixka bat izan beharko genuke behar bada horretatik. Ikerketa mota desberdina daude eta uste dut elkar osatzen dutela eta baliagarri direla denak. Eta ez dut uste euskerari ezer ostutzen ari zaizkionik, ikerketa formala egiten dutenen aldetik edo berehala aplikatzekoa ez dena egiten dutenek. Bueno, nire gain hartzen dut esan dakoa, baina interpretazioa ez. Esan nahi dut, bi gauza dira, eta behar ez dut ondo adirazi neuk ere, baina batetik da orokorra, eta horregatik aipatu du Cambridge hortan agertzen dena, hor egiten da kritika orokorra. Esan nahi dut, xehetasunetan sartuta, hortik kejatzen da egilea ingelesarentzat ere ez dagoela deskribapen orokorrik, gramatikari batek jende arruntarentzat, gramatika bestero normalentzat indakorik. Eta orduan horregatik ausartzen naiz esatera orokorra dela, eta nik ez diotorri ez erkentzen. Eta horrek ematen du, bere horretan ematen duena. Ematen du, demagun hizkuntzalaritza, zientzia edo, modura, eta hori lanketa, hori ez diote zerrekentzen. Eta gaizki adiraziko nuen, esan nahi dudana da, gu danan beharrean gaudela, eta orduan, ez dakit, energia gehiago eukiko bagendu, hain zuzen ere guk, gramatika honetaz aparte, ikuspegi orokor hori baliatuz, euskeraren beraren deskribapen zehatzagoak egiteko, igual egongo dira, baina nik ez ditut ezagutzen, ingelesarenak ere kejatzen badia, gurean berdin. Bakarrik esan nahi dut ez hori egiten dutenaren kontra. Baizik, ez dutela ikusten bestela datorrenik, ez zeharka datorren hori, baizik, gu baino jantziago daudenak hizkuntzalaritzan, deskribapen gutxi ikusten dudala, hori bagarrik esan nahi dut, nire nahi sartuko besteen zerekin. Eta bestian berdin, hori bronkarrenare esan dut, hori ere baten bat igual gaizki hartuko du. Baina diot, azkenean errepikatzea euskeraz. Frantsesez ederki esan da dagona, edo erderaz ere esan da dagona, ondo dago, hori ere, nik ere nahiago dut, euskeraz baldin badago, teoria hori. Baina gero, bronkarten asmoa ez da bakarrik esatea hau kontuan hartu teoria hau eta hezkuntzan edo aplikatu, baizik puntu batetik aurrera hizkuntza bakoitzarentzako lanketa berezia. Eta hori nire keja ez da, besteik gabe da, ez etala ikusten hurbilketa horietatik, ikuspegi horietatik, euskerari berari, euskera deskribapenari berari, ekarri zaionik gauza praktikan baliagarririk.
Ez du dala ikusten, nire zer izan diteke, nik ere ez dut dena ezagutzen. Garbi da, Beste norbaitek nahi du parte hartu eztabaida honetan edo beste zerbaitean edo galdetu? Ez? Bueno, orduan espaldin bada besterik ja maitzera joango gara, kanonik errepasatzean programa ikusi dut ondorioen aurkezpena eta agurra. Agurra bera, eta gainean iztenean, orain ikusi dut, ez? Orduan nik agurra bera egingo nuke. Ondorioen aurkezpena, bueno, ordu pare batez egingo dut. Orduan, nik uste dut hemen, gaur zerbait esan nahi dut, gaur aurkeztu dugun material hori dela benetan gramatika tradizionala. Neurri handi batean, tradizionala egia da, nomenklatura aldetik, kontzeptuen argitzeko modogatik, sartzen dituen kontzeptu batzuk eta berri samarrak izan daitezkela, baina berez, diseinua tradizionala da. Adibidez datu bat, ez? Guk egiten dugu oso modu tradizionalean mendeko perpausen zelkapena. Moduzkoak, ondoriozkoak, helburuzkoak, gure ustez argiago gelditzen delako, baina ikusten dugu hori ez dela agian modurik egokina, baina uste genuen praktikoena bai, momentu honetan, horregatik egiten dugu. Aldoratik nahiko tradizionala da. Beste alde batetik ere. Zen, liburu bat idazten denean, edolako lan bat egiten denean, esaten da, galderonik askotan, anitzetan entzun dut. Eta norendako egin duzue. Eta hori, hasieran galdetzen zidatenean batzuetan, pentsatzen hasten nintzen, norendako, baina ez du erantzunik. Norendako idazten da novela bat. Norendako idazten da egunkaria. Norendako idazten da programa telebistan. Hori gaidan horbait erantzuteko, nik uste dut zaila dela erantzuna. Orduan, alderotek ere tradizionala da, zen gramatikak, jakineiko nukenik, lehenbiziko gramatiketatik hasi eta norendako idazten. Norentzat egin ote zuen Lafitek bere gramatika. Horrek ez du erantzun zinperik. Alderotatik ere tradizionala da. Eta badu hirugarren ezaugarri bat tradizionalizateko. Segurazki ez du inork irakurriko oso-osoan. Hori oso tradizionala da. Beste gauza bat da, puntu batzuk ikustea, hemen konsultak egitea, noiz behin gaur izatea, eta kontxa hau zer esaten duenek, bai, eta hortarako da. Beste gauza bat da, espezialistek irakurtzea hori, bai, espezialistek irakurri behar ditu edo pentsatzen da irakurtzen ditugula olako gauzak, baina hori da gutxienen artean gutxienak. Berez, galdera orokor batean, edo hausnarketa orokor bat eginez, esan dezakegu, hori ez da irakurtzeko, ez da novela bat ere batzuetan ez da irakurtzeko izaten, baina hori baino gehiago irakurriko da, segurazkire. Baina gaurko eztabaidetan, nik uste dut atera dela zenbait gauza biziki interesgarriak. Eta enaiz sartuko hau ere oso interesante dalako, azkeneko ordu erdi honetan, azkeneko 20 minutuan sortu den eztabaida. Horrek ere badu, zain, klar, nek hemen esango nuke orain berela adibidez, esango nuke, koño, ez dakit nola zuen izena, Mario Burzio, ¿cómo era? Burzio, ¿no? ¿Cómo era? Luigi Burzio. Eso, sí, claro, bueno. Hau, bere garaian, aspaldiko garaian, berak egin zuenean bere lan, eta nik uste dut gero, oker espaldima naiz, bere lan importante bat atera zuen, eta gero nik oker espaldima naiz, nire azken berriak ziren, hizkuntzalaritzako kontuak utzi, eta ez dakit, zurgin bezala egiten zuela lan non bait, aspertu zela, eta hori, baina, ari esker, deskripzio mota bat oso interesgarria, ¿Fonologo ahora? Pues a mí me dijeron que era carpintero, bueno. Bueno, son parecidos. Están cercanos a veces. Orduan, arek egin zituen deskripzio batzuk, nik uste dut guretzat oso interesgarriak izan direla. Euskaran, guk ditugun datu batzuk, euskarari buruzko datu batzuk ordenatzeko. Eta nik ez dut uste, hain erraz egingo genituzkenik gauz horiek, orduan egindako lan horiek. Batez ere inglesaren inguruan eta italianoaren inguruan eta eskura izan ez bagenitu. Horrek ere eman dio euskarari, jakina. Eta euskarak ere hori eztabaidatu denean. Orduan, uste dut, orduan esan nahi nuen, hausnarketa honetan guztian, hori alde batera utzi nahi nuela. Aipatu dut, baina alde batera utziko dut. Nik
uste dut, interesanti izan dela ikustea gramatikaren mugak. Ez bakarrik azkeneko hauek, semantika eta forma, baizik, gramatikaren mugak, eta gramatika guztiek baituztela mugak. Batzuk kanpokoak, eta sortu da eztabaidan ere, hau, orain arte erabili duen terminologia, hau, eskoletan erakusteko, hau guk dugun, guk nola dugu ikuste ditugun gramatika gauzak orain beste modatu ikusten hasteko, hori dira gramatikaren kanpoan dauden gauzak, ez? Inori ez zaio bururatzen, biologiako lan bat egiten hasi, eta esatea, eta hau eskoletan, orain aldatzen badugu, eta esaten badugu, ez dakit, bihotzea eskuineko aldean dagoela, ezkerreko aldean izan barrean, ze pentsatuko duten, sentitzen dut, hori asmatu bada, hori esaten baldin bada, esan barko da, ez? Pixka bat, hau dira, kanpoko mugak, kontuan hartu behar direnak, kontuan izan behar direnak, baina ezin dutenak baldintzatu beste azterketa. Nik uste dut, gero badirela, barneko mugak ere, oso argiak, eta da, barneko mugetako bada, gaia ez dela agortzen. Hemen esan da, orain ez direla gramatikak, behar bada, hauek izango direla azkenak, olako ikuspunturretatik gramatika, zerbaiten gramatika hartzea. Bueno, hori da beste gauza bat, gaiak ez dira agortzen, eta gaiak segurazki hemendik aurrera gehiago ikertu beharko dira eta tratatu beharko dira zatika, atalka, eta ez bere osotasunean, nahiz eta lotuak izan beste gauza guztiekin, ez? Barneko muga ere da, neurri batean behintzat, gramatikak, eta hori atera da gai hau behin eta berriz, deskriptiboa, preskriptiboa, edo biak batera behar duen izan. Hori da beste gauza, kontuan hartu behar duguna, gure lanetan, eta batez ere Euskaltzaindia bezalako erakunde bate kontuan hartu beharko lukena, ez? Eta atera da ere, konparatuz gaur egun egiten diren lanak, lehenago egiten zirenekin, autoritarismoanen kontu hori, ez? Nik uste apal izan behar dugula. Eta apal, ez duela balio, esataka, hau hola da, bestak beste ezpaitigute, arrozi guztiarekin gainera, ezpaitigute kasurik egingo. Orduan, nik uste dut, obedela, esatea, gure ustez, hola, hemen dian marko nuke, edo hau da proposatzen dena, edo beste hau, baina hor gelditu, gero jendeak egingo du, nahi duen egingo du, ez? Beste gauza bat, hori da gramatikaren mugak, beste gauza ni ikaragarri postu nagoena, beti badakizu, baina entzuteak, ematen izkizu argumentu gehiago eta segurtasuna handiagoa, ez gaude hemen oso urrun beste tokietan egiten denetik. Hori da, atera, nik entzutean gaur, Ignacio, Rosario eta Jemak egin dutena, eta egiten ari direna, eta gurearekin konparatuz, segurazki ere haiek gu baino urrunago joan dira, baina hala ere gu ez gaude beste planeta batean. Bide horretan gaude. Paralelismo osoa dago gainera, izan dituzten arazoekin. Aipatu izan dituzten arazo gehienekin, behar bada, galegoen kasua markatuagoa da, baina beste bai katalanez eta bai gaztelaniaz, aipatu diren kasuak oso gauza asko horretarazi didate, hemen, edo norapaitere ekarri date, burutara ekarri date, hemen gertatzen denarekin. Beste gauza bat, eta ahora beste ondorio bat atera nahi duana da, eta ikaragarri postena honek, badugula, ordezkoa baditugula hemen. Gu baino jende gazteagoa, lan egiteko gogoz dagoena, eta gainera lana ongi egingo dutena. Hori ikaragarri postekoa da. Lan honekin, nik inpresioa dut, etapa bat izten dela. Euskal gramatika aintzan, etapa bat itxi zen uste dut, 1984an egluko lehenbiziko alea atera zenean, eta orain izten da beste bat. Nik hori pentsatzen dut, ala susmo hori dut. Orain momentu honetan izten ari garela beste bat. Eta urrengo gauzak pixka bat diferenteak izango direla. Beste bide batetik joango direla. Esan duan bezala, zatika, monografiak, ez dakit, gai batzuk gehiago landu beharko dira, hori dena atera da egun hauetan, ez? Nik jakina, hola, konklusio hauetaz gain, ondorio hauetaz gain, gutxi buratzen zait, seguro badela jendea, hemen, nahi baino, gaituago gauza hauek ikusteko, baina enioke itxiera eman nahi, enuke azken agurra egin nahi, eskerrak eman gabe batetik, azken hilabete hauetan, gure taldera etorri den koro hori,
bera egon baita, biek egon gara hor orduak, hau hemendik handik, hori eskerak eman dizkiot, eta gero nahi dut, eta gero txaloa denentzako eskatuko dudan ez dut orain eskatuko txalo berezirik, baina gero bai. Nik uste dut, prozesu honetan guztian badirela bi persona, azteko bi persona, gero baten bat gehiago ipatuko dut, bi persona ikaragarri lagundu digutenak, atzean egon direnak, naizta gramatikariak izan ez. Baina atzean egon direnak, gure lanean hasieratik sinesmen handia izan dutena, konfiantza handia izan dutenak, eta bultzatu dutenak, eta dira Bilasante eta Aritxelar. Batez ere, Euskararen estandarizazioa egin zenean, izan zuten, ez dakit, erreferentzia izan direnak. Horietatik aparte, niri nekez esan dezaket, hemendik esan dezaket agurra, Lafit aipatu gabe, hori guztu dut suerta handia izan zela, berarekin lan egitea, naiz eta guk aurkitu genuenean ja azkenekoetan segut azkenek urteetan eta nekatzen zen pila bat bileretan, baina Lafit referente bata gurekin egon zen bileretan, eta hori suertea da, izatea aukera hori alako norbaitekin lan egiteko, ez? Lafita bat, bestea da Patxi Altuna, hainbeste urtetan, buru izan zena, gramatika batzordeko buru izan zena, gurekin ez da bai da handia genituen, baina oso ongi konpontzekin, egia esateko ez zen inolako arazori sortzen, eta jakina, nik ezin dut aipatu gabe utzi, Goenaga. Bere izan da, bultzatu duena, izan da idazkaria, eta berak esan zuen ez zuela hemen egon nahi, hemen egon martzuen gau, baina esan zuen ez, bera, jakina, kide guztiei eskerrak, eta zuei eskerrak baita ere, eta orain bai, txalo bat ez dakin norentzako, horrego zaretenentzako, kanpotik etorri denentzako, eta guztiondako. Eskerrik asko. Segundu bat. Nola da, itxiera dekretatzen dut, edo hori da zera, nola zen autoritarismo edo hori, Orain arte aguantatu bali mauzue beste 2-3 minutu eskatu behar dizuegu talde argazki bat egiteko, baina behan. Zera, eraikin honetatik kanpo aldean. Bai. Ordute ere marruan gaude.